Buenos días a todos. Buen día, buenos días, good morning. Hasierako ekitaldi labur honetan, mailan gaudenok parte hartuko dugu, eta mezu labur horietan borobilduko ditugu, hain zuzen ere, zein diren euskaltzaindiak bere mendeurrenean hirugarren jardunaldi honen helburuak eta nahiko genuke baita ere ekimenak. Beraz, goazen aurrera. Nafarroko gobernuburua, Iruñeko alkatea, Nafarroko parlamentoren burua, Jagon sailburua, euskaltzainak, jaun-andreak, egun on guztioi. Mila esker ona urreratzearren eta euskaltzaindiaren mendeurrenean partaide izatearren. Urtegarren urtean, euskaltzaindia euskararen lurraldetan antolatzen ari den ekitaldi multzoan parkatu, Nafarroko Iruñean dugu oraingoan euskararen akademiarentzat bere berezkoa den arloa lantzea, alegia, euskararen sustatzea eta jagotea. Sorreratik ditu euskararen akademiak bi sail. Iker, euskararen korpus linguistikoari buruzkoa, eta Jagon, euskararen erabilera bultzatzea helburu duena. Bigarren horri gagozkiola argi dago egun euskaltzaindiak bere lana modu eta molde askotara egin behar duela. Hasteko, euskararen lurraldeko hizkuntza politika aurrera eramateko ardura duten erakundekin batera jokatu behar du. Hasian hasi, lurralde bakotxean hizkuntzaren bizi berritze lanean egunero inplikaturik dagoen euskalgintzarekin batera jardun behar du. Eta gero, agerikoa denez eta biztan danez, horien inguruko ikerketa eta lan akademikoak argitaratu eta gizarteratu, paperezko molde klasikoan zein teknologia berrien bitartez. Mende horrena baliatuz gainera, badu euskararen akademiak aparteko aukera, eta hala egingo du gaur abiarazten den jardunaldi honetan. Besteak beste, hizkuntza gutxiagotuen alorrean egosten ari diren nazioarteko nondik norako berriak aztertzeko eta azterketa horretatik euskararen esparrura zer ekar daiteken hausnartzeko. En consecuencia, los objetivos... Beraz, 23. Jagonen jardunaldi honetan, helburu hauek ditugu nagusiki alde batetik, ikertzea eremu urriko hizkuntzak Europan, baita ere ze egoera eta araudi dute nazioarte mailan. Hirugarrenez, ere definitu nahi dugun esperientziatik zer den azpimarragarria aurrera egiteko, euskara bultzatzeko eta hizkuntza eskubideak bultzatzeko. Eta horrela, aukera emateko, bultzada eta ekarpen handi bat emateko, euskaltzaindiaren ekarpenean, euskararen erabileran bere errealitate osoan. Horren lekuko eta entzule izango zarete gaur eta bihar. Eta era berean, irakurrialdi dramatizatuaz, arratzaldean izango baitugu Bernard Atxaga gurekin, eta koru emanaldi ederraz, artistiko edo ekitaldi artistiko kulturalak ere sartzen baitira gure mendeurrenean. Mila esker berriro ere, lanera, ekin eta jarrai. Eta orain, hitza emango diot, Batxitu Koiosi, euskaltzaindiaren Jagon sailburua, zuk duzu hitzai, Batxitu. Mila esker. Iruñeko udaleko alkate jauna, Nafarroako gobernuko lehendakari anderea, Nafarroako parlamentuko lehendakari anderea, euskaltzain burua, euskaltzainak, andereak eta jaunak egunon. 23. jardunaldi honetan, hizkuntza gutxiagotuak parkatu Jagon euskaraz bizi izenburuak adierazten duen bezala, bi helburu nagusi baditugu. Alde batetik, biztanda, euskararen hobeki sustatzeko, euskal eta beste aditu batzuen euskarari buruzko analiziak eta proposamenak plazaratzea,
Euskaltzaindiaren Jagon sailaren lana izan baita betidanik euskararen sustatzea, erabileraren zabaltzea, hizkuntzaren kalitatea bermatzea eta hiztunen eskubideen zaintzea. Jardunaldiaren bigarren helburua da Europan hizkuntza gutituen alde eramaten diren beste esperientzia batzuen fruituak ezagutaraztea eta baliatzea bereziki hizkuntza eskubideen ikuspuntutik. Hizkuntza gutituren akademia batzuen lana ezagutuko dugu ere, gurea hobetzeko. Bi helburu nagusi horiek, Andresek eran du hiru helburu bagenituela, nik bi, bana, ados gaude dena den. Bi helburu nagusi horiek lagungariak izanen dira euskararen bizindara garatzeko oroar eta barnetik ere euskaltzaindiaren Jagon sailaren lana eraberitzeko. Beraz, jardunaldion deneri, gitarauari soeginez uste dut gauza anitz ikasiko ditugula eta indarez beterik hizkuntzen aldeko lanera, gure lanera itzuliko garela. Mil esker eta hitza pasatzen diot nori Iruñeko alzapeza. Mila esker. Nafar gobernuko lehendakari Andrea, Nafarroako Parlamentuko presidente Andrea, Euskaltzainburu jauna, Jagon sailaren arduradun jauna, Jaun Andre, euskaltzainak, hizlari, ikusle, lagunak, egunon. Iruñeko alkate gisa eta euskaldun gisa, benetako ohorea da gure hizkuntzaren historian mugarri izan den erakundea Euskaltzaindia gure artean izatea. Mila esker benetan Iruña euskaldunon hiri buruzagia mendeurren garrantzitsu honen parte izateagatik. 100 urteren buruan euskararen, euskal jendartearen egoera izugarri aldatu da, halabeharrez. Eta garapen horretan neurri ezina izan da Euskaltzaindiaren ekarpena. 1919an sortu zenetik, euskararen alde egin duzuen lana neurtezina da. Eta zalantzari gabe, esan dezakegu euskararen egoera oso bestelakoa izango litzatekela zuen lanagatik izan ez balitz. Hainbat izen, hainbat ekimen, hainbat lorpen, ezin guztiak hitzaurre labur honetan aipatu. Baina horien guztien artean merezi du euskara batuaren sorrera azpimarratzea. Erditze mingarria bezain zoragarria izan zen horrek gure hizkuntzari arnasbidea ekarri zion. Izar ere, sorreratik oztopo ugarirekin egin du topo Euskaltzaindiak. Batzuetan barne oztopoak, beste batzuetan kanpotik zetozenak. Baina oztopoak oztopo aurrera egin du Euskaltzaindiak. Gerra batek ere ezin izan zuen, geldiarazi bere jarduna. Jardun luze horretan Euskaltzaindia ez da bakarrik egon. Euskalgintzako eragileak eta erakundeak alboan izan ditu batzutan gertuago, beste batzutan urrutiago izan bada ere. Iruñeko udalak ideologia eta interesetatik haratago, euskararen ezagutza eta erabilera bultzatzeko konpromiso irmoa du. Euskara guztion ondarea delako eta guztiok irabazten dugulako euskararekin. Konpromiso hori gauzatzeko ezinbestekoa ikusi dugu Euskaltzaindiarekiko lankidetza berreskuratzea. Espero dugu lankidetza hori etorkizunean indartu ahal izatea eta ziur gaude ekarlan horren fruituak guztion intereserako izango direla. Etorkizuneko erronkak ez dira errazak euskararen sustapena areagotu, euskara gizarteratu, horretarako baliabideak jarri, euskara erakargarri egin, baina guztion artean, guztion bultzadarekin, Euskaltzaindiak Iker eta Jagonari ekingo dio luzez, zalantzarik gabe.
Mila esker honitz. Mila esker zuri eta orain hitza du Ainhoa Aznarez Andereak, Nafarroko Parlamentu burua. Zuk duzu hitza, Ainhoa. Mila esker, Nafarroko gobernuko lehendakaria, Iruñeko alkatea, Euskaltzain burua, Euskaltzaindiko Jagon sailburua, Euskaltzainak, adiskidok egunon guztioi. Tartalok, basa jaunak, erensugeak, gauekoak dira amona askok, aur ginela beren kontakizunetan erabiltzen zituzten pertsonetako batzuk 100 urte Iberiar penintsulako iparraldeko lurraldeetan, Pirinioen magalean eta Ebro ibarrean bizitzen emandako herri baten usadioak, gertakari historiko nobelatuak, ahozko tradizioak guri transmititzeko. Urtiak aurrera eta beste testu batzuk, beste hizkuntza batzuetan irakurrita, egiaztatu genuen pertsonaia horiek beste kultura batzuetan ere existitzen zirela, beste izen batzuekin, baina balio izan dutela gure kulturari lotutako tradizioak belaunaldi transmititu eta kontserbatzeko emozioaren, hurbiltasunaren, maitasunaren bidez. Historio zoragarri horien zaindari izan diren pertsonai horiek guztiak hizkuntza bati euskarari kasunetan lotuta zeuden eta horrek esanahi berezi bat ematen zien eta ematen die. Esanahia berezi horrek azaltzen zuen eta zentzua ematen die gaur egun ere Pirinioen eta Ebro ibarraren arteko lurralde honetan oraindik ere gertatzen diren egoera, jokabide eta egitate askori. Aintzinako hizkuntza bat, gramatika egitura eder eta zuzenekoa, Rafael Juste neurobiologoak behin aipatu duen bezala, hizkuntza eder bat Espainiako eta Europako ikastetxe guztietan irakatsi beharko luketena, Europan ez baitaukagu beste hizkuntza aurre indoeuropearrik. Gramatika egitura zorrotz eta sinestezina eta mundua zuzenean deskribatzeko modu bat dituena. Justeri, beste 100.000 pertsonari bezala, euskara zoragarria iruritzen zaigu. Hori dela eta, 100 urte hauetan, Euskaltzaindia egiten aritu den duintzelan hori maila guztietan jarraitu eta babestu behar dugun eredu bat da. Administrazioan, komunikazioan, ikasketetan, haren zabalkundean. Lan hori Euskaltzaindiak egin du azken 100 urteetan eta Nafarroan euskararen ama baita geure buruari proposatu behar diogu aintzinako bezain gaurkoa den hizkuntza baten eta batez ere bakarra eta Nafarroako herritarren altxor uki ezinaren den hizkuntza baten bosgarailua eta erreferentzia izatea. Nafarroan gizartearen zati handienak ulertzen du euskara geure hizkuntza propioa dela, baina hizkuntza minorizatu bilakatu da, babesa eta sustapena behar dituena herritar guztion ondarea den heinean. Hala ageri da jasota foru legean eta erregio edo gutxiengoen hizkuntzen Europako kartan ere, zeina Espainiak 1982 urtean sinatu eta 2001 urtean berretsi baitzuen. Europako kartan, argiro baieztatzen da neurri bereziak hartu behar direla erregioen edo gutxiengoen hizkuntzen mesedetan, hiztun horien eta gainerako herritarren arteko berdintasuna sustatzera bideratuak eta hiztun horien egoeraintzat hartuko dituztenak. Asmoa da, azken finean, legea garatzen jarraitzea. Euskararen erabilera normal eta ofiziala arautzen jarraitzea gizarte bizikidetzaren arloetan eta nola ez irakaskuntzan. Herritarrok euskaraz jakiteko eta euskara erabiltzeko dugun eskubidea babestea eta eskubide hori gauzatzeko tresnak definitzea. Euskararen bizi berritzea eta garapen babestea erabilia sustatzeko neurriak hartuz, euskararen erabilera eta irakaskuntza bermatzea borondatezkotasun, mailakatze eta begirune irizpidei jarraiki eta Nafarroako errealitate
errealitate soziolinguistikoaren arabera. Jakin beharra dugu, ezen hizkuntza dibertsitatearen gutxitzeak berekin dakartzala kultur aniztasun eta askotariko hau osatzen dugun gizarteon uniformizatzeak, hizkuntza eta kultura politikoki nagusien mesedetan gure gizartearen, gure kontinentearen pobretzea dakarrela. UNESCO jada 2003 aipatzen zuen bezala hizkuntza bat desagertzeko arriskuan egotea kanpoko indarren eraginaren emaitza izan daiteke. Indar ekonomikoak, erlijiosoak, kulturalak, hezkuntzazkoak eta haren militarrak ere. Baina aldi berean, barne indarren arrazoiak gerta daitezke. Esate baterako, erkideko batek bere hizkuntzarekiko jarrera negatiboa izatea. Eta azken hori da dramatikoena, geure ustez, halako egoera gertatzen non eta geure buruari plural esaten diogun estatu demokratikoetan. Nola nahi ere, arrazoi horiek guztiek amaieran tradizio linguistiko eta kulturalaren belaunaldien arteko transmisioa mugatzea dakarte. Bestelako kultur ondasun batzuk, ordea, sustatu eta lagundu egiten dira. Eta horixe izan nintzateke, hizkuntzaren erabilera politikoa eta hura jaurtigai baten moduan erabiltzea drama eta arrisku handiena ekarriko lukeena euskara bizirik irauteari begira eta horrenbestez tradizio kultural horien bizirik irauteari begira tartaloak, basajaunak, herensugeak eta gauekoak bizirik irauteari begira. Mila esker eta launa guztioi. Mila esker zuri Ainhoa Aznarez, Nafarroko Parlamentu burua, eta orain hitza du bukatzeko Uxue Barkos, Nafarroko lehendakariak. Eskutuzu hitza, mila esker. Eskerrik asko berriro ere, egunon guztiei Euskaltzen buru jauna, Nafarroko Parlamentuko lehendakari Andrea, Iruñeko udalako alkate jauna, Euskaltzaindiaren jagon sailburu jauna, eta Euskaltzaindiaren jardunaldi honetako partaide jaun Andreak. Pozgarria da, benetan, eta bihotzez Nafarrontzat eta hala adierazi beharrean nago, Nafarroko gobernuaren lehendakari naizen aldetik Euskaltzaindiak Iruñan antolatu izana bere Mendeurreneko 3. jardunaldi akademiko hau. Mendeurrena bera ere pozgarri dugu jakina, izan ere Nafarroako Diputazioa Euskaltzaindiaren sorreraren bultzatzaileetako bat izan zen orain 100 urte, eta pozgarria da ikustea zer ibilbide luzea izan duen akademiak. Ibilbide luzea, ez ezik ibilbide oparoa ere izan du, ordea ez baita nolanahikoa izan Euskaltzaindiak 100 urte hauetan eginiko lana eta ez beti zirkunstantzia errezetan gainera. Si en algún campo ha sido especialmente notorio el trabajo realizado guztietan zerbaitetan nabarmendu bada Euskaltzaindia ikerketa lanean izan da. Horrela, euskararentzat beharrezkoa ziren ekarpenak egin ditu Akademia Gramatikan, hiztegintzan eta onomastikan beste arlo horretan ikerketarenean, bereziki aipatzekoa da ongi jakina denez euskara batzeko eta estandarizatzeko eginiko lana. Funtsesko mugarri izan zuena 1968ko Arantzasuko biltzarra. Askotan aipatua izanagatik ere merezi du gogoraraztea Arantzazuko mugarria nahitaezkoa izan baitzen euskarak modernotasunera jauzi egin zezan. Gainera berriki bete dira 50 urte, beste efemeride pozgarri bat beraz hori ere. Edozein gizaz Euskaltzaindiak sorreratik izan du helburuen artean euskara sustatzea, erabilera zabaltzea eta hiztunen eskubideak zaintzea. Eta horrela sailarekin batera eginkizun horien garrantziaz jabetuta jagon saila izan du hasieratik Euskaltzaindiak. Jagon jardunaldia dugu hau hain zuzen, erabileraren eta hizkuntza eskubideen alorrak jorratzeko aukera emanen digu, eta nazioarteko biltzarra denez aukera emanen digu, halaber gureaz gain estatusaren aldetik, gureaz gain beste hizkuntza gutxitu batzuen errealitateak ezagutzeko estatusaren aldetik aukera emanen digu elkarren berri izateko, elkarren arteko harremanak estutzeko, elkarren gandik ikasteko.
Mundua auzo dugun garai hauetan, ez baita beti hain erraz paradisikoki nagusi ez diren errealitateen berri izatea, ez da errealitate txikiago horien protagonisten arteko lankidentza gauzatzeko modua izatea ere. Are Europa txiki eta hain ongi konektatu eta komunikatu honetan ere. Alde horretatik eta hasieran esan dudan bezala, pozgarria da Nafarrontzat Iruñan antolatu izana nazioarteko biltzar hau. Iruña jartzea Nafarroan Europako zenbait hizkuntza gutxituren akademien arteko elkargunearen hasia. Cantaba Xabier Lete que Nafarroa era un crisol, lo es Europa y Nafarroa arragoa zela kantatzen zuen Xabier Lete poetak, eta Europa ere arragoa dela esan dezakegu. Hizkuntzen arragoak bestea ere ez dute, egoera erraza Europako hizkuntza zenbaitek, ez dute egoera xamurra bere hiztunek. Are gutxiago uniformizazioera garamatza mundu globalizatu honetan. Baina hizkuntzen aniztasun hori aberastasuna du Europak baloratu eta zaindu beharrekoa. Izan ere, herritarren eskubideak eta jokan daudenez justizia kontu bat ere bada. Bezain batean aintzat hartu behar da modu justuan jokatzea, ez dela denak berdin tratatzea, hau da, berdin tratatzea gehien duena eta gutxien duena. Berdin handia eta txikia baizik eta behar duenari behar duena ematen saiatzea. Denek ere izan dezaten behar duten aukera. Bernard Etxepararen esamoldea baliatuz, Nafarra baitzen bide batez esan da, denek izan dezaten behar duten tornuia. Printzipio hori denon hobe beharrez, ez genuke ahantzi behar gure Europa honetan besterik gabe beraz, ongi etorri denoi Iruñera, Nafarroara, Europako txoko honetara ikasteko prest gauzkazue, laguntzeko prest gauzkazue. Eskerrik asko. Mila esker zuri Anderea, eta honekin eta honen bestez, bukatutzat ematen dugu hasierako ekitaldi hau, eta ja programarekin hasiko gara. 5 minutu eta hasiko gara.
Behar bada. Ez gehiagi estutzen lako zeretan zebezten nahi desunen zeitezke zatik. Egunon, agintari, euskaltzainkide, kanpoko akademietako arduradun eta ordezkari, egunon bertara etorri zareten entzule guztioi, eta eskerrik asko. Euskaltzaindiaren 100 urteko jagon lana nolako izan den azaltzeko enkargu eman zitzaidalerik, zenbait mugarritara mugatu nahi izan nuen nire azalpena, bai baitakigu 50 minutu itxuraz luze izan arren, gero labur eta motz gelditzen direla sarri. Zertara gatoz? Hau ere, ikasi egin behar baita. Zertara gatoz? Kontuan izatera, 100 urte dituela euskaltzaindiak eta hasieratik bi sail nagusitan banatu zela bere egitekoa. Batetik Iker saila, bestetik Iagon saila. Gaztelaniazko dokumentuetan, sekziones filologika y tutelar agiri da. 100 urteotan ze bide eraman du Iagon sailak, eta bide horretan ze mugarri izan ditu. 4 galdera ditugu argitzeko eske. Noiz nola sortu zen Iagon saila eta zertarako? Iagon lan horretan ze mugarri finka litezke? Zer eginda 100 urtez? Ze balorazio egin liteke Iagon sailaren lanaz? Zertan asmatu du, zertan ez. Aurrera begira, zer egin dezake Iagon sailak? Labur aipatuko ditugu lehenengo hauek. 1919an eta 1920an 3 dokumentu atera ziren euskaltzaindiaren nolabaiteko sorrera arautzeko sortarauak eta barne araudiak. 1919an Iaur saila esate zitzaion, egilea seguru asko ezelako eta bere hitz maitea zuelako, ala uste dut. Baina 1920an bai sortarauetan eta bai barneko arautegian esaten den bezala, Iagon aipatzen da, hobeto esateko, Iagote, Iagole eta Iagokide. Batez ere dot esparruko hitz berba arrunta da Iagon, cuidar, vigilar, guardar, esan nahi duena, hots, zaindu, eta Iagole zain edo zaindari. Une batetik aurrea hitz arrunt horri adiera teknikoa eman zitzaion, da batetik zaindu erabili zen, horti dator euskaltzain eta euskaltzaindi, eztabaida izan zen, euskaltzaindi behar zuen ala euskaltzaingo, eta azkenean, uste dut bototara, euskaltzaindi erabaki zen. Eta jakina, bai zain eta bai Iagon honek tradizio argia du Europako erdi eta iparraldean. Haietan, Pflege, Sprachpflege, esaten da alemanez, suedieraz Wart, Sprachwart, norvegieraz Rokt, eta horiek guztiek gure Iagon adiera bera edo oso antzeko badute. Eta biztan da hasierako jaur hitza alde batera utzi eta Iagon zabaldu dela gero, Mitxelenaren esaldi bat ekarri du ona, 1000 bider esana da, badituela euskaltzaindionek bi sail berezi, Iagon eta Iker sailak. Beraz, euskaltzaindiak bi sail ditu hasieratik. Zer dala eta euskaldunok hain maitea dugun bitasun hori sortu genuen bat sortu ordez?
Nire ustez, honek esplikazio soziologiko argia du eta zuzena. Sabino Aranak, Hendaian, 1901 agian lehendik beste norbaitek beste nonbait, baina ni dakidala lehenengoz eta argi Sabino Aranak Hendaian 1901 esan zuen, para que el euskera se levante y viva, son indispensable a la vez dos belches dator, cosas. Hacer lo necesario para la vida, en grande o pequeño círculo, dentro de su propia tierra, eta hacerlo apto para satisfacer esas necesidades. Bilan dira. Euskara biziko bada, euskara beharrezko izan beharko du, zerbaitetan. Ikusiko deuzen neurritan, baina beharrezko izan beharko du. Eta gainera, euskara egokitu egin beharko da, ingurumen horretan aplikatu alizateko. Koldo Eleizaldeek, 1918an oinatin, luzeago eta nahi baduzue dotoreago, baina gauza bera esan zuen. La restauración del idioma vasco hay que considerarla desde dos puntos de vista. Aspecto social, restauración del uso diario y corriente en todas las clases sociales, eta restauración literaria y científica, que el euskera resulte capacitado y apto para todos los usos de nuestro pueblo. Beraz, bitasun hori, euskaltzaindiaren Iker eta Iagon sailak ez zuen kasualidadez egin, oso barruan sartuta zeon hori euskaltzaleen artean. 19 sekzion tutelar edo jaursaila sortu zeanean, bere egin beharrak lau zirela esan zen, bat, euskarazko literatura eginarazi, hortaz itzeingo deu gero, euskara sendotu, zabaldu eta irakatsi eragin. 3, erdarazko literatura lan egokienak euskerara itzuli eta hizkera garai bakar bat atondu emeki. Emeki hori ere ez da kasualidadea, eztabaida bizia baitzan une hartan euskaltzaindiak goiti bera ezarri behar ote zuen gauetik goizera eredu bat, hala gizarte, belaunez belauneko prozedura lasaiago batean osatu behar ote zan. Hori idatzi zuenak, biztan da, emeki zioenean, edo erdibide bat, edo bide lasaia aipatze zuela, eta ez bestea. Jagon sailaren egin beharrak, gero handik urtebetea, 20ko, sortarauetan ikusten duzu asko izan zirela, eta lehenengoa da, euskalki ororen odolez hazitako hizkuntza eredu bat, gertutzen jardungo du euskaldun guztiek idatz irakurketan erabiltzekoa. Ikusten duzue hori sorpresa dela, eta hortaz gero hitz egingo dugu, ze hori beti pentsatu izan dugu guztiok, edo ia guztiok, hori Iker sailaren egitekoa dela, eta ez Jagon sailarena. Hor dauden guzti horietatik ikusten da, hainbat eginkizun ezagun erantzi zitzaizkiola espresuki Jagon sailari hasieran. Eta galdera hau da, ze saili dagoki euskera batua lantzea? Euskeraren batasun lanketa, Jagon sailari barkatu, hau ez dut pasa aurrea eta pasa egin behar nuen. Ez, gehiegi pasa naiz. Hau, hola, Euskararen batasun lanketa Jagon sailari dagokio. Honek esan nahi du, euskaltzainentzat euskara batua egitea etzela arazo linguistiko huts eta agian etzela nagusiki arazo linguistikoa, soziolinguistikoa baizik. Perspektiba soziolinguistikotik tratatu behartzela euskararen batasun kontu hori eta beraz Jagon sailetik eraman behartzela. Aldiz, hasierako askripzio hori ilaundu difuminatu egin zen 1976ko errege dekretuan. Hor esarri ziren, errege dekretu hortan esarri ziren, euskaltzaindia handik aurrea Akademia de la Lengua izatetik Real Akademia de la Lengua izatera pasako zela, eta gainera, bai, lehen bezala, 2 sekzio izango zituela, tutelar eta filologika, baina
10 eginkizun horietariko bakoitza zein saili zegokion ja etzan esaten. 2 sail ditu eta bistan da 10 eginkizun horietariko asko euskara batuari dagozkiona direla, ikusi A, B, C, bereziki D eta G. Hoietanak euskara batuarekin loturi daude, baina ez da esaten ze sailetatik eraman behar den. Bada beste kontu bat, garai hartan oso nabarmena. Ahozko jarduna eta irakurri idatzizkoa nola tratatze ziren hasierako jagon sailean. Batez ere, hitzezko jarduna nahi zen bultzatu ala idatzizkoa eta irakurrizkoa, eta erantzuna argia da. Aurreko sortarau eta barne araudi horietatik esaldi batzuk atera ditut eta beltzez jarri. Konkretuki 1920ko sortarauetan hizkuntza eredu bat albait erabatetsuena euskaldun guztiek idatz irakurketan erabiltzekoa, hori etzan planteatzen hizketarako. Eskoletarako testu liburu, horma irudi, hori dena irakurri eta idazteko materiala da. Bere bat, Eliza eta herri agintarien argitarakizunetan. Berriro ere, idatzizkoan ari gara. Berdin, izparringietan, bideetan, ala katalogoetan, agerrioidien iragarkiak. Dana, idatziz, irakurtzeko materiala dira. Euskal idazleen sari lehiaketak, ez bertsolarien sari lehiaketak. Idazteun, beraz, Elizaren dokumentazio tekniko eta literatura unibersaleko obra itzultzea, berriro ere, idatzizkoan ari gara. Euskal testu zaharrak axolaz bildu eta argitaratzea. Beraz, Euskaltzaindiaren enfokea, 1919-20 irakur idatzizko planoan oso zentraturik zegoen. Zergatik? Ez dago argi, nik 3 hipotesi edo 3 elementu ditut buruan eta hauek dira. Euskara indarberritu nahia bidegabe larria da. Salakuntza horri erantzun nahi zion 1920 epean Euskaltzaindiak. Eta zergatik esate zen euskara indarberritu nahia bidegabe larria zela, esate zen akordatu, oso ezagunak direlako, Unamuno 1900 abuztuaren 26ko itzaldia Arriagan, akordatu 1918 inguruan Pio Barojak, akordatu 1933an berriro Unamuno Madrilgo gorteetan, hor, egin da berriro esaten da, zuen hizkuntza honek ez du balio, eta arazoa ez da kanpoko eragile indartsuek eraso egiten dutela eta horregatik ari dela ahultzen, ez. Hizkuntzak bere baitan dauka orbana, mantxa, ezintasuna, ezin da konpondu. Berezkoa du ezintasun hori gizarte moderno batean hitzez eta idatziz jarduteko. Eta salakuntza horri erantzuteko sistema bat zan, literatura ederra sortu, edozein dokumentu euskerara itzuli eta erakutsi ikusten nola egin liteken. Beraz, hori zan motiboetako bat, nire ustez, Euskaltzaindia irakur idatzizko planoan hainbat zentratu izateko. Beste kontu bate bazan, jendeak lehenez, baina orduako ia bai eta gero gehiago alfabetatu beharra zeukan lanerako eta eguneroko periodikoa irakurri nahi bazun, irakurtzen jakin behar zuen. Eta mundu horretan euskerak presentzia izatean nahi bagenun, euskaldun jende xehea alfabetatu behar genuen, beraz berriro ere irakurtzen erakutsi behar genion eta hurrengo pauso batean idazten, beraz berriro ere irakur idatzizko planoak zuen gailentasuna. Eta jakina, orduko euskaltzaleak, gaurko gehienak bezala, egingarrienetik abiatu ziren. Askotan, esan zaio, hiztun herri txikietako
language loyalist direlako hoien multzoari esan zaio irrazionaltasunaren osinean eroritako jendea dala, ez dula buru argiz jarduten. Orduko euskaltzaleak, oaingoak bezala, nahiko arrazoi bidezko jendea zien. Burua bere lekuan zutena, eta besteak beste, bazekiten, oberena eta egingarria ez direla beti gauza bera, eta horrelakoetan egingarritik hasi behar dela, beste hobea izanik ere egin ezin delako. Eta jakina egingarriagoa zan, doktrina euskeraz txukun jarri eta imprimatu eta zabaltzea, astiarrago sagardotegitan erdera oraindik sartzen ari ez bazan ere Donostiako kalean bilintzen garaiko euskera galdu zelarik berriro jende guztia parte zarrean euskeraz hitz egiten jartzea baino. Errezagoa zan, idatzizkoan interbenitzea, ahozkoan baino, eta beraz egingarrienetik, bideragarrienetik abiatu ziren. Jagon lan hori, termino nahi badezue, zientifiko, kontzeptualetara egaldatuz, nola txerta liteke 20. mendean, batez ere 1960ko hamarkadatik ona, eta orain 21. mende honetan, zabaldu den konzeptu eskema ezagunarekin language planning, eta 1981tik ona reversing language shift. Konzeptu horiekin nola ezkontzen da, nola uztartzen da jagon lana. Ez dago dudarik, jagon lana oro har, status plangintzarekin berdindu litekeela eta hala berdindu izan dugu nik uste guztiok edo gehienok sarri. Baina, esan dizuet, niretzat sorpresa izan da ez bainekien hori. Hasieran, hizkuntzaren estandarizazioa, korpus plangintza ere bazala jagon lanaren egitekoa. Baina nagusiki status planning da berea. Eta jakina, hizkuntza baten statusa indartu nahi badugu, lehenengo galdera da, eta ze arraio da hizkuntza baten statusa? Ze hola esan da, garbia dirudi, baina galdetzen dizutenean, nik zuei oain esango banizue hartu papertxo bat, eta arkatza, eta jarri dezue 2-3 lerrotan hizkuntza statusa zer den, eta gehienok hontan espezialistak zaretelarik, seguru altzaudete guztiok erantzun bakarra, berdina, antzekoa, nolabait ere bateragarria emango zenuketela. Ez dakit. Galdetu inberdio geure buruari, zer da hizkuntza statusa? Galdera horri bate baino gehiagok erantzun izan dio. Makik, esate baterako, lehendik 1973an esan zuen, baina gero 86an garbiago irakurri genion, honela esate zuen. The phases of language status are demographic, economic, cultural, social, political and juridical. Atalak ditu status horrek, eta atal horren bakoitzaren garrantzia kontuan hartzekoa da. Hortik etorri da, hau nire interpretazioa da, analisi anizkoitza eskatzen duenez status plangintzak, hortik etorri da, status plangintz osoaz gainera horren barruko zenbait atal bereizi izana. Badakizue, 1989an Robert B. Cooperrek nola kaleratu zuen eta arrakasta handia lortu bere acquisition planning delakoarekin, eskuratze plangintza. Geroztik, gauza berriagoa da hau, prestige planning ikusi dugu, eta Fishmanengandik jasoa dugularik hor dago nortasun plangintza edo identity planning ere. Eta hoitako bakoitzak merezi du bere lekua eta bere aparteko trataera. Alde hortatik, status planning modu bat da reversing language shift edo euskeraz
hizkuntza indarberritzea inbe. Oiko top-down planning formulari RLS inbe honek bottom-up moldea erantzi dio, konzentrazio demografiko sendoa arnasguneen garrantzia azpimarratzen du, eta bere ezaugarri nagusia hiztunen eguneroko jardun arruntean zentratzea da. Ama hizkuntza nagusi delarik hor. Gogoratu zer esate zuen zerak Eleizaldek 1918an. Eta hemen ez dago kasualidaderik. El aspecto social, la restauración del idioma vasco, no en las escuelas y en la radio y en el periódico, la restauración del idioma vasco en el uso diario y corriente de todas las clases sociales, el uso diario y corriente. Eta hori da, gero, handik 73 urtera, Fishmanek esan duena, baina handik 73 urtera gu lehenago, Eta ez gira hontaz jabetzen. Jendeak burua nekatu itezun hemen. Eta esate zituen gauzak, ez zian txorakeriak. RLS inbe horren egina osoaren epizentroa badakizu zein dan. Ama hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena, the intergenerational continuity edo intergenerational transmission of the mother tongue. Hori da guk errazegi ahaztu izan duguna, hortaz itzeingo dugu gero. Nola nahi ere, kontestu horretan kokatzen da Jagonsaila eta kontestu horretan zer egin du 100 urteotan. Bost alorretan lan egin du. Bat, euskara batu, sortu eta zabaltzea. Hasieran behintzat, bere alorrekoa zen, gero badakigu hori difuminatu indala, eta nik uste gehienontzat, espezialista gehienentzat hori ikersalean dagoela. Baina hasieran, espresuki, hori Jagonek egindakotzat hartu behar da. Zer gehiago egin du euskararen erabilera indar berritu? RLS inbe, status planning. Zer gehiago egin du euskara, bereziki euskara landua, eskuratzen lagundu, acquisition planning. Zer gehiago egin du euskara, Lizardik esango zukeenez, handiki soineko jantzi du, prestige planning. Eta zer gehiago egin du euskaltzaindiak? Euskal nortasuna babestu eta aldarrikatu du. Badela aspaldidanik datorren konstelazio etnokultural argi eta nabarmen bat, Europako mendebaldean pareko berezitasun handirik ez duenik, hau berezia da beste askotatik, eta horri dagozkion tasun eta ezaugarriak etengabe aldatuz baldin badoaz ere, bere baitan biltzen ditun oinarrizko ezaugarri hoien babesa eta aldarrikapena izan da eta bada euskaltzaindiaren da bereziki bertako Jagonsailaren eginkizun. Ikus ditzagun bostok banan-banan. Euskara batua. Zer egin da hor? Batetik, hizkuntza eredu bateratua sortu eta finkatzen lan handi egin da. Lan hori, ez dut esango bukatua dagoenik, baina nagusiki kodestatze faseari dagokionez egina dago eta egin da 100 urteotan. Parterik handiena, 78tik ona, baina parte handi horren aurrekari asko, aurreko 50 urteetan. Beraz, codification edo arau emate zabala egin da, zerak hemen maki jarri dut eta oker jarri dut Charles A. Fergusonek sortutako graphization, grammatication eta lexication ataloiek landu dira. Gaur, badugu euskal ortografia,
badugu euskal aditza, deklinabidea eta gramatikaren hainbat ezaugarri aski ongi definiturik, eta baditugu hitzaltxorrari dagozkion bilduma ederrak, hasi orotarik euskal hiztegitik eta eguneroko jarduneako hiztegirik laburreneraino, eta horretan, 3 horietan euskaltzaindiaren jarduna nabarmena izan da. Euskararen erabilera indarberritzen saiatu da jagon saila. Baina kontuan izan behar da, hau oso da funtsezko, aurretik gure hizlari nagusi hauetako bate baino gehiagok esan du, lan hau askorena izan da, eta askorena da, eta fruiturik emango badu, askorena izan behar du. Partaide izan liteke horretan euskaltzaindia, ez bidegile bakar, inondik inora. Instantzia bat baino gehiago saiatu da euskaltzaindia sortu aurretik lan honetan, egunen batean hori argitu beharko da, gaur ez da unea, eta saio asko eginda gure artean euskararen erabilera indarberritzeko, bai goiti bera eta bai beti gora. Goiti berakoetan, biztan da, azkeneko 40 urtean, aginte organo berriak, Eusko Jaurlaritza bereziki, eta zahar berrituak, Nafarroako gobernua, foru aldundiak, horretan jardun dira eta horretan dihardute. Hoie bakarrik ez, eta gaur Iruñean gaudelarik bereziki azpimarratzeko iruditzen zait, Nafarroan beste hainbatek ere bere alea, bere hazia, bere ekarpena utzia digu. Garai batean, Amadeo Marko presidenteak, Jose Mari Satrustegi euskaltzaina tarteko zelarik seguruenik, Urmeneta jauna esparru ekonomikoan, horiek guztiek ere bere ekarpena egin diote euskararen erabilera indarberritzeko hainbat saio txo edo saio garrantzitsu hori. Eta gero, jakina, behetik gorako jardun bizia gertatu da euskaltzainditik kanpora, udalerri eta eskualdeetan bereziki. Zer lortu da? Eginda, bale, bai, eta zer lortu da? Zer lortu da euskararen erabilera indarberritzeko alorrean RLS inbe perspektibatik? Esparru formaletan, hezkuntzan, komunikabideetan, administrazioan, literaturan, aurrera eginda oro har. Eskola munduan asko aurreratu da. Kanpoko aditu bat baino gehiago ona etortzen denean, ez naiz esageratzen ari, harritu egiten da, 40 urtean, are lehenengo 30 urtean egindan aurrerapenarekin. EAen bereziki, eta Nafarroan nabarmen, iparraldean apalago. Kultura esparruan bereziki gauza desente egiten da, Gipuzkoan batez ere, euskaraz. Komunikabideetan eta administrazioan gauzak erdizka doaz. Baina oro har, aurrera, egin da. Zenbait kasutan, nabarmen, egin da esparru formaletan aurrera. Garai batean, euskarak ez du hortarako balio esaten zen esparru horiek ditugu gaur, askogatik landuenak. Aldiz, esparru informaletan, batez ere etxean, lagunartean, kale bizitza arruntean, hiriburuetan atzera eta aurrera eginda aldi berean, Donostia ezagutzen dut nik ongien, eta gogoan dut, 8, 10, 14 urte nituelarik, ze bizita zuen, eta 20 urte nituelarik ere bai, euskarak Bretxaldean, ze erraza zen Partezarreko tabernetara joan, eta baso erdi ataidak, beltza edo txuria euskaraz eskatzea, mundu guztia euskalduna zen. Gaur, gehienak, ez dira ez euskaldun, eta ez Iberiar peninsulako. Hala da. Denean ez da aurrera egin. Gauza batzutan, euskarak aurrera egin du hiriburuetan, besteetan atzera. Bietakoa daude.
Baina eskualde eta herri euskaldunenetan hor nabarmen atzera doa euskera. Eguneroko jardun arruntean, leku horietan hain ohikoa izan den nagusitasun mailari ezin eutsian ari gara. Arnasguneak ahultzen ari zaizkigu eta horiek ditugu gure belaunez belauneko transmisioaren oinarri indartsu bizi emankor oparoenak. Gazi gozozko emaitza dago beraz 100 urteko perspektiban. Eta zer egin du perspektiba global horretan Jagon Sailak? Zer esan dugu askoren lana dela hau, baita zer egin du Jagon Sailak? Gogo eta lana, euskalgintzaren lehentasun eskema, Seber Altuberi inbertzaio hemen aipamena, 1933, 1936 arte, bere lana edozein gune eta foro akademiko soziolinguistikoetan gaur ere inolako lotsarik gabe aurkez liteke. Funtsezkoa da berak egin zuen lana. Argitze saio handiak egin zian, 1956tik 1961 batera, okerrezpanago 4 euskaltzalen 4 biltzar egin ziren. 1978an Euskararen liburu zuria argitaratu zen. Nondik gatoz, non gaude, nora joan gaitezke galdera hoien inguruko gogo eta lan handik egin ziren. Ez euskaltzaindi barruan, baina bai euskaltzaindiaren babesez eta bulkadaz. Eta geroztik ere jardunaldi eta mintegi asko egiten ari da euskaltzaindia Jagon alorrean. Gogo eta lan hori funtsezkoa izan da. Eta gogoetaz norbaitek esango du bai, baina hori preludio hutsa da, gero dator benetako zea, benetako zearen oinarria hau da. Eta oinarri hontan lan handia egin du euskaltzaindiak. Aplikazio lana ere egin izan du. Bereziki bertsolari saioak eta bertso lehiaketak 1960tik 80. Orain hori era autonomoan doa aurrera jakina eta ahaztu itezaigu, baina garai hartan euskara etxe zulotik nekez atera zitekeen garai hartan 100 eta 1000 euskaldun ekartzen zituen horrek herriko plazara inoiz Donostiako gogoan dut. Ano eta pelotalekura, eta gero Victoria Eugeniara, Astoriara, eta hori dana euskeraz orduak eta orduak, hori eskemak aldatzeko sistema indartsua zen. Ikustezan, hone funtzionatzen du, hone balio du, eta gaina jendeak bere poltsikotik ordaintzen du, honea etorri eta gustora egoteko eta etxera plazer betean joateko euskara edertasun iturri izan daitekela antzemateko eta horrekin pozik egoteko. Horren balioa ez da urrearekin pagatzen, eta hortan oso importanteak izan genitun Antonio Zabala, Antonio Arruti, Juan San Martín, Alfonso Irigoyen, eta behar bada, baten bat behar bada ahazten dut. 4 euskaltzain horiek behintzat punta-puntan ibilizian egiteko horretan 21 urtez. Hori eginda esandako euskararen erabilera areagotzeko esparruan. Eta zer eginda euskaldunek euskaraz idazten eta irakurtzen, jakin dezaten eta erabiliko duten euskara hori landuago izan dadin. Zer eginda euskaraz apenas dakiten horiek euskara ikas dezaten. Hori baita guztia acquisition planning, hori baita eskuratze plangintza. Jakina, eskoletan eta aurrez aurre euskaltzaindiak ezin zuen eta ezin du eragin. Bai aldiz zehar bidez esparru giltzarrietan. Garai hartan, orain ez. Baina garai hartan, orain nekez pentsa dezakegun izaera giltzarria zuen apaiz gaitegien kontuak. Handik ateratzen zienak zian gero bakoitza bere herrian pulpitotik euskeraz eta bestela erderaz jardungo zutenak
eta hiek ondo alfabetatze baziren, hori zan asmoa, desioa eta ustea, euskara dotorean, pulpitotik jardunaz, jendeari hizkuntza eredu ederra zabalduko zieten astero, eta batzutan astean behin baino gehiotan. Hortan, gestio handiak egin zian euskaltzainditik, hasieratik, apaizgaitegietan, bertako ikasleak alfabetatzeko, edo bere kasuan euskalduntzeko. Horren oinarrian zian, azkuek, 1887an Euskaltzale aldizkarian espresuki esandako kontuk, horra joan behar deu, hori funtsezkoa da, eta bide beretik zijoan, Elizalde Oñatin, bere Oñatiko, berezat funtsezkoa zan hor lan egitea, hori biderkatze, multiplikatze iturria zelako hizkuntza ederraren eredua euskaldun guztiei banatzeko eta zabaltzeko. Bide bereti zijoan, baina ikasle neskamutilentzat, euskarazko dotrina lanketa, bertako hizkera batez ere askorentzat etzen inundik inora atsegin, esatezan euskara baino gehiago erdara zela eta euskara eder batea pasatzeko aleginak egin ziren. Ikasle gaztetxoen irakurri idazketa lehiaketak egin ziren, luze zabaleko alfabetatze lana egin zen une batetik aurrera, eta D-tituluak eratu zian, oain astuta bagaude funtsezkoa zan, berdin Euskal Eskola Sorberrietarako materia lagungarria 8 urte arteko ikastola hiztegia. Zer eginda euskara handik isoineko janzteko? Batetik, euskara zaindu behar dela, 7 probintzietako agenda publiko ofizialetan txertatu da, eta kanpoko euskalari jakintzuen bidez erakutsi da, aizue, hau jende jakintzuarentzat ere hizkuntza garrantzitsua da, ez da zuei esaten dizueten zea ikulu zulotik ateratzea komeni ezten jarra. Euskal bidegileak aintzakotzat hartu dira, eta bar. Lanik handienetako bat, euskal nortasuna babestu eta aldarrikatzeko alorrean identity planning horretan eginda. Euskarazko bataio izenak, lehen esaten nion norbaiti, nire izeba presentazion zen. Gaur maider edo izango litzateke. Erabateko iraultza gertatu da 20. mendean, jaioberrien deiturei obarkatu izenei dagokienez, bataio izenei dagokienez, bataio hitza agian oain ez da egokia, nahi ez da ginola esan behar dan, jaioberrien izenei dagokienez. Iraultza gertatu da. Eta ez gara konturatu. Ez gara konturatzen, eta debate politikoetan ere honek ez du lekurik. Hain izan da arrakastatxua, nun kasillas bat ikerrizatea ere normala iruditze zaigun. Honek, norbaitek esango du bai, zuen amez gaiztoen fruitu da hau. Bueno, hau perspektiba European planteatuko balitz, ikusi beharko genuke han ere Amadeus zena Gottlieb bihurtu zela, Gottlieb batzuntzat eta Liebgot besteentzat Doroteo eta Teodoro bezala. Kontu hauek zabala dira, gu ez gera hain bitxo arraro. Euskarazko deitura moldaerak ere euskalduntzen nahi dira, Etxeberria, CH eta Uberekin ziren batzuk, ez guztiak eta ez agian gehienak, Etxeberria, Teixa eta Bera pasa dira. Agirre zirenak, agirre bihurtzen ari diren bezala. Baina hori mantxo doa, baina badoa. Horretan ere euskaltzaindia funtsezko iturri izan da. Euskarazko edo elebiko toponimia ofizialdu da. Urrutira joan gabe, Muruarte de Reta agertze zena, orain badakigu, bi herri juntatuz, Muru arte ederreta dugula. Euskarazko kale izenetan, merkataritza izendegian, bide seinalizazioan, lan handia eginda eta euskaltzaindia batzutan bere kabuz eta bestetan erreferentziasko autoritate moduan funtsezkoa gertatu da. Euskaltzaindiaren autoritatea honetan giltzarri da, eta horretxegatik kontuz ibili beharko genuke autoritate hori ez galtzen. Zenbaitetan badakit erabaki batzuk, mandezagun, etxegarate eta mingarri gertatu direla eta kontuz ibili beharko genuke gai horiekin. Beraz,
ze ebaluazio egin liteke 100 urtean egindako bideaz. Korpus plangintzari dagokionez, kodestatze lanean bereziki, oain euskara batua badugu. Hor dago. Baina ez dakigu zehatz, kodestatu dugun, eman dugun arau hori noraino aplikatzen den, euskaraz irakurtzen, idazten, hizketan ari direnen artean. Zenbatean dute arau multzo hori gogozko, zenbatean ikasten dute, eta zen neurritan zuzen erabiltzen dute, hori ez dakigu. Araua egin dugula bai, zen neurritan gizartearen eguneroko jardunean, batez ere irakurri idatzizko planean erabat txertatu eta etxekotu den, oraindik ez dakigu. Acquisition planning horretan lan handia egin du euskaltzaindiak. Zehar bidez, eta beti esaten da eskola munduan asko aurreatu dugula, eta egia da. Baina kontuz, eskola ez da inon, eta ezin izan liteke eguneroko mintza jardun arrunt biziaren eragile nagusi. Hori ez dugu inoiz begien bistatik galdu behar. Prestige plangintza horretan, lehen aipatu dugu, asko egindala, akademiak kanpo dimensioa areagotu egin behar du, gaur ere hemen hainbat aditu kanpotar ditugularik hortan ari da, eta garrantzitsua da hori, identity planning edo nortasun plangintzan asko eginda, eta bada puntu bat lehen aipatu ez duguna, guk badugu, iztun herri gehien dituzte, beren arazoak, beren ajeak eta beren arazo gordinak, eta bat badugu, gu nor gara, gu zenbat gara galderari erantzun nahi diogunean, erantzun hori ez dator bat. Eta horregatik Euskal Herria zer da, eta nun hasten da, eta nun bukatzen da, eta zer esan nahi du, eta horren gainean euskaltzaindiak beste inork baino lehenago eta zuhurrago nire ustez hainbat azalpen eman ditu. Baina horiek oraindik ez daude gure gizartean erabat onarturik, nire ustez, eta onarpen zabalago horren bilaketan euskaltzaindiak gero ere partaide izan behar luke. Aurrera begirako perspektiban, zer egin dezake euskaltzaindiak? Bada gure artean, eta ez agian oso urruti, dioenik, euskaltzaindiak korpus planning alorrean, ortografia, hiztegia, gramatika, egin behar zituen gehienak egin ditu. Eta beraz, hemendik aurrea, zer egin handirik ez du. Atea itxita jute bai ere, ez da asko antzemango. Egin ado, egin behar zutena, gu ez gatoz bat, izan ere bat. Hori korpus plangintza zer denaren ezagutza falta tekniko handia da. Korpus plangintza ez da behin betiko ekimen puntuala. Ez hemen eta ez inun. Behin da berrizko lanbide errepikako rabaizik. Bukatu ziren bestela aspaldi Real Academia Espainola eta gainerakoak, frantsesa eta bestia, baina handaude. Eta gainea, euskaltzaindiaren eginkizunetan guztia ez da korpus. Hor dago, jaon zaila, 100 urte luzez, hainbat lan eder egindakoa, eta aurrera ere egin dezakeena. Jakina, aurrera begira, batetik korpus plangintzan, eta gainerakoetan ebaluazio faseari oain arte ez bezalako garrantzia eman behar diogu, eta beste gauza bat ere egin behar dugu, guk egitez badugu, beste norbaitek egingo baitu, gure gordez. Euskaltzaindia 1919an sortu zenean, hemengo marko instituzionala erabatekoa zen. 1980 ingurutik ona bestelakoa da. Lehen euskaltzaindiak egitekoa zituen eta egite zituen hainbat lan, gainera, eskualdatu egin dira, lehengo D titulua, orain ega izango da, edo hizkuntza eskakizuna izango da, baina lekuan lekuko herriaginteen gestiopera pasa da. Eta hori bezala, bertsolari saioak, eta beste hainbat
euskaltzaindiak poliki-poliki ustez egokiena den instantzietan utzi ditu. Ez zaizkio kendu euskaltzaindiari, berak izan zuen argitasuna horiek, ustez, marko berrian egokiago izan zitezken lekuetara berbideratzeko. Baina jakina, dana besteek egiten badute, dana herriaginteek eta unibertsitateek egiten badute, orduan, zer gelditze zaio euskaltzaindiari? Nun dago 1919ko guztia euskaltzaindiak egin behar dutik, beste formulazio horren arabera euskaltzaindia ondar erakunde instituzio residual bat besterik ez da. Bi puntamutur hoien artean erdibide bat aurkitu behar da, eta asmatzen jakin behar da, zer den gure egitekoa eta zer den besterena. Hor asko irabaziko dugu guztiok eta euskaltzaindiak inork baino gehiago. Eskerrik asko. Orain zuen galderei erantzuten saiatuko naiz. Mila esker, gainera sasoiz, garaiz eta denbora mugatuaz. Bueno, azken baten historia izan dugu eta baita ere historiaren, ez duzu entzuten, bai, historiaz aparte etorkizunari buruzko gogoetak ere bai. Eta etorkizunari buruzko gogoeta horrek hain zuzen ere ukitzen gaitu eta hortaz horri bintzet erantzuna emateko mendurrena baliatu inberko dugula, behin eta berriro esan dugun bezalazi. Besterik ez, galderak? Norbaitek zerbait? Galderarik espaldin badago? Aipamen bat, patxi. Eskerrik asko, eta eskerrik asko Mikel Zalbideri beti berarekin asko ikasten dugulako. Baina aipatu duzun gauzatxo bati buruzko gogoeta labur bat eskatuko nizuketa da etorkinena. Etorkinak ez bakarrik Donostiako jatetxe eta bar eta errestaurantetan, baizik eta gaur egun, esate baterako Nafarroan, 100-etatik 10 dira. Eta estaduetan bakoitzak bere kulturari buruzko neurri batzuk hartu dituzte edo hartzen ari dira, hemen berriz euskarari buruz etorkinei beren euskaratzea, alfabetatzea errazteko neurri zehatzik ez da hartzen. Gogoan izan behar da, 100-etatik 10 hori gainera aldatzen ari dela bere estatus sozialari dagokionez. Orain dela 10 urte zeregin batzuetan ari ziren, eta orain beste zeregin askoz ere gehiagotan daude edo ari dira. Horrekin guztiarekin nik uste dut, aipatu duzu ere Ricardo Arregik alfabetatze arloan egin zuen alegin ura edo plangintza ura, gero euskaltzaindiak bultzatu eta kudeatu zuena baita ere, eta nik uste dut hor arlo horretan egin beharko litzatekeela alegin berezi bat. Behar bada, ez euskaltzaindiak nola baita esateko gidatuta, erakundeek gidatuta, baina baita ere euskaltzaindia behar bada bultzatuta edo iradokizuna eginez. Gainera, mengo etorkinetan badaude bi motatakoak. Batzuek dira erderarekin, erdera beren baliabide bezala dakartenak, batez ere Latinoameriketatik datozenak, eta beste batzuek Europako ekialdetik eta datozenak, beste modu batera jartzen direnak euskarari buruz ere. Baina hor bagenuke argudio nagusi bat, eta argudio nagusi hori gogoeta egiteko balio duena da, eta gero ondorioak ateratzeko oso zaila da, bertakoa egiteko, bertakotzeko alegia etorkinak euskaraz jabetzea
edo Durangon. Nere ustez horrek mereziko luke gogoeta bat egitea, ez soilik konstatatzea gaur egun gertatzen dena ekonomiako arlo edo bazter batzuetan. Bai, 5 minutu. Patxik aipatu duen gaia, egia da nik ez dudala landu, ez baitut uste nagusiki Euskaltzaindiaren alorreko lana denik, baina honek ez du izan nahi garrantzitsua ez denik funtsezkoa da Patxik aipatu duen kontua. Gogoan izan dezagun euskararen atzerabidean, Bizkaialdean bereziki, baina esan bakarrik, funtsezkoa izan zala kolpean 1880-tik 1920 ingurura bitartean bereziki lehenik eta 1955-60-tik 1980-ra gero Espainiatik uholde bizian etorkinen gertakaria. Gertakari horrek erabat modifikatu zuen Euskal Herriko hainbat lekutako mintza jardunaren gizarteko moldaera. Erabat aldatu zuen, eta ez oroar, hobera. Orain, 3. uholde baten aurrean gaude, uholde hitza ez dakit egokiena den, nahi duzuen hitza erabili, baina ulertzen dioze. Eta honek, atentzioa eskatzen du, eta ongi egin duzu zuk hori azpimarratzearekin. Zer esango nukenik? Bat, euskara bizirik aterako bada 21. mendean eta bizirik proiektatuko bada 22. Lehen da bizi gure indarrak, handi zein txiki, gure indar apurrak, nagusiki non ditugun jakin behar dugu. Eta hontan, informazio edo ulertze falta handia dagoela gure artean iruditzen zait niri. Kontua ez da zerbait esateagatik, eta hola idatzi izan dudalako inoiz, tutera nola euskaldun du. Arazoa da, Astigarragan euskarari eguneroko jardunean nola bizirik eutxi. Hori da gure problema. Guk gure enfokea ezin dugu batez ere erdalzentrikoa egin, euskalzentrikoa behar du gureak. Lehen da bizi, indarra dugun lekuan, indarrik ez galtzea da premia nagusia. Alde horretatik ez kopuruz handia direlako, ez gizarte berrikuntzaren goierpinean daudelako, alde horretatik horrexegati dira hain garrantzitsu arnasguneak. Etorkin batzuk gutxi arnasgunera etortzen direnean, ez dago euskalduntze alfabetatze beharrik, proba eginda nago. Garai batean, dela 30 urte, Galiziako, Galiziatik gurasoak Alemaniara eta handi bueltan berriro, Euskal Herriko herri txiki batera etorri zian, zeraina. Haien alabak, inolako alfabetatze eta ikastarurik gabe, zoragarri egitezun. Ze hizkuntzatan? Erderaz? Ez. Euskeraz? Ez. Zeraineraz. Eta gero eskolan, euskeraz ikasizun, eta gero komunikabideen eta urrutiagako harreman bideen gaztelaniaz, eta gurasoekin ere gaztelaniaz dituzun. Hau da, guk gutxiago oinarritu behar dugu, eta hemen euskaltegietako arduradunok baldin bazaudete ez dituzuen nire hitzak bereziki gustora hartuko, gutxiago oinarritu behar dugu euskaltegietan, eta gehiago eguneroko gizarte bizitzan bere buruari euskeraz eusten dion gizarte multzo horretan. Hori dugu gure altxorrik garrantzitsuena eta horri erantzi behar zaio nola ez, zuk diozuna, baina gure epizentroa ezin da horregon bizirik gauden esparru geoterritorial eta soziofuntzionaletan, baizik. Listo. Beraz, gure epizentroa da parkatu egutegia eta ordutegia. Eta epizentroa dugunez ordutegia urrengoi txanda eman behar digu. Beraz, Iñaki eta Asier, zuek duzu hitzak. Mila esker,
Pentsa? Bai? Zuten da? Bai? Errantzuten, ez da? Bai? Bai? Ez du nada. Nere egileat. Pesimista da, Jon, badakizu. Baina gauza guzietan, baita ere. Honekin, entzungo dizute? Oain uste baietz. Bai. Hori bai. Hori bai, hau ez. Zuri ez. Partekatu beharko dugu. Ez, badatu. Alderantziz egingo dugu, nik aurkeztu eta zugitzaldia, ez da? Publikoaren kaltera du. Bueno, bai, total. Oso dago. Ez diot pasako neurea? Eskuko lekaniko. Bueno, egunon, Barka Andreduak, halakoak teknikariekin eta teknikarekin bakizue haien menpea gaudela. Bueno, hemen gurekin daukagu... Kartuxiago. Horla. Gurekin daukagu gaur Jon Sarasua, aski ezaguna. Orduan ez naiz luzatuko aurkezpenetan eta esan dezagun Atxabaletakoa dela eta hortik aparte Wikipedian adibidez begiratzen baduzue ikusiko duzue hezitzaile, bertsolari eta besteak beste idazlea ere badela, ezta? Ez dakit bertsolari edo bertsolari ohia izan behar den, baina Wikipediak hori dio, ezta? Egia da, idazle bezala ekoizpen luzea eta mamitsua daukala, bi aipamen egingo ditut. Azkenetako bi. Bat, Iztun Poliza gainera aski zabaldua izan zen, kaleatu zenean, eta horren azpitituloa edo zen Euskaltasunaren norabideaz apunteak. Euskaltasunaren norabideaz apunteak. Horrekin batera beste liburu bat, 5 truke. Andetako, Kurdinistaneko eta Serbiako jasokinak. Asko argigarria da bi liburu horien ardatz zein den. Bata bertakoa, euskaltasuna, bestea mundu globalizatu honetako hizkuntza gutxituen perspektiba, eta hori funtsezkoa da Jon Sarasuaren pentsamenduan eta lanketetan. Badu ere, eta hori Wikipediak aipatzen du, garai batean ateatako disko bat, baina hori ez da bereziki bere lan eremua, ezta. Hortik aparte, Wikipedian ez datorrena eta nik gehituko nokena da, ekintzailea eta konpromisoa direla bere bi ezaugarrietako bat. Adibidez, Argi aldizkarian egin zioten elkarrizketa batean hitzez hitz horrela esaten zuen. Pentsamendua ekintzaren disiplina uztartzen saiatu naiz. Pentsamendua ekintza, ezta? Eta hortik ere ateatako beste esaldi bat zen, hanka bat lokatzetan sartuta ez daukana ez da interesgarria, konpromisoa, ezta? Beraz, beste pauso bat, baina bada oraindik gehiago solidarioa esan genezake. Eta solidario unibertsala nolabait. Eta elkarrizketa hartan ere esaten zuen, herri batek ez du galdetu behar bakarrik zenbat diru daukan hirugarren munduari emateko. Baizik eta lehenik zer esperientzia dituen hango eragileekin konpartitzeko. Hori bere
ikuspegi, bere estrategia, bere jardunetako bat importantea gainera izaten da eta jarraituko du izaten zeure asko, ezta? Eta hildo beretik aipatzen zuen ere Euskal gintzan, Euskaren inguruko mugimenduan, lanketan, gogoetan, eremu hortan asko daukagu konpartitzeko, paradiplomazia bat daukagu burutzeko, eta batez ere esperientzia txikien elkarbanatze erreala egiteko. Eta horren aritik Garabide sortu zen ere, noski. Eta Garabideen sorreran eta gerokoan gorputza eta harima Jon Sarasua izan dugu, ezta? Beraz, aurretik esandako guztiez aparte ere, bada estratega abila eta esango nuke unibertsala, ezta? Horregatik, Jon Sarasua pertsona ezin egokia dugu, gaur eman behar digun hitzaldirako, gutxiagotutako hiztun komunitateak munduan. Norantz goaz, Jon, nahi duzunean aurrera. Eskerrik asko, Iñaki, eta eskerrik asko antolatzaileei, gonbidapenagatik. Egia esan niretzako atsegina handia da, kontestu honetan hitz egitea, euskaltzaindiak gonbidaturik, Iruñean, Nafarroan, Iñakik aurkeztuta, Mikel Zalbiteren ondoren, eta atsegina eta ardura, esan behar ditugun apurrak txukun xamar esateko. Batez ere gero proposatutako tituluan, abisatu nuen, hizkuntza kooperazioaren, pixkat Iñakik zerbait aipatu duen jardun praktiko txiki honen angelutik begiratuko diedala nagusiki munduko hizkuntzei, ezta? Handiegia baitzait, hasieran proposatutako titulua. Nik uste hemen gauden guztiok badakigula, nolabait zen da tamaina handiko problematika baten aurrean dagoela munduko hizkuntzen multzoa, eta ez naiz horretan luzatuko ekargan itzaken hemen, ni baino persona egokiagoek, Patxi Jualisti ere hemen ikusten dut, eta egindako lanak pixkat munduko hizkuntzen panorama marrazten dutena, ezta? Hemen da, ez da bai dago niteke, baina 6.000 bat hizkuntza kalkula ditzakegu munduan, ez da hizkuntza terminoa non jartzen den, oso erlatiboa den, eta hor ikusten dugu batetik ditugula latifundio erraldoiak, eta bestetik minifundio minuskuluen konstelazio bat dela ez da munduko hizkuntzen panorama, labur esan da, 12 handienek esparru oso zabala hartzen dute, 20 handienek urrengo esparru handia, 240 handienekin ere iritsi gaitezke ia munduko hiztunen 86% hartzera, eta horren infrentzua da, antza denez, munduko hiztunen 4%ek hitz egiten dutela munduko hizkuntzen 86%, ez da? 5.760 hizkuntza, kalkulo oso gainetik botatakoen arabera, hitz egiten duela oso populazioaren zati txikiak, ez da oso polarizatua dagoela munduko hizkuntzen tamaina. Erdiak Asian eta Pazifikoan, 130 Afrikan, 115 Amerikan, eta 4 bakarrik Europan. Hor UNESCOk, nik uste askoren zorionerako, 2000 hamarkadan lan estimagarria egindu, oharpen funtzio garrantzitsu bat bete du hizkuntzen inguruan, eta gauza asko esan litezke oharpen horien inguruan, zergatik galtzen diren hizkuntzan, faktore ekonomiko, politiko eta sozialak, baina labur bilduz egiten duen oharpena da, egungo joerak aldatzen ez badira, mende honetan galdu egingo direla munduko hizkuntzen bi herenak, eta batzuk bi heren hori kokatzen dute 150-ean, beste batzuk 180-eraino eramaten dute gauzak horrela baldin badoaz desagertuko diren hizkuntzen kopurua, baina nik uste dut oharpen hori gero ikusikut nire praktiken angulo txiki horretatik, edo gure praktiken angulo txiki horretatik, berresten dela, begiratu hori.
UNESCO berak hizkuntzen bizi indarra aztertzeko eta neurtzeko adierazle multzo bat proposatzen du, eta gutako gehienentzat oso logikoak direnak, ez da, hiztun kopurua absolutua, hiztun kopuru erlatiboa, barne populazioarekiko, hizkuntzaren transmisioaren egoera, hezkuntzan edabidetan eta material elgintzen eta duten indarra, hizkuntzaren erabileraren hazkuntza edo gutxitzea, jarrerak, eta azkenik politika publikoak edo gobernuen eta legediaren funtzioa. Adiezle guztiak hartuta ere, titularra hitz batean esatekoa da, eta da munduko hizkuntzen egoera eta norabidea laburtzen duen titularra galbidea da. Nolabait esango genuke orain arte hizkuntzak, kulturak oro har, dibertsitate ikusgarrian garatu direla planeta honetan. Pixkat giza esperientziaren nabardura aberastasun zabale eta handia gauzatuz. Eta hori posible izan dela, nolabait harreman eta isolamendu erlatiboko mundu batean, ez da? Isolamendu erlatiboa, beti erlatiboa, tengabeko harreman sare bat izan baita mundua, estrukturala izan den garai batean, ez da? Ematen du, bagoa zela, danok ezagutzen ditugun arrazoi teknologiko eta barrengatik, konexio erlatibo hau ere, baina konexio erlatibo estruktural bateko mundu batera, eta horrek gauza askotan eraldat dezakela munduaren dinamika osoa. Eta nolabait dagokigula, ez da, nortasunaren, identitatearen gramatika bat eraikitzea, baina guztiontzat berria den eustazpi edo oinarri teknologiko baten aroan. Esango nuke falta zaigula gramatika hori, falta izan zaiola modernitateari berari identitatearen gramatika. Modernitateak sortu dituela nolabait ideologiak, gramatika ideologioak garatzeko ideia multzo edo ipar ideologiko jakin batzuk, ez da, liberté, egalite, fraternite, eta libertek bere gramatika ideologikoa garatu dituela, eta egalitek ere, batez ere 20. mendean, eta orain berriz ere beste alor batzukin, hor ari garela egaliteari tiraka, baina irukute horretan identite ez zegoen, ez da? Ez zegoen ipar utopiko garrantzitsu bezala, eta ez dugu sortu nortasuna kudeatzeko gramatika sendorik gure ideologia modernoetan, gure mundua gidatzen duten ipar nagusietan ez dago, ez da? Behar bada batzuk, ez da, gure artean, txepetx bera, eta sortu dira horrelako gramatika baterako elementuak proposatzen, baina garbi dago ez duela, kontzeptu honek eta kezka honek, min honek eta utopia honek gaur egungo munduko jardun ideologikoa gidatzen, ez da? Eta orduan hori, ez da, afirmazio bat egin dezakegu, eta da munduan gizakiaren esperientzia, dibertsitatea, berezik hizkuntza eta kulturetan gauzatzen den esperientzia dibertsitatea kudeatzera ausartuko den o ausartuko litzakeen mundu batean, hizkuntzen kudeaketa izango dela gauzarik konplexuenetako bat, ez. Eta ez dakigu egite. Beraz, nolabaituz panorama honetan, ilun honetan, beste gauza askotan bezala, dagokigu utopia dosi bat manejatzea, ez? Nora joan nahiko genuken ikusteko, eta bestetik errealismo eta pragmatismo dosi bat, ez da? Nik nagusiki itzengo dut, lagin zehatz batetik, ez daukat gaitasunik, segurezko beste inork ere ez, munduko hizkuntzen orokortasuna hartu eta gogo eta esanguratsuak egiteko, begiratu nahiko nuke horren barruko lagin jakin batetik, uste dut
ez da lagin esanguratsua, baina hortik egin ditezken gogoetak esanguratsuak izan ditezkela munduko hizkuntzentzat. Batetik horregatik eta bestetik nire autua delako, ez dakit, liburuetatik o irakurritakotik jardutea baino gehiago bizitakotik edo ekintzak sortutako pertzepziotik hitz egitea, eza? Ekintzaren lurraldekoa sentitzen naiz batez ere, eta horrek bere mugak ditu, baina pixkat hortik jardungo dut, eza? Hizkuntza lankidetzatik. Hizkuntza lankidetza, bueno, urte gehiegi ez duen prozesu bat da, ikasten ari gara, proposatzen du zubiak eraikitzea, euskararen ibilbidetik, munduko beste hizkuntza komunitateen ibilbide desio eta ametsetara, zubi praktiko bat, jakintza fluxu bat sortzea, norabide bikoa, eta inspirazio kontrabando bat sortzea, gure esperientziatik, gu pilatu dugun jakintza eta intuizioetatik, besteak egiten ari diren horretara, eza? Eta horretan ari da, nagusiki Garabide elkartea, eta txikiak handi, eta beste hainbat ekimen. Eta lan horretarako, intuitiboki, nolabait, lagin bat hautatu dugu, ezin dugu lan egin, 6.000 hizkuntzekin, eta nolabait gure autua edo autu pragmatikoa izan da, nagusiki Ameriketan, eta maila txikiagoan Ipar Afrikan eta Asian, tamainagatik eskala baldintza batzuk izan ditzaketen hizkuntzekin harremanak trabatzea, ezta? Ameriketan Kitxua, Aimara, hizkuntza maila handienetako batzuk, Nahuatl, Nasa, Guarania, hizkuntza eskala jakin bat duten hizkuntzekin, kurduekin, Asian, Ipar Afrikan Amazijekin, orantxe, orain dela 3 egun itzuli gara hango jardunaldi erdi klandestino batzutatik, eta hoiekin pixkat, ez da. Eta hoietan ikusten denak, eta hoietan bakarrik ez, azken 15 urtetan beste kontinenteetako jendearekin, aurrez aurre, jardunaldietan, eta ikusita entzun dugunak eramaten gaitu berrestera, pixkat UNESCOren begiratua. Ez dago momentuz arrazoirik aurrikuspenak aldatzeko, eta berrestera panorama beltz baten aurrean aurkitzen garela, eta galbidea dela momentuntako norabide nagusia, ez da. Halare, guazen hortik pixkat harago egin dezagun begiratu enfokatuago bat, azken 15 urte hauetako lanean poliki-poliki errebelatzen ari zaigun argazki horretara, ez? Ezintasunen, nagusiki ezintasunen, eta aukera txikien argazkira, ez da? Egiten baldin badugu hizkuntza hauen argazki errebot moduko bat, gainbehera bat ikusten dugu, eta identifikatzen dugu paradoxa oso esanguratsu bat, eta da, behintzat aipatu dituan hizkuntza ez denak, baino gehienetan, azken 25 urtetan, lortu dute askok estatus legal bat, konstituzioetan babestuak dira, komila artean, askok hizkuntza lege bat, lege berri xamar bat dute beren estatuetan, beren diskurtso politikoan, agintarien aldetik, eta askotan dauden mugimendu indigena sozialen aldetik, hizkuntzaren gaia, eta nabarmenago aipatua da, eta bereziki edukazion interkultural bilingüe, edo hezkuntza interkultural bilingüea, izeneko hezkuntza formula bat martxan daukate, azken 25 urteetan. Justu 25 urte horietan izan dute galbiderik, gainbeherarik handiena. Nola esplikatzen da hori? Nola esplikatzen da? Inoiz ez dugu babesik izan, inoiz ez dugu ez gara hezkuntzan egon, inoiz ez gara aipatuak izan konstituzioan eta legetan, orain hasi gara aipatuak izaten azken 25 urtetan, eta gure gainbehera inoiz ez da hain azeleratua izan. Ez da,
arrazoi asko daude, baina, asko luzatuko gineteke honetan, baina, transmisioaren etena azkorra gertatzen ari da, lege babes guztietatik harago, eta, Ekuadorreko datuak adibidez oso nabarmenak dira horretan, eta datuak, ikerketa daturik gainera ez dago ikerketa datu nabarmenik, orduan daudenetan ikerketek hau esaten dute, eta bestetan, egunerokotasun aktivismo honetan, edo zubigintza honetan, ikusten dugun errealitatea da, ez da. Gainera, gertatzen dena da, eta larritasunaren bigarren argazkia da, gainbera honen larritasunaz ez dagoela behar besteako oharpenik. Ez mugimendu indigenan bertan, eta are gutxiago gobernuetan, gainberaren larritasuna gorria egia delako politikoki eta sozialki kudeatzeko. Ez da, orduan, politikoek sentitzen dute, inoiz ez gara, ez dugu gehiago egin, zerbait egiten ari gara behintzat, ez da. Mugimendu indigenak bere fokoa nagusiki eskubide kontzeptuetan jartzen du, eta lurralde eskubideetan, eta bar, baina hemen lan hau ez da egiten eskubideak aldarrikatuta edo eskubide kontzeptuan arreta gehiagi jarrita, eta mugimendu indigenaren ere agendako lehentasunetan ez da hizkuntza bizi berritzea, hitz egite asko zerrezagoa da honetan jardutea baino, akademian munduak ere ez du gehiagi laguntzen, unibertsitatea, akademia mundua beste perspektiba batzuei begira dago, ikerketak egitea interesatzen zaio, tesi doktoralak, nabardurak aipatzea, bere dinamika propioa du, baina ez dago, hizkuntza komunitateen prozesuan ernakuntza horretara emana, ez da. Eta esperantza, nonbait aurkitu dezakegu, hizkuntza aktivismo txiki eta barreiatuan, badira taldeak, elkartzen ari direnak, helduak alfabetatzen, interneten sartu nahian, irrati eta telebista txikia sortzen, hezkuntzan esperientzia mugatuak experimentatzen, korpusa eraldatu nahian, badira, baina horrere, nahikotasun mailara iritsi ezinik, ez da. Oroar munduko herri hauetako biziberritze esperientzia txiki eta partzial hauek ez dute funtzionatzen behar bezala. Edukazio interkultural bilingue horrek ez ditu emaitzak ematen, danodak egun arrazoegatik, eredura ere iristen ez direlako leku gehienetan, ez dutelako lortzen hiztun osoak deitu dezakegun hori ekoiztea. Hiztun osoak, hau da, bere bizitzako funtzio nagusi denak edo gehienak hizkuntza horretan bizitzeko gai izango diren. Hiztunak ez ditu produzitzen hezkuntza elebidin ditutako horrek. Eta produzitzen edo ekoizten dituen kasu bakanetan ere, gero gizartean ez daude funtzio horiek garatzeko tresna. Eta gainera hori baino atzeragoko, lehenagoko eztabaidatan trabatuta ere badabiltza, orain dela 50 urte, gu egon gintezken estadioan, dialektoen arteko talketan, estandar baterako pausoak eman ezinik, alfabetoa estandartzen dutenean ere, garapen terminologikorako argitasun gutxirekin, eta barza. Eta dauden ekimenak, oso meritu handikoak eta interesa handikoak, hoiekin ari da lanean Euskal Kooperazio Linguistikoa, baina oso ekimen barreiatuak eta gabezia gako batekin, ez da, hizkuntza biziberritzeko proiektu biziodun eta estrategiadun proiektu batean txertatu gabeko ekimenak dira, ez da. Eta behar bada horixe dute urrengo pauso, ez da, beren egoera prekario horretan, hizkuntza biziberritzeko bizio eta estrategia artikulatu bat ekoiztea, ez da. Eta, hoxe da pixkat egoeraren argazkietako bat, baina pixkat torlojuari beste buelta bat emanez, badago gap edo eten nagusi bat zeharkatzailea dena munduko hizkuntza ia guztietan, ez da? Eta da,
gaur egun hizkuntza horietako gehienetako, da bintzat nik hemen jarri dudan lagin horretako gurasoen bokazioa, da beraiek, beren praktikan, eta beraien aurrak mundu garaikidean bizitzea. Mundu garaikideari begira daude. Smartphoneak dituzte, nire honek ez dudana, azkeneko herriko indigenak ere, smartphonea dituzte, telebistari begira daude, eta beraien seme-alabek unibertsitatean ikastea nahiko lukete. Hau da, hori da, gaur egun, munduko populazioaren zati handi batek nahi duena, hizkuntza minorizatu hauetako gurasoek barne. Eta, txamponaren beste aldea, hizkuntzak ez daude horretarako prestatuta. Mikel Zalbidek eman dit gaur Sabino Aranaren aipu bikain bat honetarako, ez da? Sabino Aranak esan zuen, que sea apto para satisfacer las necesidades de la vida. Hizkuntza bat, bizitzako funtzioak, beharrak, betetzeko gai izango dena, ez? Eta horixe falta dute, lehen aipatu dituan hizkuntza guztiek, eta munduko hizkuntzen, zati, ikaragarri zabal batek, ez da? Eta, piskat, eten hori kudeatzeko puntuan daude, ez da? Nik predekin asko azken aldian aipatzen dut igelaren metafora, ez da? Aldumen dakizue, nik ez dut probarik egin, beraz, kasu honetan ez naiz ekintzatik hitz egiten ari, baina esaten dute, ura irekiten jartzen baldin baduzu eltze batean, eta botatzen baldin baduzu igel bat, igelak salto egiten duela eta salbatu egiten dela. Baina, ontzi horretan bertan, igela jartzen baduzu horrotzetan, eta jartzen baduzu ura poliki-poliki berotzen, igela hil egiten dela, hotzetan gustora dagoelako, epeletan are gustorago sentitzen delako, berotan esaten duelako, haize goxonagoen berotan, eta konturatzen denerako ura irakiten hasi dela eta salto egin beharko lukela, berandu egida, aguldu egidago. Uste dut hause gertatzen ari zaiela oroar, munduko hizkuntza gehienei gu aztertu edo, aztertu baino gehiago gurekin lanean trabatuta dagoen lagin horri behintzat bai, eta pentsatzekoa da, beste asko ere bide horretan doazela, ez? Ez dakit nola nabilen denboraz, bai. Orduan, honen aurrean aukerak, ez da? Bueno, aukerak azkenean zein da bidea, iztun tipuaren optimizazioa, esango nuke txepetxek, hau da, nolabait, hizkuntza, iztunak, etorkizun batean funtzioak berreskuratu izateko iztunak, beren gaitasunak gehitzea, eta bereziki herri hauetan idatzizko gaitasun formaletarako belaunaldi bat prestatzea, eta bestetik funtzioak eskuratzea. Eta horretan, Euskarak bide bat egin du, baina segurazko herri bakoitzak eta gaur egungo aro teknologikoan, funtzio horiek berreskuratzea zer izan litekeen, nola hasi litekeen, nola trinkotu litekeen komunitatea eta herri bakoitzaren artizautza izango da hori, eza? Eta zorionez, ikusten ari gara, artizautza horren adibideak, eza? Astelenean itzuli ginen Tangerretik, eta han elkartu ginen Argeliako kabiliarrak, Marokoko riftarrak, hau da, Amazigh familiako bi errealitate desberdin, eta lau euskaldun, ez da, bi iparraldetik, eta bi hegoaldetik, han izan ginen pixka kontraste egiten du honekin, polizia deika, ia zertan ari ginen antolatzailei, jai bat ezin ospatu taberna batean, egoera hoietan, baino, ikusi genituen aldibez, kabiliarrak zertan ari diren, eta kabiliarrak ari dira, kafe antzokiak sortzen, eta telebista sortzen, eta gazte aktivistak barreiatzen internet aktivismoan, eta korpusa sortzen interneteko aktivismoaren bidez, ahots korputzari garrantzi gehiago ematen alfabetoari baino,
pentsatzen dutelako interneten etorkizuna eta gauzen interneten etorkizuna ahots kontrolean egongo dela, badabil jendea buruari buelta batzuk ematen, eta aldi berean ezintasun estruktural horiekin borrokan. Orduan, aukera minuskulo eta txiki horietan harremanak sortzea da hizkuntza lankidetzaren bidea, eta hortik ikas dezakeguna ikastea, eta hortik elika gaitezkena hartzea, elika gaitezkena ikusi, eta hortik baitere gure espiritua indartzea. Panorama laburbildu honen ondoren nik uste 3 mezu gelditzen direla hizkuntza kooperazio honetarako. 3 mezu euskararen herritik beste hizkuntza komunitate minorizatu hauen geruza antolatura, bata alarma mezu bat, zoritxarrez eman behar dena, eta askotan alarma mezu hori ematea oso eskertxarreko lana da, baina uste dut alarma mezu hori eman behar dela. Bigarrena, itxaropen mezu bat, eta da esatea, badira esperientziak, badira bizi berritzeko aukerak, sor liteke bizio bat, sor litezke estrategia adarrak, eta badira, oraindik ere, funtzio batzuk berreskuratzeko aukerak. Naiz eta egia den, eta lehen ahaztu zait, behar bada, azken urteotan nibintzat banabilen pelikula behar bada beste erabatera ikusi behar dugula pentsatzen, behar bada mini funtzioetan pentsatu behar da, bizi berritze esperientziaren hasieretan, behar bada pentsatu behar dugu hizkuntza batek ez dituela funtzio guztiak edo funtzio garrantzitsu guztiak bete behar, eta pentsa litekela zenbait egoeratan, funtzio banaketa batez, hor gauza askori buruz hitz egin beharko genuke, baina geratu gaitezen bigarren mezu horrekin, itxaropen mezu bat. Eta hirugarrena erantzukizun mezu bat, ardura mezu bat, Eta esatea, bere hizkuntza bizi berritzea, hizkuntza komunitate horren ardura da. Hizkuntza komunitatearen ikuspuntu holistiko batekin, nagusiki eta leku askotan, eta bereziki hizkuntza komunitate horretako geruza zibil antolatuaren, edo geruza antolatuaren adar zibilaren ardura lehenik, eta horri dagokio bizio bat sortzea, horri dagokio trinkotze prozesuak hastea, eta bestetik hizkuntza komunitate horren geruza antolatu publiko edo politikoari, eta bi horien arteko harremanak sortzeko mezuarekin. Orduan, hirugarren mezu hori, erantzukizunarena da behar bada lanerako mezurik garrantzitsuena. Ez da gizan bat minutu ditu da, Iñaki? 10 minutu. Eta nik uste guzti hori egin behar dugula, gure prozesuan aurrera, edo atzera, gauza batzutan, Mikelek esango luke bezala, egiten dugun bitartean, guri iruditzen zaigu gure ibilbiderako ere aberasgarria dela begiratu unibertsal hau edukitzea, begiratu unibertsal praktiko eta zubigile honek denok aberasten gaituela. Esango nuke korapilo unibertsal batean gaudela. Gure lana eta gure ametsa ez dela bakarrik euskara izeneko hizkuntza baten lana eta ametsa. Hizkuntzen lehia hau, hizkuntzen ametsa hau, mundu mailako korapilo baten barruan kokatu behar genukela. Eta hor, munduko hizkuntzen plazan, munduko hizkuntzen enparantzan, euskararen estana, euskararen txosna, badela esanguratsua, badugula funtzio bat betetzeko. Ikas eta irakatz, badugula zer ekarria, gure 60, lehenago, baina lehenagotik gatoz, eta besteak beste euskal pizkundearekin zorretan gaude, baina
bereziki 60 urteko gure ibilbide erren honek, gehiegi handiatzi gabe, pilatu duela munduan urri xamarra den jakintza bat, urri xamarra den egiten jakite bat, eta izan gaitezkela zentzurtan, askoren inspirazio iturri, kontraste iturri, ez eredu, ez dagoelako honetan eredurik, ez da? Hitz gordinago batzuekin esateko, minbizitik gatozela, eta minbizia gorputzean daramagula, eta beste hizkuntz komunitateekiko elkarrezketan ere, mezua dela, minbizia daukazue, eta gainera minbizi termila daukazue kasu askotan, ez da? Guk, 60 urte daramagu, minbiziaren aurkako terapia esperimental bat bizitzen, eta garatzen, eta oraindik hemen gaude, eta bizitzek aurrea jarraitzen du, eta gure gorputzak indartze sintoma interesgarriak ere baditu, eta kezkak ere bai, ez da? Eta, bueno, ez da, terapia trafiko horretan kokatu gaitezke, eta uste dut gainera terapia trafiko horretan kokatu gaitezkela gure prekarietatetik, bai, dena, osea, segurazko ebraiera bagina, zailago genuke lan hau, besteak beste prekarietatetik edo prozesu izaeretik sinesgarriago zaielako munduko hizkuntzei gure esperientziarekiko trukea, za? Askotan Euskal Telebistara ematen ditugu, baina gehiago interesatzaile Euskal Herri Irratia, Oiparraldeko Biriatuko ikastola sortu berria, edo Tafallako ikastola, eta bar, ez? Eta nik uste, eta 5 minutu baldin baditut, honekin bukatuko nuke, ez da, gure barne begiratutik, ez da, munduari buruz hitz egin dut, eta guzer, ez da, batetik nola kokatzen gara mundu horretan, eta bestetik zertan ari gara, ez da, gure biziberritze prozesunek zuhaitz baten egitura moduan azaltzeko aukerak ematen ditu, ez da, adarrak, korpusa, hezkuntza, kulturgintza, hedabidegintza, helduen formazioa, administrazioen euskalduntzea, lan mundua, famili transmisioa, bai baditu estrategia dar, nahiko ondo funtsatuak, eta guztiaren enborraren azpian, ez da, sustrai moduan, nolabaiteko konvergentzia ariketa bat, 60 urte hauetan egin duguna, bai korpusean da bai beste gauz askotan, herri zatitu eta zolo honetan konvergentzia ariketa interesgarri bat egin dugu, eta bestetik guzti honen alde emozionala, autokonfiantzazkoa eta autoestimazkoa, eta guzti hori. Azaldu ezakegu zuhaitz bat moduan gure prozesua, zuhaitz horrek 2 etapa ditu, ez dugu ahaztu behar. Etapa honen lanik zailena frankismoan garatu zela, instituzio publikorik gabe, eta laguntza edo babes legalik ia gabe garatu zirela korpusaren, erabidegintzaren, hezkuntzaren eta intuizio funtsezkoenak, eta hori herri askorentzat oso jakingarria da. Bestetik, nun gaude, ez da, aizkorrin egongo ginela uste genuen, eta Urbiako lainopean gaude, ez da, zekit ezagutzen duzuen, Arantzazu, Urbi, Aizkorri, eta, 60 urte ondoren, ez gaude aizkorrin, ez gaude aizkorriko maldetan ere, nik uste Urbiako lainopean gaudela, meritu handiko ibilbide bat eginda gero, Arantzazutik Urbiara, baina erdibidean, eta Aizkorriko arkaitza aurrean dugula, eta lainopean ere esango nukenik. Uste dut koiuntura honetan bizioa, torkizun ikuspegia berrekoiztea dagokigula. Eta bizio berritu horretatik estrategia darrak berriz markatzea, galdetu behar dugu zein den gure ereite estrategia. Besteak beste, igual de eredua ere berpentsatu behar dugu, eta eredu bat sortu euskalo. Zein da gure ereite estrategia, gure transmisio estrategia, zein da gure euskalgintza sozialaren barne artikulazio estrategia, zein da gure unibertsitate estrategia, euskal unibertsitatea sortzea edo ez, zein da gure hedabide estrategia, EITB-en jartzea fokua edo melodia zabaltzea, zein da gure gure estrategia darrak berpentsatzeko aroan gaudela, eta egin dezakegula.
aldatzen ari dira hainbat parametro, eta ez nahi usatuko, baina bereziki belaunaldi berrien atxikimendu modalidade aldatu da, garai likido hauetan, eta hori inkorporatu behar dugu nik uste gure biziora. Bueno, hezkuntzan apostu erraldoia egin dugu, azken 60 urtetet hasita, baina bereziki publikoki azken 30-40 urtetan, eta orain horma bat daukagu aurrean. Kok esango dute, erabileraren norma, bai, erabileraren norma, baina jarri ez egun apelidu zehatzagoa, ez da? Eta besteak beste, lan munduaren norma. Helduko diogu lan munduari, orain dela 50 urte, hezkuntzaren munduari heldu genion sinismen aurrekontu eta gaitasunez? Egin dezakegu, uste dut horretarako puntuan egon gaitezkeela, ez da? Zentzu honetan, iruditzen zait, badirela, aurrera begiratzeko espazio berriak irikitzen direla. Eta zorionez, eta honek hau xedua dut azken esaldia, denboragatik kezkatuta bazaudete, uste dut baditugula aukerak. Zoru komuna aipatu izan dugu azken urtetan, eta zoru komunaren ideia oso ondo dago, baina zoru komuna koska bat igotzekotan. Ez denen arteko zoru komuna gutxienekona rebajatzeko, ez da? Ze koska. Nik uste dut zoru komun horretatik jauzi berriak egiteko adina kontsentsu eta artikulazio, bi hitz desberdin dira, kontsentsu eta artikulazio lortzeko baldintzak sortu direla azken aldian, ziklo politiko armatuaren bukaerarekin eta beste hainbat gauzarekin, baldintzak sortu direla bai gure hiztun komunitatearen geruza politiko instituzionalean, eta bai gure hiztun komunitatearen geruza antolatu zibilean. Uste dut giro berri bat sortzeko aukera daukagula, baina aurrera egiteko, ez bataz besteko epel batean geratzeko, eta hortik begiratu dezakegula eta egin dezakegula ekarpena munduko hizkuntzen panorama honetara. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, transmititutako edukiengatik eta horren arduratsua denborarekin izateagatik ere. Galdera erantzunetarako txanda daukagu, seguru ugariak direla eta. Kaixo, oain dela 2 urte, Ekoren nago nintzen, eta nire asmo izan zen, nire... Barkatu, asola zaizu zure burua labura aurkeztea? Non nahi zer? Zeure burua labura aurkeztea. Mikel Morris naiz, iztegi gintzen aritzen dena, eta, barkatu, oain dela 2 urte, Ekoren nago nintzen, eta nire asmoa, oetoko izan zen, bertoko kitsua dun jendeekin hitzitea, eta nire asmo izan zen patipat oie laguntzia, neuk bakarrikan. Patipat iztegi gintzen. Orduan, Otabaloko jendeekin dizi nuen, da gero Amazonian ordea koka, ez horrein koka zaten dutean, baina Francisco horrean, baina mundu guztia zaten du koka. Eta bertan oso ondo, eta hori ara joan baino lehen, bertoko iztegia, haundiena, el diccionario quechua, castellano, castellano, quechua. Eta pintzat quechua, castellano partia, ingelesera itzuli nuen, pixkat ariketa bezala. Eta erakutsi nien ondo, eta esan nien, pintzat, zuek, zuen hizkuntza salbatzeko besteak beste, zuen korpusa garatu behar duzue, eta adibidez iztegi on bat. Eta gero erakutsi nabidez erderazan etxar, eta beren iztegian bizpairu hitz dakitxo. Para no zaten da echo de menos, echar un trago, echar otras cosas.
ez da esango. Eta hori no esaten da, kitxueraz, yo lo habría hecho si hubiera podido. Loko gauza, eso no sé. Eta haiek inai zuten apati bat, txuri baten izena, eta maia no esaten kitxueraz, no esaten da, egazkin onzia, portaaviones. No necesitamos eso, eta baina bintzat, eskolaten erabiltzeko bintzat terminoak sorta bat dira. Eta gainera izan nien, duainik ingo de lana, bitu. Eta, baina azken batean, arazo zen, no money, no honey. Dirurik gabe, lanik ez. Eta, muchas gracias, baina nire apegi, made in Sweden apegi hau, giri hau, honek dirua, eta diruen zain, eta hori izan arazo gainera nietzat, bertan nenguelean, eta gainera internet bitartez Peruko jendeakin iziten dut, antzoko zerbaiteko, kitxuera gazalaniazko iztegi handi bat, funtziontzen duen iztegi bat, egitea, barazken bation, no money, no honey, hori da arazo gainera. Hori den dizu, usa pala. Ez dakit erantzuna eskatzen duen, nik uste bere baitan balioa duen zera dela, eta hori izan, ez da, bideo honetan zailtasunak handiak dira, eta barne kontraesanak, iztun komunitate bakoitzaren barne kontraesanak, ezintasunak, klientelismoak, gauza asko aurkituko dugu bidean, baina galdera da, nola ehun dezakegun, ez? Sare hau, eta nola inspiratu edo renaldu ditzakegun prozesuak zubi gintza honetatik, ez? Beste galderarik? Bueno, nola inorestan... Asnitzeke? Bai. Nola inorestan aurkezten gauza mamitxoa horik esaten, alegia galdera mamitxoa esaten. Ni profitatu nahi dut, baletu nahi dut. Zeure burua aurkeztu? Bai, hori da, astu dut. Joakin Zubeldia naiz, erraniko semea naiz. Eta une hau, une hitz hau, profiten nahi dut, Jon Sarasuari eskerrak emateko. Hiru gauzagatik, kronologikoki. Lehendabiziko, oandala 30 urte hola, izan zenuen ausardiagatik, gaztetasunaren ezagarria izaki, ausardia, tongo bersoa botatzen unian. Bigarrenez, oindala urte pare bat edo, Uxue Albertirekin egin zenuen Kafkaren alkia ikuskizunean agertu zenuen indarraren gatik. Eta gaur izketa txiki hontan, izketa maiko, ez da izan txikia, baina erakustu dezun jakinduaren gatik, ez dakit nola da. Mil esker. Eskerrik asko zuri, ez da inoa esan. Besterik. Kexo, galdera eukiko dituz. Lionel, zeure burua. Lionel Joli, Euskararen historia sozialean lan egiten dut, euskaltzen dira. Ikusten da, hizkuntza eta kultura paraleloak direla. Alegia, hizkuntza bati, kultura bat dagokiola, printzipioz, zuk aipatu duzun moduan, historikoki. Alegia, hasian hizkuntza bat erabiltzen dela, mundu ikuskera diferentea da hemen dugunarekiko. Bai, ikusten da baita ere, aipatu zuzunez,
nahi bat dago indigenen artean, eta gure artean ere bai, modernitatearekiko. Eta modernitate horrek dakar, Otegik La Pelota Baskan aipatzen zuena, Euskaraz McDonald'sera joatea. Eta berak ez duen, guk ez duguna Euskal Herri bat, baldin bada hamburguesak hartzera joateko besterik gabe. Alegia, dialektika bat dago gure artean, eta orain ikusi dugu hiztegigintzarekin baita ere esaten dugu. Behar dugu hizkuntza bat garatua, baina garatu ala ez aldugu bultzatzen modernitatearen nahia. Alegia, beste mundu ikuskera bat bultzatu mundu indigeno horretan. Hori da galdera bat. Eta bigarren galdera da, badira zure esperientziatik, munduan zehar badaude eztabaidak ea crecimiento de crecimiento, croissance de croissance. Ea krezimenduaren mundu horretan, ekonomikoa diot, posible alda hizkuntza horiek osasunerantz eramatea, ikuspuntu teologikorik gabe, teleologikorik gabe, azkenean badakigu sekula ez garela salbatuta egongo, baina baldago osasuntzu izatea krezimenduan dauen mundu batean, edo dekrezimenduan sinetzi behar du, baita ere lurrak ala eskatzen duelako. Bi galdera horiek. Bai, ez dira erantzuteko horrexak nire aldetik behintzat. Hizkuntzaren eta kulturaren artean badago dialektika bat, baina nik uste dialektika hori modu sortzaile batean bakarrik erantzun litekela, eta Euskararen herriak hala egin duela, ez da, jarraiduraren, norbere kulturaren, ibai edo emari horrekiko jarraiduraren nada ariketa bat, baina irekiduraren beste bat, bai? Jarraidura eta irekidura txirikordatu egin behar ditugu, ez da? Teknologia berriek, une oroko eragin eta zirkustantzia berriak ematen digutenela, ez da? Orduan, hiztun komunitateen bideak ezin du jarraidura huts izan, guk hala egin dugu, bai? Azken 30 urteotan Euskararen ametsa, laburbilduz, ara esango nuke gainera, 60 urte hauetako Euskararen biziberritze modernoaren prozesu honen azpian dagoen ametsa nolabait formulatu beharko bagenu, izango litzateke gure gurasoek amestu zutela gu Euskaldun osoak izango ginela, hau da, funtzio guztiak Euskaraz betetzeko gai izango ginela, zetorkigun mundu garaikidean. Zetorkigun mundu garaikiderako prestatu gintuzten ikastolek eta gainerakoek, za? Jakina horrek gurean ere eragin du, askotan indigenak esaten diguten zerbait, ez da, eta zuek ez ote zarete hizkuntza zentristegiak izan, bai? Eta euskal kulturaren edo euskal emari kulturalaren hainbat gauza ez ote dituzue atzean utzi. Behar bada bai, eta nik neronek ere, uste dut, haustailegiak izan garela, eta hainbat gauza niretzako oso funtsezkoak direnak atzean usten ari garela eta guzti hori. Baina alternatiba zein da, esan edut. Alternatiba gizarte garaikide baterako prestatzen zarenean, aldaketetarako irikita egon behar duzuta momentu enten, Euskararen bidea hori egiten ari da. Besteetan ere, nik uste dut besteek ere, egin behar dutena euren bidea mundu garaikidean bizi dira. Osea, mundu garaikidean daude smartphonearekin datoz, ono datozen, indigenak oro, behintzat guk konbidatzen ditugunak. Hor daude. Kontua da, guk egin duguna, o egin ez duguna, baina nola liseritzen dugu gure emari kultural zabala eta hor dauden elementu kosmovisional, kultural, komunitario, filosofiko eta gainerakoak gaur egungo aro honetan, ez da?
liserik eta komplexikoa da, ez da? Baina uste dut, teorikoki behar bada esan dezakegu A edo B, baina praktikan uste dut bidea aurrera egitea besterik ez dela, ez? Eta bigarren galdera berriz iruditzen zait gehiago teoriaren eremukoa zer eginaren eremukoa baino, bai? Ze teoriaren eremuan nire ados egon niteke, eta garbi dago kapitalismo azeleratu baten albo ondorioak direla bizi ditugun gauza asko, eta beste hizkuntzen galera ere neurri handi batean da. Eta behar bada, auskalo, torriko dela kapitalismoaren azelerazio bat, kapitalismoaren deseraikuntza prozesu bat, asko esatu dute moduan, erregai fosilen merkeen aroaren bukaeraren ondoren, beste kontrakzio fase bat kulturena, etorritezke gauza asko. Baina une honetan daukagu, eta galdera da zer egin. Zer egiten dugu gure hizkuntza lehenbizi berritzen aurreratzeko, eta zer egiten dugu besteekiko zubigintzen ari garelarik, hizkuntza bizi berritze prozesuak ernaltzeko, ez? Eta horretan, desazkundearen galdera plano teorikoan geratzen da. Guk gaur eta hemen egin behar duguna, uste dut badakigula nondik joan liteken, ez? Beno, denborak aurrea egiten dula, azkeneko galdera batekin amaituko dugu oraingo saioa. Baldin badago beste galderarik behintzat. Nik neuk egingo nizuke bat ordun. Nola kudiatu zuk esandako lehenengo bi mezuen arteko harreman dialektikoa? Alarma eta itxaropena. Izan ere, alarmarekin eta muturrera eraman da gainbera animikoaren arriskua badago. Eta gertatu izan da, eta gertatzen da hainbat lekutan. Bai, bueno, hor dago zailtasuna ez da. Nik uste oraindik eta zuk ere pixkat ezagutu dituzu, eta beltzean mintzo dokumentala ikusi duzu, baina hor egiten da olako 18 indigenekin egiten da olako errepaso bat, zertan zaudete, nondi zatozte, zein da zuen ametsa, zein dia zailtasunak, nola begira zaudete, eta dokumental horretan agertzen dena, eta zorionez, ez da etxipena, badago oraindik herri hauetako gehienen zuntzetan, badago ametsteko gaitasuna sortzeko adina erregai, badago oraindik bizirik famili transmisioa lekurik komila artean babestuenetan edo gune ruraletan eta bar, oraindik hor dago, aukera hor dago. Leku gehienetan esaten dugu, euskararen egoera duela 60 urte, etzen zuena baino hobea. Eskala aldetik ere gehiago zarete, kabiliarrak adibidez, riftarrak, gehiago dira, eta tresnak badituzte, eta aukerak, euskalo historiak ze fluxu eta refluxu ematen dituen ez da, baina nik uste etxipenarekin, ez goazela inora, eta orduan alarma mezutik itxaropen mezura pasatzeko guk besteak beste erabiltzen duguna, da esatea ez gaitzazu eredu bezala baina, badira esperientziak, eta esan dut, nire herriko ikastolako lehen aurra naiz. Eta ez genuen materialik, eta ia liburu gabe ikasi dut nire bizitza osoan, eta prekaritatean hasi ginen, eta momentu honetan nire bizitzeko funtzio guztiak euskaraz betetzen ditut. Euskaraz esnatzen naiz, euskaraz pentsatzen dut, euskaraz hitz egiten dut familikoekin, funtzio familiarra, euskaraz entzuten dut irratia, euskaraz egiten dut lana, eta nire bizitzako funtzio informal eta formal guztiak euskaraz betetzen ditut. Posible da, eta ibilbide hau egia da. Hiltuta gauden sentipena, ez? Hortxe.
Bueno, eskerrik asko, Jon.
Bueno. Egunon, beraz, Alenvio ikerlaria soziolinguistikaz mintzatuko zauku, transfrontalitateak hizkuntza gutxitu baten estatusean duen edo izan lezaken eraginaz hain zuzen. Alenvio CNRS-eko Centro Nacional de la Recherche Scientifique delako horren ikerlari zuzendari da dola aspaldi, lehenik erran behar dut Nafarroan ere bera Bordele inguruko medok famatuan sortua dela, eta hango mahatsak, ardoak eta kulturak ere ez zaizkiolarik arrotz. Hortzitanera izan da bere lehen hizkuntza eta jardun literarioa ere izan du ezin hobeki menderatzen duen bere hizkuntzan. Lehenbiziko lanak edo lan batzu egin zituen lehenik lexikologiaz eta dialektologiaz eta gero hizkuntza batek erakusten dituen objektu singularrak baztertu gabe goiz sartu zen soziolinguistikan. Gizartean hizkuntzak duen lekua ikertzen du, Europako egoera desberdin anitzetan tipologia bat eraiki naiz. Azken proiektuetan Rusian ibili da, hango kareliar hizkuntza ikertu du eta ondoko hizkuntzen egoera ere bai, eta ikertzen dituen nozioetan territorioa edo lurraldea nik litxa proposatzen dut, ezakit itzultzaileak onartuko duten marge edo frange itzultzeko litxa ni dilindan den zerbait. Hizkuntz elaborazioa ere zer ote diren horiek argitu nahian dabil, argi horren izpiak agian emanen dizkigu, Alain, zut duzu hitza. Merci à tous, merci. Mil esker Euskaltzaindiari, mil esker Charlesi. Bai, mil esker Jon Andereok. Beraz, nire hitzaldia oraintxe hasiko dut. Euskal Herriaren ikuspegi batetik, ikusita ze nolako harremanak izan ditezken muga batetik bertzaldera dauden hizkuntzetan. Hizkuntza marginaren edo bazterraren kontzeptua aipatuko dut, oraintxe azalduko dizuet. Zerrenda linguistikoa ematen da Katalunian, Aragonen edo Alsazian ere bai, gehien bat estatu muga bat edo estatu barneko muga bat agertzen da. Eta hori da A eta B multzoen arteko muga markatzen duen eremua, hain zuden, hori da, bi multzoen arteko eremu hori. Beraz, A dugu eremu politikoa eta B linguistikoa, eta horrekin representazio partikularizanteak sor daitezke, eta hori ematen da alemanarekin edo bulgarierarekin. Eta horrek eragin gutxi izan dezake hizkuntza horren gainean edo bestela eragin nabarmenak izan, adibidez Alsazian ematen denarekin, non idatzizko bertsioa aleman estandarraren eta idazkera propioaren artean kokatzen den. Eta zerrenda hori edo margen hori individualizatu egiten da, kasu batzuetan Norvegian bezala edo finesarekin. Beraz, franja bezala edo margen bezala, realitate politiko-administratibo bat daukagu, eta hori Kataluniako franja ematen da, konfigurazioa hori maiz ematen da,
Eta adibide asko eman genitzake eta Euskara norki horietako bat izan daiteke eta Frantzian eta Espainian bi herrialde hauek aipatzekotan bakarrik oil hizkuntzak baztertzen baditugu bretoia, korsikarra, galiziarra eta asturiarrak gelditzen dira kasu horretatik aparte. Eta beraz, zerrenda horrek bi lurraldeen arteko lotura egiten du, naiz eta estatuen arteko muga bat izan, hemen ikusten duzue franja edo linguistiko hori, eta eredu hori egiteko Kataluniaren eredua hartu nuen, franja hitza erabiltzen dute katalaneraz, eta beraz horrek adierazten du forma luze bat, eta bai Katalunian, bai Alsazian eta beste leku batzuetan ere balio duen eredu bat da. Beraz, onartu behar dugu dena den, askotan ematen den kasu hori benetako zerrenda bat edo margen bat dela, zerrenda bat, badibidez Gazako zerrenda aipatzen den kasuan bezalase, beste leku batzutan aldiz, franja hori ez da ematen muga oso markatua baita. Erakargarritasun eremua da ere zerrenda hori, jatorrizko hizkuntzaren eremutik kanpo, horregatik, adibidez, jendeak irakasten du arrazoi ekonomikoengatik, ondoko herrialdearen hizkuntza hori gertatzen da Alsazian, non jendeak alemanera estandarra ikasten duen arrazoi horiengatik. Eta gauza desberdina gertatzen da Ipar Euskal Herrian, frantses aldean, beraz, Euskara batua ikasten da bai atxikimendu kulturalarengatik, baita ere arrazoi ekonomikoengatik, Euskal Autonomia Erkidegoan dauden lan aukerengatik. Eta eragin eta erakargarritasun eremu horretan ere, gaztelania ere ikasten du jendeak eta bereziki Hendaiatik Donibane Lohitzunera arte. Horrek erakusten du beraz Frantzia eta Espainiaren arteko muga desegiten joan dela, trukak eta ekonomikoak handitzen joan direla, ingurune jarraitu batean Donostia eta Baiona artean beraz. Euskarari dagokionez, Gipuzkoako euskaldunak bizi dira gainera Hego Lapurdin, eta mugaz gaindiko joerak eta aktibitateak ematen direla. Beraz, erakargarritasun eremu horretan ikus dezakegu bi prozesu ematen direla Euskararen estandardizazioari dagokionez. Alde batetik, hegoaldeko, bereziki Gipuzkoako barietate primarioak helduz zaizkigu batuarekin nahastuta, eta horiek dira hegoaldean ematen den hizkuntza politika determinatu batekin, eta hizkuntz praktika hori batuan oso oinarritua dena. Bestalde, barietate horretan, Ipar Euskal Herrian beste barietate primario batzuk aurkitzen ditu, bereziki euskalki kostatarra, Lapurtera eta Baxe-Nafarroaren arteko nasketa bat dena.
Zer gertatzen da, muga eremuetan euskara baritate desberdin horiek ematen direlarik. Ikusteko zenolako aukerak ematen diren, lehenik 3 edo 4 irizpide edo parametro emango dizkizuet. Lurraldekoa, demolinguistikoa, hizkuntzaren bizitasuna eta egiturak eta glotopolitikoa. Artetik, glotopolitika terminoa aipatu nahi dizuet, Marsaresi eta Gezpenek asmatu zuten. Horrek aipatzen ditu gizartearen goi mailetako politikak, bereziki arau eta lege bidez egiten diren politikak, eta horrek biltzen ditu ere oinarriko gizarteak konsienteki, ala inkonsienteki bideratzen dituen politikak. Lehenengo 2 parametroak 3 klase ematen dizkigute. 3 klase horiek dira lehenik, aurreko 2 parametroekin alda daitezke. Eman dizkizuetan parametroekin hor glotopolitika daukagu. Hau geroko da. Beraz, lehen klasea, beraz, banaketarena da. Banaketa harmoniotsu bat egiten da mugaz 2 aldeetan. Bigarren klasean hor hizkuntzaren lurraldeak dinamika propioa dauka, eta 3. klasean banaketa oso desorekatua dago, oso margen minoritarioekin, eta baten edo bestean dagoen dinamismoak ez du ondoko hiztun komunitatean eraginik. Lehen klasean aurkituko ditugu hizkuntza batzuk gutxi gorabehera modu orekatuan banatuak, eta ez da bat besteak baino marginalagoa. Kasu frantsesa aipatzekotan eta franko-provenzala aipa genezake, 3 herrialdeetan banatzen dena, Frantzia, Suitza eta Italian ematen baita. Beraz, lehen klasean sartuko genuke Italian, Aostako haranean asko ematen baita, eta gero Suitzan ere bai. Bigarren klasean sartuko genituzke desorekatuak diren hizkuntzak, eta hor ikusten da, alde batean hizkuntza batek leku asko okupatzen duela, eta bestean ordea ez. Baina, alere, osotasun bat agertzen da, naiz eta desoreka hori ematen den osotasun bat agertzen da, eta horregitik aipartzen da franja izen hori. Eta badago interakzio zer bat, hizkuntza eremu oso horretan, horrek suposatzen du zerrenda horrek baduela autonomia maila bat.
bereziki parametro glotopolitikoak behar bezala kudeatzen badira behintzat talde batean. Eta konfigurazio horrek individuazioaren bidea idekiko badu, hori behintzat Alsaziaren kasuan ematen da, beste kasu batzutan ez da batere gertatzen, eta gehienetan bizi berritze prozesu bat ematen da, eta Euskararen jardunak hemen horren eredu izan dezakegu. Hirugarren klaseko hizkuntzak dira, mugaz gaindikotasun txiki-txikia duten hizkuntzak, bai lugaldeari dagokionez, eta bai demolinguistikoki. Adibidez, Oksitaniera, Aran ibarrean badira 10.000 bat biztanle, Italiako Oksitaniar ibarretan 175.000, eta parean badira Frantziako zati Oksitaniarian 15 milioi biztanle, beraz asko zaundiagoa da. Bi bazter horietan dinamika propioa garatu dira, baina ez dute eraginik izan beste eremuetan. Bereziki Aran ibarrean, Oksitaniera koofiziala da, espainolarekin eta katalanarekin batera, 80 geroztik. Eta are gehiago, 2006-2010-tik Kataluniaren estatutu behian idatzia izan baita. Naiz eta egia da oso simbolikoa izan. Oraingoz, horrek ez du eraginik izan, eta ez da sinergiarik sortu behintzat Oksitaniari dagokion beste lujaldeetan. Beraz, sarrera doi bat luze horren ondotik, aipa dezagun Euskara eta Ipar Euskal Herriaren adibidea. Zeren hizkuntza bazter edo margen hori aipatzen baitugu, aipatuko dugu hemen mugak ze eragin duen Ipar Euskal Herrian. Euskarari dagokionez, beraz, litx motako bazterrean dago, beraz, edo franja motako bazterrean, lehen esan bezala, eta gutxi gora bera, lujalde politiko-administratiboaren 15% dagokio. Nik tradiziozko deitzen dudan hizkuntza lujaldea begiratzen badugu, hau da Euskararen transmisio eremua, Nafarroako eremu juridikoki mistoa barne, proportzioa handiagoa da, eta gutxi gora bera eremuaren eren bati dagokio. Demografikoki begiratzen badugu, 10% jausten da proportzioa. 70% EAN eta 20% Nafarroan. Eta pisu ekonomiko apalagoa du, bereziki kostaldean dagoelako pisu hori. Baina kostaldean frantsesa gehiago sartzen da, turismo eta zerbitzu jarduera gehiago dagoelako. Eta gainera, azpi multzo horretan, bereziki behaben, Baionan gelo biarritzen, Oksitaniera gaskoi geruza bat ere bazen, eta bada oraindik pixka bat, naiz eta orain Euskararen presentzia gora egin, eta beraz dinamika soziolinguistikoaren kudeaketa horren araberakoa izan behar den orain. Ego Euskal Herrian, Euskararen dinamika demolinguistiko eta soziolinguistikoaren epizentroa Euskararen tradiziozko eremuetan dago ere. Oroak hirigune ekonomiko nagusiak ere barne dira. Beraz, Euskararen dinamika soziolinguistikoan gehiago barneratu dira, naiz eta hala ere gaztelaniago gehiago sartu hor Bartzelonan baino. Iparraldeko ezaugarri glotopolitikoi dagokienez, Euskararen aldeko mobilizazio orokorrean parte hartu du eta parte hartzen du, baina
Baina EAN eta Nafarroan euskarako ofiziala denez eta iparraldean ezin da maila horretara igo. Hala ere, bazterraren muga eraginez, Ipar Euskal Herrian euskaren irudia hobetzen da, eta prestigio gehiago ematen dio estandardari. Mugaz gaindikotasun hori esker. Beraz, planteamendua eta funtzionamendua zabaltzen badira ere, hizkuntza teilatu bera elkarrekin lantzea onartua dago. Bada, barkatuko didazue metafora, baina hizkuntzaren bi alderdiak maila berean kontuan hartu behar dira. Bat, estalki orokorri edo teilatu orokorri, dinamika soziolinguistikoa, eta beste aldetik ezurdura, hau da, forma arautuak, bateratuak eta forma historikoak, iparraldekoak barne. Beraz, katalanarekin konparatzen badugu, Pirinioen bestaldean, Juzion eskualdean, hor ere parametro linguistikoak definitzen du, baina egituran ez da hain funtsezkoa izan. Eta beraz, oartzen gara, mugaz gaindikotasun mota horietan, ahalmen gloto politikoak hizkuntzaren bizitasunari eragiten diola. Gizarte eta kultur irudikapenetan, bertako hizkuntzari ematen zaion lekuaren arabera. Nire ustez, konpara daitezke Juzioneko egoerarekin. Nunbait, zentzua hartzen du, hizkuntza irizpide horrek zentzua hartzen du, baldin eta hauek guztiak batera kontuan hartzen badira, eta lotzen badira. Bat, hizkuntzaren egoera, estatuko eta eskualdeko egoera politiko eta administratiboak, hizkuntzaren aldeko tokiko eragileen egituratzea, eta dagokien gizarte mugimendua. Ikus daitezke Lontzi Amado Bortaireren tesia, adibidez, tesian aipatzen dituenak, 2012ko bere lanean, hau esaten du. Bi eremu behatuz, bi eremu horiek dira Euskal eremua eta Katalana, baina frantses aldetik, ohartu gara, funtsezko ezberdintasuna dagoela, Euskararen eta Katalaren aldeko mugaz gaindiko ekintza publikoen eraikuntza kolektiboetan. Euskal Herrian dirudienez, hizkuntza kontzientziak egituratzen du, eragile kolektiboen antolaketa. Eta Katalunian diruenez, nortasun baliabidea zabalagoa da, beraz, eta mugaz gaindiko esperientzia egituratzen duena hori da. Beraz, Euskal Herrian Katalunian mugimendu soziala ahulagoa dagoenez, tokiko egoerak oso ezberdinak direnez, eremu publikoetan ezin du egiazko pisurik izan. Eta beraz ezin da, Frantziako Katalunia partean, hizkuntzaren gizarte mugimenduen ganako laguntzarik osatu. Zinez, ezin zaio egiazko pisurik eman Euskal Herriari konparatuta. Azkenik gehitu nahiko nuke, datu horiek lotu behar direla ekonomia eta demografia datuekin. Hor ere, ezberdintasun bat bada, Ipar Euskal Herriaren eta Juzion eskualderen artean. Ipar aldean oroak dinamika indartsuagoa eta sendoagoa da, naiz eta zuberoan demografiak eta ekonomiak bera egin. Bertako hizkuntza txikitzen dute eta txikimendua handia diote. Aurrekoak kontuan hartuta, ejan behar da, Euskararen
mugaz gaindikotasun horren eragina dela eta Ipar Euskal Herria gure lehen aipatu ditudan klase horietatik bigarrenean dagoela. Eta aldiz, horiek kontuan hartuta, Juzion eskualderentzat ez da hain argi. Izan ere, dirudienez, katalanaren beste hizkuntza eremuarekin elkarrekintza gutxiago dago. Ipar Euskal Herriaren eta hegoaldearen artean baino. Ipar Euskal Herriak funtzionamendu autonomia zerbait atxiki du, eta aldi berean parte hartzen du hizkuntzaren dinamika orokorrean. Simboloari dagokionez, barkatu, hemen ez dut aurrera egin. Beraz, kapital simbolikoari dagokionez, hizkuntzaren estatutu juridikoak ezberdinak dira, eta horrek ahulezia sortzen du, eta estatutu desoreka sortzen du. Euskal Herriko eskualdean artean. Hala ere, horren konpentsatzeko, dirudienez, Ipar Euskal Herrian bada gizarte kohesioa handia eta mobilizaziorako gaitasuna handia du, entitate juridiko bakar gisa egituratzeko. Orduan, lehenik izan zen PI Bask edo, deituzten eskualdea, 1997an, Euskal Herri eremua edo, eta geroztik, askoz hobeto, 2017ko urtarrilaren lehenaz geroztik, Euskal Hirigune elkargo behia. Frantziako hezkuntza sistemak ere bezain ongi erabili beharko dira. Hezkuntzari dagokionez, Ipar Euskal Herrian, emaitzak ez dira euskara ofiziala den tokietan bezain onak, baina hala ere gorako joera hasi da eta orokortzen ari da. Eta hori bi adintarteetan, 25-34 urtekoetan, eta 16 eta 24 urte artekoetan. Hori da Eusko Jaurlaritzak egindako inkesta soziolinguistikoaren emaitza. Hala ere, joera naiz eta baikorra izan, ageri da bereziki Beaben edo, Biarritz Angelu Miahitzen, Baionan, eta Nafarroa berean eta Siberoan. Baina hor, kontua da, baserrialdea usten ari dela, eta beraz demografiak behera egiten du, eta hori ez da Pirinioetako eskualdeetako berezitasuna. Uste baino lasterrago mintzatu naiz, baina errepikatu nahiko nuke horren ondorioa dela, hurbilpen horren ondotik, iparraldearen zatia, Euskal Herriko beste partei arabera, beste begira, litz modukoa dela edo franja modukoa dela. Hau da, osotasunarekin lotua dagoela, zatia handienarekin lotua dagoela, osotasun historiko, kultural eta politiko horrekin lotua dagoela, nazional horrekin, bajatuko didazue. Eta nik uste dut, baina idatzizkoan garbiago agertuko da, uste dut dinamika propio bat sentitu dudala, eta ez dena elkarrekintzak dituena, beste lujaldearen gainerateko lujaldearekin. Barkatu, irakurketa pixkat, tarteka traketsa izan badut, barkaidazue. Mil esker, ale, norbaitek balu zerbaiten galdeiteko, baduru epe tipi bat, mintza daiteke franz hortan bizi dena, edo katalan bat, edo nor nahi. Zuei. Zainburu jauna.
Andres Urrutia, Euskaltzainditik. Omen. Galdera bat egin nahi nioke, uste dut itzulia izango dela, eta da, iparralde eta hegoaldearen arteko nolabait kontinuum horren barruan, batez ere hizkuntza komunitatearen ikuspegitik, non ikusten duen berak, alakoak idatzi baititu berak. Je vais te traduire. Désolé, tu me traduis? Tu le payes? Mintza zite. Mintza zite. Mintza. Vous écoutez? Non. Non? Entendez? Écoute. Andrés, erdaraz. Ez, gehien bada, galdetu jozu batez ere zein dan bere ustez, komunitate linguistiko hori egituratze prozesuan akademiaren papera. Esateako, bai iparraldean eta bai il te hegoaldean. demande, dans l'articulation entre les deux parties, dans ce que tu appelles la grande chevelure et la frange, quel est le rôle particulier de l'académie, ou des académies en général, mais dans notre cas, de notre académie? Alors, bai, orokorki aipatuko nuke Euskararen kasua ez baitut zehatz-mehatz ezagutzen artikulu batzuk edo beste irakurri ditut eta nire lankideak entzuten ditut zerbait aipatzen didatelarik. Baina interesgarri da beste erakunde batzuekin alderaketa egitea, konparaketa egitea, ikusteko nola funtzionatzen duten adibidez, Katalunian badugu Institut d'Etudes Catalans, Institut d'Estudis Catalans, eta gutxi gora bera Euskaltzaindiaren bide bertsua eraman du, 20. mende hasieran sortu zen, ez dakit zuzen Euskaltzaindia baino lehenago edo ondotik izan zen, baina bide beretsua daukate. Eta ohar gaitezke Kataluniako Ikerketa Institutoak Euskaltzaindia bezala funtzionatzen duela mugaz bi aldeetan. Eta arauak plazaratzen ditu, hizkuntzaren deskribapen lan bat ere eramaten du, adibidez atlas linguistikoekin, eta arautze lana egiten du, gero hizkuntzaren modernizazioan ere jarduten du, estandardizazioan ere jarduten du, hemen Euskara Batuarekin egin den bezala, eta horrek funtzionatzen du. Baina, nire ustez, distantzia pixka batekin begiratuta, uste dut guzti horrek eragin gehiago duela Euskal Herrian beste dinamika batean sartzen delako. Hori da azaltzen saiatu naizela pixka bat modu traketxean errandu da bezala lehen, baina multzo glotopolitiko orokorrak, hamarkadetan osatu den multzo glotopolitiko horrek lotura bikaina egiten du, eta tresna eraginkorra da Euskara Batua edatzeko bereziki irakaskuntzan ikuspegi malgu batekin, noski, ulertzen dudanez, eta literaturan ere oso garrantzitsua da. Eta Katalunian gauza bere gertatzen da, baina testu ingurua erabat desberdina da eta ez da ineraginkorra.
Eta uste dut ez dugula hortan asko pentsatzen, baina bada beste elementu bat, hizkuntzaren barneko distantzia aipatu nahi nuke. Katalana oso hizkuntza asko ze homogenoagoa da euskara baino. Huzionen edo beste Frantziako beste eremu batzutan badauzkagu varietateak, azpi hizkuntzak edo azpi varietateak, baina nahiko hurbilak dira. Euskararekin aldea oso markatua da euskalkien artean. Ipar Euskal Herriko hiztun batek batua barneratzeko eta etxekotzeko indar bat eskatzen dio, eta indar hori baino gehiago nik uste dut kontzientziazio indar bat eskatzen diola bereziki, eta hori guzionen Katalunian ez da inbeste ematen. Eta funtzionatzen du, aski ongi, noski, beste hizkuntza gutxituekin konparatzen badugu, Ipar Euskal Herrian garapen propio bat izan delako, baina propioa ez bere barnera begiratuta bakarrik, baizik eta hegoaldekoa zelikatuz. Oso kasu gutxi daude, bi daude Europan, aipatu ditudanak, gehiago daude, baina bat da finesarekin, Suedia aldean, eta muga efektu hori edo franja efektu hori oso nabarmena da, baina ez dute inun ere hemen ematen den testu ingurua izan gizartearen mobilizazioarekin, bai hizkuntzaren baita kulturaren inguruan. Gainera, mugaz bi aldeetan, naiz eta euskara hizkuntza koofiziala izan hegoaldean, hizkuntza ez da estatu hizkuntza bezala. Aldiz, han Suedian finesa estatu hizkuntza da. Nik uste dut hori da, sakontzeko den gai bat, behar bada ez dizut zuzen erantzun galderari. Nik uste dut euskaltzaindiak, beraz, planifikazio lana baduela eta emaitzak testu inguruarekin zerrikusi dauko eta badakit lan erraldoi egiten duzuela eta jardunaldi hauek horren irudi dira. Parenet. D'accord, merci. Nik badut galdera lexikologikoa, zeren aipatu du frange eta marge. Horrean, esuaraz, frange proposatzen dut, litxa, ez dakitzuet baliatzen duzuen, hori da edo biloena, edo arropetan ere dilindan daruena, bolantek, dantzariek dutena, eta horret badu alderdi estetikoa, pixka bat edergailutako. Garbi eranen dut, sifritzen nauela, edo zainetan jartzen nauela, batzutan erualdekoek, iparaldeko esuara hartzia, edergailutako. Eranen dut, izbat edo beste, iparraldekoa, ez da anitzetan eruiten. Hori da, litxa. Marja ipatzen duelaik, margen ere espainola, pixka bat, bazterra. Bazter balin bada, landa batean, alor batean, nik ipurua deitzen dut edo munu edo nunbait, itzultzeko tokia balin bada, paso, marge itza, pixka bat, beste mail batean dago. Eta horrean uste dut, interesgarri dela bi hitz horiek erraitea, eta ez dakit orduan duzuen legaz. Legaz zen ziburuko burdes nik deitzen dut untzi armadore bat. Eta ipar aldea deitzen zuen uskornoa.
Eta uzkornoa badakizu zer den, erdaraz, c'est le coccyx edo le croupion, eta ez da bat ere komplimendu. Eta piste bat, ce que je suis en train de te dire, c'est une remarque de type lexicologique sur frange. Orain azaltzen dizudana da, zera, margina eta franja bi hitzek konotazio desberdina dituztela, eta nik erran nahi nizun, bigarrenak behar bada itxura baikorragoa duela lehenengoa baino. J'en pense. Oui. Bon, Et on finit. Hortaz iritzia eman diezazuda nahi duzu, metaforarekin geldituko naiz dena den. Beraz, bereziki margena eta franjaren artean. Ikerketa txobat egin nuen orain dela urte batzuk, margen lingustikoa ez. Eta askotan ematen da egoera hori, estatu hizkuntzentzat baita ere ematen da. Eta orduan saiatu nintzen karakterizazio bat egiten zerrenda edo margen mota desberdinen artean. Niretzat, interesanteena da franja edo litz moduko bazter edo margen hori osotasun batean kokatzen delako, zeren hile bat kentzen baduzu burutik, hile hori hiltzen amaitzen du. Eta zaila da, beraz, zera margen batek besteekin lotura gabe autonomia bat lortzea. Baina badira beste hizkuntz margen batzuk, lehen aipatzen nuen erakargarritasun egoeran kokatzen dena, eta hori ematen da gutxi gorabehera muga dagoen leku guztietan. Eta hori da, ondoko herrialdeko estatu hizkuntzak eragiten duen edo daukan erakargarritasuna arrazoi ekonomikoengatik, hori da lehen aipatu dizuedana. Eta beraz, elebitasun egoera asko ematen dira mugak dauden lekuetan, Ipar Euskal Herrian hori gertatzen da gazteleraekin. Eta hori asko ematen da, hori, lehen erreten nuen bezala, Hendaia inguruan eta gazte batzuekin ohartu izan gara, eiek ere batzutan gaztelerazko hitzak erabiltzen dituztela euskaraz hitz egiten dutelarik. Euskararentzat erabil daitekeen beste termino bat izateke fluxu eta errefluxu marginaren eredua. Hizkuntzaren egoerak, gora beherak izan ditu, hemen, Nafarroan, adibide ona daukagu, zera eremu mistoarekin, non hizkuntza momentu batean atzera egin duen, eta orain eremua berreskuratzen ari den. Eta hor, neurri soziolinguistikoak har daitezke, edo politika linguistiko bat eramanez, hizkuntzaren zabalkundea eta baimenduz, eta finean
horregaitik, naiz eta ez dagoen hemen ofizialtasunik, benetan euskararentzat ikusten dugu euskarak aurrera egiten duela, eta bretoiarekin gauza bera ikus dezakegu. Oui. Zuri. Ah, ouais, le microphone. Sí, sí, sí. Sí, Joan Argenter, de Barcelona, del Institut d'Estudis Catalans. Barcelonakoa naiz, katalana itzin dezakegu nahi badezu, baina ez dakit gustatuko zaien hori itzultzaile. Katalana hitz egiten duzu, ez dago katalanik aurremen. Hemen auzi terminologikoan, barkatu, auzi terminologikoan nik bakarrik esan nahi nuen, franja zerrenda horrela izena duela, horrela delako, goiti bera doa eta estua da. Eta hau izango litzateke oinarrian, horrela izango litzateke, baina arazoa da ekialdekoa den edo mendebaldekoa zerrenda den. Ze batzuentzat, guretzat, mendebaldekoa da, baina beste entzat ekialdekoa da berri. Bueno, oraingoz, franja du izena, franja edo zerrenda du izena eta ez dago arazorik. Nik esan nahi nuen franja hori edo toki horretan da katalan gehien hitz egiten den tokia edo ezagutza handiena duena. Tradizioz izan da katalana gehien hitz egin den tokia, indarra izan duen tokia ikuspegi sozialetik, baina ez estatus ikuspegitik. Hau da, ez eskolaren ikuspegitik, baina hain zuzen ere zona nahiko deprimitua zelako eta horregatik hizkuntza mantendu egiten zen eta transmititu egiten zen. Beraz, eskerrik asko. Menduru behar da erantzuna luzea izanen da. Uste dut denbora joan zautula eta mintzatuko girela ondotik, baina uste dut mil esker Alain Vio jaunari eta Xelida behaz bere ala. Egun on berriro. Nire ingeles xume zarpaila ulertuko ez duenik ez baita hemen tartean izango,
Importaz bazaizue, ingelesez egingo dugu Jeroen Darkensen sarrera laburra. So, our friend Jeroen Darkens is an excellent language. Soziologo hizkuntzalari bikaina da, ikertzaile oso ezaguna da ere, akademikoa, izen handikoa esan dudan bezala, eta Jeromek batez ere hizkuntzaren indar berritzean lan egiten du, alderdi horretan. Kontzeptu hau, hizkuntzaren indar berritzearen kontzeptua Joshua A. Fishmanek sortu zuen, eta Fishmanek hain zuzen ere, edo Fishman izan da, behin eta berriz, Euskal Herria erabili izan du kontzeptu edo bere teoria garatzeko. Fishman jauna sarri egon da hemen, 1986an egon zen lehenengoz Donostian, eta gero Donostiara itzuli zen 1987an Euskararen mundu mailako bigarren biltzarrean parte hartzeko. Gero 1989an Bilbora itzuli zen, hizkuntza politika gonbidatua eta baita ere arlo honetan egiten duten unibertsitateek gonbidatua. Lehen aldiz hemen izan zen Juanjo Larrubiasekin batera, eta biek elkarrekin analisi oso bat egin zuten euskararen indargunen eta ahultasunen inguruan garai hartako Euskal Herrian. 1987an berriro itzuli zen mundu mailako bigarren biltzarrean parte hartzeko, euskararen biltzarrean, euskal hizkuntzalari batzuk ezagutu zituen Fishmanek eta doitu egin zuen bere ikerketaren atal bat. Eta emaitzak argitaratu zituen 1991an. Eta lehen esan dudan bezala, Fishman Bilbon izan zen. Eta Bilbon izan zenean, hain ezaguna den artikulua aurkeztu zuen, bere liburuan ere gero argitaratuko zena. Liburuak du izena, eskolen eraginkortasunaren mugak, beti ere hizkuntzaren indarberritzearen inguruan. Fishman urte askoan etengabeko kontaktuan egon zen gutako askorekin, bere liburu hau prestatzen ari zen bitartean, eta baita ere bigarren liburu bat argitaratu zuenean 2001an, hau da, salbatu daitezke arriskuan dauden hizkuntzak, Mari Jose Azurmendirekin egon zen kontaktuan, Euskal Herrian besteak beste, Fishman jauna. Beraz, oso ezaguna da. Oso ondo ezagutzen dugu hizkuntza indar berritzearen kontzeptua, reversing language shift, guk esaten dugun bezala, inbeditzen diogu edo aldaketa linguistikoaren atzera egitea, alderantzikatzea. Niretzat ohore handia da, aditu handienetako bat aurkeztea, Europako aditu handienetako bat aurkeztea arlo horretan, Jerome Darkenes. Eta bere hitzaldian, Jeromek hitz egingo digu hizkuntzaren indar berritzeaz. Eta nola erabili dezakegun konstruktu hori gure egoera azaltzeko, eremugurriko hizkuntzen egoera aztertzeko oso erabilgarria izango delakoan, eskerrik asko Jerome gure gonbidapena onartzeagatik eta hitza emango diot orain. Eskerrik asko, Mikel, eskerrik asko baita ere Euskaltzaindiari, berriz ere gonbidatu egin nauelako Euskal Herrira etortzea. Atsegin handia da hemen egotea, Mikel Zalbidek esan duen bezala. Zuek negandik ikas dezakezue, baina nik ere esan behar dut asko ikasi dudala zuen gandik. Eta batez ere EAEri buruz irakurtzen dudanean, Nafarroaz, iparraldez, nik uste dut alde biko harremana dela gurea. Ederki,
aldaketa linguistikoaz eta hizkuntza indar berritzeaz hitz egiten dugunean, ikuspegi desberdinak izan ditzakegu. Oinarritu gaitezke mundu akademikoan, mundu politikoan, baita ere oinarritu gaitezke egiazko bizitzan. Baina nik hemen datorren ordu edo 40 minutuan egin nahi dudana da, zuei eskaini ikuspegi holistiko xamarra. Ikusteko lotura asko daudela hiru erpin hauen artean. Kidego akademikoaz hasiko naiz hitz egiten, gero politikaz eta gero egiazko bizitzaz. Eta gero saiatuko naiz hiru elementu hauek kombinatzen. Bueno, gaur goizean, jadanik entzun dugu Mikelek esan duna. Eta Mikelek esan du hizkuntzaren indar berritzea ez dela zerbait berria. Gurekin egon den zerbait izan da 19. mendetik aurrera. Arlo linguistikoan egin duten adituak oinarritu egin dira modu sakonean hizkuntzaren indarberritzean 1920tik aurrera. Adibide asko ikus dezakegu Alemaniako literatura, Frantziako literaturan, besteak beste. Gero 50. hamarkadan akademiko mordo bat hasi zen arlo honetan lan egiten. Eta horrela handitu egin ziren azterlanen kopurua. Hor ikusi genuen sortu egin zela soziolinguistika 50. hamarkadan. Eta horrek ondorio dexente izan zituen. Zenbat eta pertsona gehiago eskaini bere ikerketa arlo espezifiko bati, orduan eta terminologia gehiago sortzen da. Eta askotan termino desberdin horiek lehiatu egiten dira elkarren artean, eta beste batzutan gainjarri egiten dira, beraz hitz egin dezakegu aldaketa linguistikoaz, baita ere hitz egin dezakegu jitoaz, ordezkapenaz, arriskuaz, heriotzaz, galeraz, obsolescentziaz, mantentzeaz, degenerazioan, bizi berritzeaz, eta hoiek denak zerikusia dute egon daitezken eztabaida guztiekin, eta eztabaida horiek askotan ez dute inolako zerikusirik egiazko bizitzarekin, baina beste perspektiba batzuk ere ezar daitezke. Oinarritu gaitezke gainera hizkuntzan, hiztunetan, kolektiboetan, gainera oinarritu gaitezke dokumentazioan. Dokumentatu dezakegu dagoena, hizkuntza plangintzaz ere hitz egin dezakegu. Beraz, ikuspegi desberdinak daude. Eta literatura ugaldu egiten denean, ikusten dugu akademikoak orduan hasten direla egoera desberdinetan oinarritzen, eta planetako toki askotan gertatzen dela hori. Gaur egun nazioarteko literaturari erreparatzen diogunean, hizkuntzaren biziberritzearen arloan, identifikatu dezakegu ikuspegi global bat ezartzeko joera dagoela. Hori Jon Sarasuak ere esan digu bere hitzaldia, Michael Krauss dugu, eta baita ere UNESCOren ad hoc taldean lan egiten dutenak, hizkuntzan oinarritzen direnak, eta bere arriskuan, edo ethnolog.com lan egiten dutenak, horiek guztiak mundu osoko egoerak aztertzen dituzte. 2019 urtea nazioarteko hizkuntzen urtea izango da, ezakit dakizuen. Baina badago joera bat oinarritzeko egoera orokorrean. Eta egoera hori oso justifikatuta dago, oso ondo dago, ze uzten digu gogo eta egiten aniztasun globalaren inguruan. Baita ere ze ahultasun egon daiteken, etorkizunean, konparatu egiten ditugunean, bakoitzaren egoerak. Ikuspegi global hori aplikatzen dugunean arrisku bat dago. Oso zaila dela egoera espezifikoa konparatzea. Ze ekologia oso eraskotakoak ditugu, eta horregatik oso zaila da konparazioak egitea, edo konparazio zuzenak egitean egoera hoien artean. Beste zerbait ere ikusten dugu. Literatura aztertzen dugunean, nazioarteko bibliografia aztertzen dugunean, konturatzen gara Europa berez rol nahiko marginala duela literatura honetan. Eta hori arrazoizkoa da, ze badakigu Europak hizkuntza guztien 1/2 besterik ez duela. Beraz, hori izan daiteke arrazio posible bat. Beste arrazio bat izan daiteke, hizkuntza kidegoak aztertzen ditugunean Europa barruan, normalean
ari gara kidegoez hitz egiten, kidego ezarri ez hitz egiten, edo kidego egonkorrak izateko bidean daudenak, hau da nolabaiteko babesa duten kidegoak, eta babes politikoa izaten dutenak, baita ere erakunde batzuen babesa izaten dutenak, eta hori ez dugu aurkitzen esate baterako Afrikan, edo munduko beste bazter batzuetan. Badago beste hirugarren arrazoi bat niri okurritzen zaidana, eta, ari naiz hemen, konjetura hutsak egiten ari naiz, uste hutsak besterik ez dira, eta ez dago egiaztatuta, esaten ari naizena, baina oso ikuspegi teknokrata dugu Europan, teknikoegia, hori xetaku hartzen dugun ikuspegia Europan, eremurriko hizkuntzei buruz hitz egiten dugunean, interakzio ugari daude politika askoren artean, maila desberdinen artean, maila supranazionalean, nazionalean, eskualde mailan, tokiko mailan eta bar. Hau da, ukipen edo kontaktu handian dago teknikari, politikari horien artean eta mundu akademikoren artean eta gizarte zibilaren artean. Eta lotura horiek existitu egin dira duela denbora askotik ona. Esate baterako, begiratzen, errepatzen dugu Kremnitzek argitaratutako liburua 2003an Frantziako hizkuntzen inguruan, edo baita ere aipatu dezakegu artikulu oso interesgarri bat, euskeraren egoerari buruz, euskal autonomia erkidegoan. Patxi Juaristik idatzitakoak, pentsatzen dute hemen egongo dela, eta Patxi Juaristik ere idatzi zuen hizkuntza mugimendei buruz Euskal Herrian. Ikusten dugu, beraz, 20. mendearen hasieran, gutxi gora bera, ikus dezakegu saiakera batzuk egon zirela, jarraipen bat egiteko bizi berritze etnikoaren inguruan. Gero, bigarren fase bat egon zen, 60ko hamarkadan, eta hori izan zen bizi berritze etnikoagoa. Eta gero egon zen 3. fase bat, 80ko hamarkadatik aurrera, eta hori maila supranazionalean gertatu zen, hau da, Europako Parlamentuan eta Europako Kontseiluaren mailan, 1979an, ez dakizue denak ez nintzen hemen egongo, ni jaio nintzen, jadanik, 1979an, ez dakizuek ere bai, baina lehen aldiz hauteskunde zuzen batzuk egon ziren Europako Parlamentura. Beraz, hor ordezkaritza zuzen bat egon zen, eskualdeen aldetik dezentralizazio bat egon zen egitura politikaren barruan, Europa barruan. Eta hori ikusi genuen 80ko hamarkadatik aurrera. With these minority languages, how to, let's say, maintain linguistic diversity. Erabakitzeko zer egin behar zen hizkuntza gutxitu hoiekin, zer egin hizkuntza listesanarekin, beraz gai berria sartu ziren agenda publikoan. Anduentzi publiko bat ere egon zen Estrasburgon, 84an, hizkuntza txiki eta gutxituen inguruan, eta Gales, Katalunia, Euskal Herria, horiek guztiak kontuan hartu ziren, eredu gisa erabili izan ziren, jardunbide egokien eredu gisa, edo adibide gisa ikusteko nola kudeatu behar diren hizkuntza txikituak. 85ean gertatu zen hori, eta 82an etorri zen hizkuntza txiki eta gutxituen Europako gutuna. Gutun hori, eskualdeko eta hizkuntza txikien gutun hori oso ezaguna da, eta horren helburua da aniztasun linguistikoa, hizkuntza aniztasuna mantentzea. Erreferentzi nabarmen bat da, beste dokumentu asko baino askoz adierazgarriago. Balio simboliko bat ere badauka, eta tresna bat da, planifikaziorako tresna bat ere bada. Zergatik? Akademiko asko, aditu asko implikatu zirelako gutun hori prestatzeko idazteko garaian. Gutun horri aipamena egingo diot, 5 zati ditu eta 3. da garrantzitsuena edo interesgarriena hizkuntzaren biziberritzari dagokionez. Hor zenbait neurri zehazten dira, hizkuntza txikituei dagokienez, ze gauza egin daitezken erabilera gehitzeko. Eta gai ezberdinak ukitzen dituzte, arlo tematiko ezberdinak, hizkuntza, legeak, administrazioa, edabideak, kultura eta bar eta bar.
Europako Kontseiluak ez dauka gutun hori berretsi beharrik. Ni Belgikatik nator, eta nire herrialdean adibidez ez da berretsi izan gutun hori. Zergatik bestelako hizkuntz neurriak dauzkagulako, eta horregatik ez dut uste Belgikak inoiz berretsiko duenik gutun hori egingo balu konstituzioa aldatu beharko luke, beraz ez dut uste egingo duenik. Baina berretsi duten herrialde horiek 32 neurri behintzat aplikatu behar dituzte. Gutuneko 3. atalean agertzen direnak. Batzuk hezkuntza arlokoak eta beste batzuk legeriari dagozkionak, baita administrazioa eta hedabidei dagokiena. 3. atal horretan ez dira sartzen hizkuntza gutxitu guztiak, eta, horietako batzuk alde batera utz daitezke, oso txikia direlako, oso gutxituak, eta bar. Baina, aipatu behar dugu baita ere, gutunaren 3. atal horretan monitorizazio edo jarraipen prozesu bate aipatzen dela. Eta horregatik, noizean behin, bisitak egiten dituzte, tokian ziurtatzeko adostu duten hori edo agindu duten hori egiten ari direla, eta gero gomendio batzuk ematen dituzte horren aurrean. Beraz hemen legeria bigun moduko bat daukagu, hor lotesleak ez diren gomendioak besterik ez baitira ematen, horregatik deitzen zaie leunak. Zergatik aipatu dut gutun hori? Oso adibide ona dela ulertzeko zenolako elkarrera egin dagoen akademiaren eta politikoen artean. 82koa da gutun hori, ordurako bibliografian oinarrituta dago, eta 3 dimentsio aipatzen dira bertan, Mikelek ere gogoan hartu dituena bere aurkezpenean. Zati batek zerikusia dauka korpusarekin. Terminologia itzultzea adibidez, beste batek zerikusia dauka estatusarekin, hori da Jagonen zeregina, ez da? Ondo ulertu baldin badut behintzat. Eta hor, 9tik 13 bitarteko artikulua dauzkagu, eta gero adkisizioa edo lizateke 3. 82 arteko literaturan edo bibliografian oinarritzen da gutuna, eta hori berriro azpimarratu nahi nuke hemen. Eta hausnarketa bat egiten du. Alegia, biziberritzei egokia egiteko zenbait neurri hartu behar direla hizkuntza ekologia ezberdinen arabera. Beraz, neurri bat garatzen denean, edo ematen denean, edo 5 neurri ematen baldin baditugu, saiatu behar duguna da, gutxienez saiatu neurri horiek elkarri lotuta egon daitezen, elkar indar dezaten. Beste kontu bat ere aipatu nahi dut. Gutunean onartzen da ebaluazio bat egin behar dela. Eta hori ezinbestekoa dela hizkuntz politikari dagokionez. Beraz, gutun horri esker, komunitateak berak hizkuntz politika bat egin dezake, hori bideratzen du, eta hori aldatzen joan daiteke denboran. Beraz, 5 urte barru bestelako neurriak txertatu daitezke, ez ditugu behin eta berriro neurri berberak aplikatu behar. Hor zein litzateke arazoetako bat, atal dinamiko hori politiketan ez dela askotan aplikatzen. Hizkuntz txiki eta gutxituen gutuna ikuspegi teoriko batetik aztertzen baldin badugu, ikusiko dugu ikuspegi bat badagoela ulergarria dena gainera, esaten duena ze garrantzia daukan hizkuntzak eta kulturak, baina dokumentu nahiko estatikoa da. Helburu bat badago hor, baina alderdi ezberdinak ez ditu animatzen, ez ditu bultzatzen politika malguak egitera. Eta esango nuke gutunaren ahulgunetako bat hori dela.
Eta beste bada, ez daudelako horrelako beste neurri zehatzak argituko dutenak ideologikoki nola jokatu behar den. Ze neurriek diseinatu horretik jakin behar daukagu zer den nahi dugun hori. Zeintzu diren gure helburuak, hauxe da guk lortu nahi dugula datozen 5-10 urteotan gure hizkuntz komunitateari dagokienez. Eta horretarako hau behar dugu eta gainera hortik abiatuta ekintza hauek bideratiko ditugu. Beraz, ez da hain argi geratzen, behintzat ez gutunaren webgunean, zeintzu diren alderdi horiek guztiak. Eta ez da erraza gertatzen neurri egokituak, neurri egokiak sortzea edo baliabide zehatzak markatzea. Eta gainera ez da gehiegi zentratzen ebaluazioaren alderdi horretan eta eraginen alderdi horretan. Eta alderantziz, behin ebaluazio egin ondoren nola zehaztuko den hori hurrengo neurrietan. Esan daiteke, atzera begira, esan duan bezala, gutun hori duela 30 urte sinatu zen, baina aztertzen baldin badugu 80. hamarraldiaren ondoren sortu den bibliografia, esango nuke behar bada gutuna azkarregi, goizegi argitaratu zela. Zergatik diot hori? 80. hamarraldiaren hasiera horretan aldaketa bat ikusi zen hizkuntz politiken arloan. 80ko hamarkadan hasi zen edo, 80 hamarrekoaren hasieran. Eta une horretan sortu zen hizkuntz biziberritzearen teoria hori, ezta? Hortik aurrera joan zen garatzen. Eta noski, efektu bat izango dute, ondorio bat izango badute, lehenbizi horiek argitaratu egin behar dira. Beraz, zergatik diote aldaketa pragmatiko bat egon zela? Argi geratu zelako, zentratzen hasi zirela, zer aldatu behar zen erabakitzeko. Ze urrats egingo diren biziberritze prozesu horretarako eta hizkuntz politikaren plangintzaren aldetik. Bestaldetik, fokoa jarri zen zer eta nola egin behar ziren gauzak, eta horrekin batera zergatik, ezta? Kaplan, Baldau, Fishman, hoien lanak ikusten ditugu, garrenki honetan, eta argi dago, hor markoak aipatzen dituztela, eskala, kostuak, onurak, eta horiek guztiak dituzte hizpide. Orain, eztabaida dezakegu Fishmanen teoriaren eta ideien inguruan, Gitz eskalaren inguruan, baina beste zerbait aipatu nahiko nuke, Smile txostenean agertzen dena, Green eta Morinek 2002an aurkeztutako horretan. Horrez erikusia dauka Europan hizkuntza gutxituak babestearekin. Nire ustez dokumentu hori interesgarria da. Eta zergatik diot hori? Politikatik emaitzetara dijoan bide hori sustatzen duelako. 3 gauza behar dira aldaketa hori gerta daiten dadin. Gaitasuna, aukera eta nahia desira. Beraz, biziberritzea gertatuko baldin bada, hizkuntzaren ikuspegitik 3 osagai horiek eman behar dira. Eta sartuko naiz horiek azaltzera. Baina horren aurretik gustatuko litzaidak esatea hau guztia ez dela berria. 3 osagai horiek aztertzen baldin baditugu, 60ko argitalpena bat daude, 70koak ere bai, Mikelek aipatu ditu, Bill Mackirena, adibidez, Lavalen, Quebecen, argitaratu zuen berak, eta lan horretan ikusten dugu Smile txostenaren itzulpen bat, baina modu nahiko berrian. Orduan, 3 osagai horiek lotzen zaizkio diagnosiari eta emaitzei ebaluazioari ere lotzen zaizkie 3 osagai horiek. Eta Smilen hori guztia jasota dago. Beraz, gaitasuna, aukera eta nahia edo desira aztertuko ditugu orain.
Zer esan nahi du gaitasuna sortzeak? Bueno, zein da hizkuntza txikituen arazo nagusia? Transmisioak bera egiten duela, alegia. Ikusten badugu zenbat jende den gai hizkuntza hori erabiltzeko, gero eta gutxiago dira. Eta orduan ikusi beharko dugu nola eten joera hori. Eta bi aukera daude, alde batikan reprodukzioa hartu dezakegu, hortik jo dezakegu, alegia saiatu gaitezke familian mantetzen, lagun artean, komunitatean, eustea saiatzen gara, edota produkziora jotzen dugu, ekoizpenera jotzen dugu. Horrek esan nahi du, saiatuko garela, hezkuntza maila ahalik eta gehien erabiltzen gazteek ikas dezaten. Eta, bueno, mundu ideal batean, erreprodukzioa eta produkzioa batu beharko genituzke, hemen egin den bezala, euskararen kasuan egin den bezala. Aukera, bigarren osagaia. Saiatu behar dugu aukerak sortzen, testuinguru bat sortzen hizkuntza erabilia izan dadin. Arnasguneak aipatu dituzue, hoiexek dira. Eta oso dira garrantzitsu euskarari begira. Ze jendeak eskubidea dauka, bere hizkuntza erabiltzeko badbidez administrazioarekin, eta gero baliabideak beharko dira, nola ez, hori gauzatu alizateko. Hizkuntza gutxitu bat erabiltzeko aukera izateak esan nahi du edo ekartzen du baita ere dialektoei erreparatzea. Alegia, zein erabiltzen den gizartean, zein horrelako arlo publiko eta pribatuetan ere. Gero, hor beste gai bat da, erabilera aktiboa edo pasiboa dan, eta maila ahozkoan edo idatzizkoan erabiltzen dugun, horrelako aldagai asko daude. Eta horre guztiak balio du argitze ideologiko bat egiteko. Alegia, zer egin behar da? Irakurtzeko gai izan behar da? Edo hitz egiteko gara izan behar dugu? Edo nun erabili behar dugu hizkuntza? Bueno, hori guztia argitu beharra dago, eta hori da argitze ideologikoa. Hirugarren osagaira pasatu aurretik, beste zerbait aipatu nahi nuke. Korpus linguistikoa, hizkuntz korpusa, alegia, hizkuntza bera, hori aipatu nahi nuke. Lehen entzun dugun bezala, nahi baldin badugu, unibertsitatean hizkuntza bat erabiltzen hastea, kimikan edo matematikan, orduan terminologia bat beharko dugu. Terminologiarik gabe ez dauka zentzurik esatea, guazen bretoieraz egitea unibertsitatean, ez badaukagu behar dugun terminologia, hori ezinezkoa izango da. Beraz, hori ezin dugu alde batera utzi, korpusa, hizkuntza bera ezin dugu aparte utzi. Do not leave your language alone, idatzi zuen Fishmanek, ez utzi zure hizkuntza bakarrik, hori esan nahi du. Hirugarren aldagaia edo osagaia, desioa, nahia. Erabiltzeko gogoa edo nahiaz ari gara. Jendeak hizkuntza bat erabiltzen nahi baldin badugu, nolabaiteko desira hori sortu behar dugu, beraiengan nahi hori, eta hor sartzen dira hizkuntzekiko jarrerak. Jendeak konbentzitu behar dugu hizkuntza jakin bat erabil dezan. Eta horretarako estatus bat behar da, prestigio bat behar du hizkuntza horrek, bestela oso zaila izango da jendeak konbentzitzea hizkuntza erabiltzen az dadin. Beraz, gaitasuna, aukera eta desira nahia. Horiek guztiak beharko ditugu neurriak ezartzen hasteko edo neurriak hartzen hasteko. Eta noski neurri hauek beti testu inguruaren baitan geratuko dira. Noski neurriak ezin ditugu modu berean edozein kontestutan erabili. Baina, aipatu dudan bezala, argitze ideologiko bat hartu beharko du lehenbizi eta ikusi zenolako baliabide dauzkagun, finantzarioak, erakundeetakoak eta bar eta bar. Eta gero, alderdi dinamikoa ere gogoan izan behar dugu beti.
Ze ezin dugu esan, begira, hauxe dago estrategia eta aztu beste zer, datozen 20 urterako hauxe da. Ez, prozesua betengabe aldatzen doa. Bilakaera bat izango du. Egun, adibidez, migratzaileak etortzen dira Europako leku ezberdinetara eta bertan hizkuntza gutxituak aurkitzen dituzte. Eta komunitate horrek ikusi beharko du, erabaki beharko du, nola txertatu kanpotik etorri diren hoiek, beren komunitatea, hizkuntza mantendu ahal izateko. Hori egin ezean, benetako arazo larri bat sortuko baita. Azken atalera iritsi naiz, eta hemen politika hitz egingo dute, akademiaz eta bizitza errealaz hitz egingo dut. Eta harremanetan jarriko ditut 3 alderdi horiek. Nire ikuspegitik bi erronka nagusi dauzkate hizkuntza gutxituen komunitateak. Hasteko, jendea konbentzitu egin behar dute hizkuntza erabil dezan. Nahikoa hiztun badituztela ziurtatu behar dute. Eta gero, bidea eman behar zaio jende horri erabil dezan. Zenbaitetan bi alderdi gehiegi azpimarratzen dira. Alde batetik eskubideak eta politikak. Jendeak pentsatzen du, tira, guk hizkuntza eskubideak behar ditugu eta bermatu behar dugu jendeak bere hizkuntza erabili ahal izango duela, eta orduan dokumentuak idazten hasten gara, eta gomendioak prestatzen ditugu, politikak iradokitzen ditugu, resuma nazio batuek hau diote, bestea diote, eta bar. Hori, garrantzitsua da, eta egin behar da eskualdeetan, erregioetan, hori bermatu behar dago, argi dago. Baina hori oinarria besterik ez da. Horretan gelditzen bagara, gomendioak emate horretan, edo dokumentuak idazte horretan, ez gara hurrengo fasera iritsiko. Beraz, horregin behar duguna da, neurri oso zehatzak aplikatu. Beste osagai bat gehiegi azpimarratzen dena nire ustez. Hezkuntzaren zeregina biziberritze prozesuan. Garrantzitsua da, esan duan bezala, etxean hizkuntza erreproduzitzea, baina zenbaitetan delegatu egiten da, edo eskolaren esku uzten dira horrelako gaiak. Egia da, ikastetxek badutela hor zeregin bat, rol jakin bat, alegia hiztun berriak ezteko garaian badute zeregin nabarmen bat, baina Fishermanek dioen bezala, ezin dute guzti hori egin beharko guztia bakarrik egin. Horregatikan, beste batzuen laguntza ere behar dute eta beste neurri asko behar dira. Hizkuntza aztertzen dugunean hezkuntza politikaren baiten, ikusten ditugu azpi politika batzuk kontuan hartu behar direla. Nahi baldin badugu heziketaren rola garrantzitsua izatea biziberritze prozesuan. Azteko kurrikulua, langileak, materialak, baliabideak, zenolako ikasgelak erabiliko ditugun, eta komunitateare kontuan hartu behar dugu. Ez gara sartuko hoietako bakoitzean, baina aipatu nahi nuke horrelako heziketa kontinuum edo jarraitutasun baten dagoela. Alegia aurreskolan hizkuntza gutxitua ematen baldin badiogu umei, gero ezin dugu hori eten, gero hurrengo etapatan ere eskaintzeko gai izan behar dugu. Bestela izugarrizko hutsuneak eta etena sortuko dira. Ezin digu esan umei 15 minutuz hizkuntza batean arituko direla eta gero hortik horrekin unibertsitatera iritsiko direla. Ez da nahikoa. Beraz, ikusi beharko dugu hori erabilgarria izango litzateken, ala ez. Ez dut ezkorregi jarri nahi. Heziketak, hezkuntzak daukan paperari buruz hitz egiterakoan, baina Mikel Zalbideren hitz batzuk hartuko ditut. Hau euskararen kasuan erabil daiteke, baina baita beste hizkuntza askoen artean ere. Garai batean eskolan galtzen zen etxean ikasten zena, baina egun
beste funtzio bat dauzka eskolak, bertan konfirmatzen da euskaraz daukagun gaitasuna eta gauza gehiago ere ikasten dira, alegia etxean ikasteko gai izan ez garen beste gauza batzuk ikasten dira. Beraz, hemen era guztietako jendeak lortzen du laguntza etxean hitz egiten dutenek, etxean hitz egiten ez dutenek, bueno, hori guztia garrantzitsua da. Ze Arrueren txostenetik ona, lehen eta bigarren hezkuntzaren inguan egintzen ikasketa hartatik abiatuta. Iñaki Martínez de Luna ere hemen dago, soziolinguistika klusterrean parte hartu zuen, eta berak ni baino hobeto ezagutzen du proiektu hori. Baina, esan bezala, hizkuntzaren erabilera aztertu zen eskola barruan eta eskolatik kanpo. Eta bertan ikusten dena da, hizkuntza ikastetxean erabiltzen dela bai, baina neurri batean. Zer esan nahi du horrek? Adintartearen abera ezberdintasuna daudela, baita ere ez dela gauza bera lehen hezkuntzan edo bigarrenean izan, edo eskolak eman bitartean eta patioan, jolas garaian, eta bar. Orduan, alde handiak daude. Eta hor ondorioa izango litzateke, hizkuntza bat eskolan erabiltzagatik ez dela automatikoki kanpoan ere erabiltzeko. Hori oso ondorio ezaguna da. Orduan, hor erronka da ikasleek ez dezatela hizkuntza eskolan utzi, baizik eta erabili dezatela eskolatik kanpo ere. Eta hau da, azken gardenkia, Mikel, ia bukatu dut. Erronka nagusietako bat bizi berritze prozesuetan, eta hemen ez dizuet erantzunik emango, aldez aurretik esango dizuet. Nolabaiteko lotura sortu behar da gaitasuna sortze horren eta hizkuntza erabiltzearen artean. Zer esan nahi dut horrekin? Gaitasunaren eta erabileraren arteko lotura hori sortu nahi baldin badugu, jendeak hizkuntza hori jakin bakarrik ez erabiltza nahi baldin badugu, prozesua monitorizatu egin beharko dugu, jarraipen bat egin beharko diogu, gaitasuni dagokienez adibidez. Uste beharrezkoa dela euskararen kasuan, administrazio publikoan sartzeko maila jakin bat eduki beharko dela, eredu linguistiko bat bete beharko dela. Atzo kasu baten berri eman ziaten, musika irakasle baten kasua zen, ez dakit nun irakasten duen, baina perfil jakin bat behar zuen, baina berak behar du perfil jakin bat, baina gero ez du erabiltzen eskolan. Alegia hori ikusi beharko da, nola egiten da, jarraipen bat egin beharko da. Ze perfila exigitu bai, baina gero ez baldin badu, aplikatzen ez badu erabiltzen, noski, ez gara polizia linguistiko bihurtuko, eta ez gara jungoan isun bat jartzera, eta ez diogu esango, begira, hizkuntza hau ez baduzu erabiltzen hau beste hau hartatuko zaizu ez dakiz zer. Ez dugu hori ingo, baina zerbait egin beharko dugu, monitorizazio prozesu hori zertan den erabaki beharko dugu, nolako jarraipen egin, lortu beharko dugu. Lotura horrek, ezagutzaren eta erabilaren arteko lotura horrek eramango gaitu, erabakitzera jarraipen egin beharko zaiola baita ere erabilera ahalik eta naturalena izan dadin. Ez dugu erabilera artifizial bat nahi, normalizazioaz ikusten hitz egiten dugunean, normalkuntza hitz egiten dugunean, hizkuntzaren ikuspegitik, ikusi behar dugu egiten dugun hori, erabat normala dela, arrunta dela, eta berdin gertatu behar duela hizkuntza txikiekin eta handiekin, gauza natural gisa. Beraz, giro hori, testuinguru hori, sortu beharko dugu, eta gure gizartearen gizarte euna oso garrantzitsua da, horrela guztitako plataformak, erakundeak, gizarte zibileko taldeak behar ditugu, hizkuntza erabiliko dituztenak.
eta horrela espazio naturalak sortuko dira hizkuntza hitz egiteko. Berriz diot oso modu naturalean hitz egiteko. Horrek erraztu egingo du hizkuntza mantentzea eta bizi berritzea. Baina hori planifikatu daiteke? Edo zen neurritan egin daiteke planifikazio hori? Edo jendeak nahi ote du hori planifikatzea, ze batzuetan gehiegi planifikatzen ditugu gauzak, eta jendeak inpresioa dauka, nolabait jendearen bizitzan sartzen ari garela, ez dugu sentsazio hori izan nahi ere, hor baditeke hizkuntza gutxitutik urruneratzea. Beraz, hor lotura bat egon behar du, baina ez osagerikoa. Neonek ere ez daukat hain argi, baina nik uste dut, horrezan nahi dudana dala, saiatu beharko genukela aurkitzen moduren bat, sotila izango dena, iritsi nahi dugun leku horretara iristeko, baina konturatu gabe, edo jendea konturatu gabe, neurri batzuk hartu ditugula horra heltzeko. Psikologia, alderantzizko psikologia moduko bat litzateke. Alegia, desira hori, borondate hori, nahi hori sortu nahi dugu, baina modu sotilean egin. Ikusezina izango dena, bai, animatu jendea zerbait egitera, eta egin dezala, pentsatuz nahi duelako egiten duela, ez zuk nahi dezulako. Hori egin daiteke? Pelabur batean hori da galdera, behar bada bai, behar bada ez zakit. Mikelek beste gauza bat esan digu, oso interesgarrian ere ustez. Gaurko egoera alderatzen baldin badu duela 30-40 urteko egoerarekin, Euskal Herrian gauza batzuek okerrera egin dute, alegia baliteke hiztun gutxiago egotea zenbait ingurutan. Baina, beste alderdi batzuetan lortu dira adibidez ikusgarritasuna, euskara administrazioan erabilia izatea, eta bar, hoie guztiak aurrerapenak izan dira, gauza asko lortu dira, eta behar bada ja ez dira ikusten hor daudelako eta jakintzat ematen direlako. Baina badago horrelako ekintza ikusezin bat, gertatzen ari den zerbait, baina epe luzean ikusten ez dena. Eta hor hizkuntz planifikazio bat egon da, hizkuntz politika planifikazio bat. Eta emeki, hau gaur hitz egin dudan, ikasi dudan hitz bat da, pixkanaka, alegia, gauzak ez ditugu arrapaladan eta batean egin behar ez, gauzak planifikatzen joan behar dugu, epe luzera begira, ikuspegi luze hori hartu behar dugu, hizkuntz gutxituei dagokienez ere, eta ez besterik gabe epe laburreko ikuspegi horretan tematu, gutxienez politikariei hori gertatzen baizai. Hortxe, utziko dut. Bueno, zuen gustukoa izango zelakoan, mila esker, hemen dauzkatzue referentziak, zuen intereseko balira ere, mila esker, eskerrik asko interprete maite hoi. Azkarregi ez alduen hitz egingo, eskerrik asko. Thank you, Jerome. Your presentation has... Eskerrik asko, Jerome. Aurkezpena oso argia izan da, beti bezala. Orain 15 minutu ditugu, 15 minutu besterik ez, eta gehiago ez, galderak eta iruzkinak egiteko, nahi duzuena esateko. Alderdi batzuk argitu nahi bat dituzue, edo zalantzak argitzeko. Hi. Hello? Yeah. Michael Morris here. I was going to do this. Michael Morris, naiz? Bueno, ingelesez hitz egingo dut oraingoan. Edo horrela saiestu egingo dut interpreteen bitartez hitz egitea. Zu Flandesetik zatoz ez, flamenkoa zera. Hitz egingo diguzu flamenkoaz? Hitz egingo diguzu nola kudeatu duen hizkuntza indarberritzearen auzi hau guztia, zer egin da Flandrian horren inguruan? Nik uste dut Belgikako erresuma ezerri zala 1850ean, eta hasiera batean Belgika frantsesa besterik etzen hitz egiten. Ez dakit arrazoi dudan ala ez. Hau da, bakarrik frantsesa hitz egiten zela jatorrian, baina 1850, 1860 urtean
horrela uste dut behintzat, zegoen kidego bat, flamenkoa hitz egin nahi zuena, ez egiten oso ondo nola oze motatako flamenkoa hitz egin, eta sortu zuten korpus bat. Eta egin zutena zen, besteak beste, Franz Dillonek edo Frantzia hitz egiten zuten hiztunak, batzuek ere flamenkoa hitz egiten zutenak, esaten zuten, bueno, ez dugu zertan kezkatu flamenkoaren inguruan, ze flamenkoa baserritarren hizkuntza da. Eta frantsesa berriz ere hizkuntza kultua da. Baina uste dut, okerrez banago, gero Nederlandera estandarra bizela korpuseko oinarri gisa, eta azkenean frantsesa hitz egitea utzi zioten hainbat alderditan, eta bizitzen den alderditan, eta Nederlandera hitz egiten hasi ziren, eta ingelesa ere, bai horregatik hitz egiten dute flamenkoek ingelesa inondo, eta Belgikako beste aldekoek ez dute ingelesa erren ondo hitz egiten. Baina hemen, Euskal Herrian, denok esaten dute, gehiago hitz egin behar da euskeraz. Gehiago erabili behar da euskera. Baina noski horrek esan nahi du hitz egin behar dela eta irakurri behar dela gaztelania gutxiago. Hau da, ez dela hizkuntza hori bertan bera utzi behar, baina gutxiago erabili behar dela gaztelania euskara gehiago hitz egin dezagun. Eta askotan hemen badago joera bat gaztelaniara begiratzeko eredu bakarra balitz bezala. Belaunaldi gazteenek ikusi dute hori absurdo xamarra dela, zentzu gabea dela. Ni irakaslea izan naiz, gazteekin lan egin dut hamarkada askotan hemen Euskal Herrian, eta gazte askok oraindik ere arazoak dituzte euskeraz hitz egiteko. Baina gaur egun gazte horiek egundoko uholdea dute, edukiak dituzte frantsesez, ingelesez, Netflixez, internetez, barkatu, Mikel, Maitea. Bai, bukatu behar dut, arrazoi duzu, eskerrik asko, bai, sentitzen dut. Bueno, galdera hau da. Flamenkoaren ikuspegitik ze iritzi duzu honen guztiaren inguruan. Bueno, nola baiteko lotura bat egiteko nire hitzaldiarekin, bai, egia da Belgika herrialde gisa sortu zela 1830ean. Eta guk askotan iraultza aipat esaten dugu, baina ez zen inolako iraultzarik egon, egia esan. Eta garrantzitsua da argitzea Belgikan 3 hizkuntza hitz egiten direla, nederlandera, frantsesa eta alemana. Eta konstituzioan 1829an, orduan izan zen, ze garai hartan idatzi zen konstituzioa Holandan. Nederlanderak estatus ofiziala zuen orduan Belgikan, eta hasiera bertatik gainera, baina gainera elite transetniko bat genuen, eta etnia horrek ordezkaritza politikoa ere bazuen, eta horrek zer ikusia du lehen politikari buruz esan duenarekin, alde batetik konstituzioa genuen, 3 hizkuntza genituen, baina egia esan desoreka bat zegoen. Alde batetik genuen herrialde bat, frantsesez gobernatuta, frantsesa erabiltzen zen maila politikoan, gobernu mailan, legeak egiteko orduan, eta frantsesak eginkizun askoz garrantzitsuagoa zuen flamenkoa baino gehiago garai hartan. Eta orduan ere, oraindik ere bateratua ez zegoen estandarizatua. Beraz, dialekto asko hitz egiten ziren tokiko mailan, eta impresio nagusia zen, flamenkoa B mailako hizkuntza zela frantsesarekin konparatu, ze frantsesa zen elitearen hizkuntza garai hartan, eta gainera pertsona horiek beraiek, burgesiako pertsona horiek beraiek ere askotan flamenkoaren dialektoak hitz egiten zituzten, baina hori zen hasierako inpresioa. Gero, bizi berritze bat egon zen, hizkuntzaren indar berritze baten 19. menderen amaieran, erromantizismoaren garaian geuntzen, orduan, eta interesa handitu zen eremurriko hizkuntzen inguruan. Kideko bakoitzak gero eta interes gehiago zuen bere hizkuntzaren inguruan, eta hizkuntza indar berritu zen, gauza bera gertatu zen Flandrian, hizkuntza mugimendu bat egon zen, bere 2. erdialdean, eta gai linguistikoa jarri zuen agenda politikoan.
Gero etorri ziren hainbat lege, flamenkoa erabiltzeko eskubidea babesteko auzitegietan hainbat hamarkada behar izan ziren horretarako. Etenaldi oso nagusia egon zen lehen mundu gerrarekin, baina 1918 eta 1940 artean hizkuntza lege berri bat egin zen, eta horrek ondorioz ekarri zuen lurraltasunaren printzipioa, funtsezko printzipioa da Belgikarentzat, ze hori baita herrialde guztiaren eraketa. Belgikaren egoera ulertu nahi badugu, garrantzitsua da jakitea, 3 lurralde ditugula, elebakarra gutxi gora bera. Eta gero badugu eskualde elebidun bat, Brusela. Beraz, ez dugu zertan pentsatu, Belgikar guztiak elebidunak edo elebakarra direnik. Flandrian Nederlandera hitz egiten da. Lehen flamenko hitz egiten zen, baina orain Nederlandera hitz egiten da, eta gero badugu alemana hitz egiten duen beste hiztun talde bat. Eta gero Bruselan, hiriburuan, hor ez dakigu zenbat dauden, baina nik uste dut pertsonen 50% frantsesa hitz egiten dutela etxean, 50% hitz egiten dute Nederlandera, Bruselan eta gainerakoek, badaude familia elebidun ugari, eta kidego migratzaile handia, hizkuntza horiek hitz egiten ez dituztenak, etxean baizik eta beren ama hizkuntzak. Beraz, Flandrian prozesu politikoek lagundu egin diote flamenkoaren egoerari edo nederlandereari. Bi terminoak erabil daitezke, eskualde honetan hitz egiten den hizkuntzari referentzia egiteko, prozesu politikoak asko lagundu du. Hizkuntza egoera egonkortzen lagundu du herrialde osoan. Ze printzipio horrek lagundu egin du hizkuntza gatazka neutralizatzen. 3 lurralde ditugu, eta kitxo esan dezakegu. Eta ez dago zertan hizkuntza erabili beste herrialdearen beste leku batean ez baitu funtzionatzen, eta legeak ere ez du horrela uzten. Beraz, hori egiten dugunean, neutralizatu egiten dugu gatazka, eta kidego bakoitzari ematen diogu behar duen espazioa bere hizkuntza garatzeko, bere kultura garatzeko, beraiek nahi duten moduan. Baina, egoera horretan sortzen den arazoa da zer egin lurraldearen parte batekin non hizkuntza ofizial bat baina gehiago dagoen, hau da Bruselako partean alegia. Eta gero badira beste kidego batzuk, zerrenda horretan daudenak edo hizkuntz muga horretan daudenak, eta legeak zer esaten du horiei buruz. Mugaren bestaldean bizi direnei, hizkuntza eskubide batzuk eman geniezaieke horrela nahi balin badute. Hau da, lurralde batean bizi direnak eta hizkuntza ofiziala hitz egiten ez dutenean eskatu dezakete hainbat eskubide linguistiko errespetatzea. Hor ikusten dugu Bruselan. Hor 6 hizkuntza komunitate daude, errespetatu egiten direnak, beren eskubideak aitortuak dituzte, eta frantses herritarrek adibidez Nederlandera behar dute gune batzutera joeten direnean. Baina kidego frankofonoak, beste toki batzuetan bizi direnak, eskubidea dute frantsesez hitz egiteko zona batzuetan administrazioarekin. Gaur egun ikusten duguna egoera demografikoa aldatu egin dela eta asko gainera kontutan hartzen badugu ze gertatzen zen 60ko hamarkada. Eta horietako kidego batzuetan ikusten dugu pertsonen gehiengoak frantsesa hitz egiten dutela eta bizi direla esate baterako kidego flamenko batean. Baina ari gera kidego flamenko bateaz, hizkuntza ofiziala flamenkoa da, baina aitortzen ari gara gehiengoaren hizkuntza eskubideak, ze gehienek frantsesa hitz egiten dute. Eta flamenkoaren zatian esaten da, legea horrela da, lurralde hori oraindik ere flamenkoa izaten jarraitzen du, baina ez eta gune batzuetan gehiengo batek frantsesa hitz egin, eta ez da zertan ezertxo ere aldatu. Baina beti arazotxo batzuk gertatzen dira hortartean. Eta batzuetan erabaki politikoak ezartzen direnean eragin oso garrantzitsua izan dezakete hizkuntza baten estatusa erabiltzeko moduan gizarteak nola erabiltzen duen. Eta Belgikaren kasuan 6 milioi hiztun zari gara Nederlanderaz, 5 milioi frantsesaren kasuan. Eta egoera ekonomikoa ere erabat aldatu da.
20. mendearen bigarren erdialdean, eta Flandria bihurtu da ezagutzaren ekonomia bat, nahiko ondo doan ekonomia bat, beraz alderdi sozioekonomikoak ondo doaz, eta aldaketa horiek guztiek ekarri dute ondorio gisa, handitu egin dela flamenkoaren estatusa herrialderen parte horretan. Bueno, hau izan da oso azapen laburra, azaltzeko ze egoera konplexua bizi dugun. Bueno, uste dut Xabik baduela beste galdera bat. I'm going to ask that question in English because I think I'm going to use... Nik ingelesez galdetuko dut egingo du nire galdera. Ze erabili egingo ditut, zuk aipatu dituzun terminoetako batzuk. Bueno, benetan zoragarria da zu hemen entzutea, bigarren aldi zu entzutea, bigarren zatia batekigu ez direla honenak, baina ez da horrela izan. Gaur, bueno, asko interesatzen zait, 3 elementu horien hauzi, hau da, gaitasuna, desira eta aukera, hau da, zuk aurkeztu duzun eredu hori. Hemen asko bereizten dugu ezagutzaren eta erabileraren artean, berezketa handia egiten dugu, baina ez gara eresetasunetan sartu. Eta interesgarria iruditzen zait, behar bada etorkizunean, eremurriko hizkuntzen kasuan, interesgarria izango litzateke, bermatzea, edo behar bada gertatu liteke gaitasuna dugula, aukera dugula, baina ez dugula gogorik, ez dugula borondaterik hizkuntza erabiltzeko, esate baterako. Eta ikuspegi horren arabera, gu egon gaitezke, edo hitz egin dezakegu komunikazio asimetriko batez, hitz egin dezakegu kasu horretan komunikazio batean non ez dugun hizkuntza bera hitz egiten, baina hala ere ulertu egiten dugu elkar. Hau da komunikazio asimetriko bat, ze badugu gaitasuna, badugu aukera, baina ez duguna da borondatea eta desira. Hori izango litzateke posible zure iritziz? Bueno, iruditzen zait oso galdera interesgarria egin duzula, baina nik uste dut bi gauzak egin behar ditugula. Ze errealitatean ikidego askotan ikusten duguna da, eremurriko hizkuntzetaz ari naiz, hor badagoela, elebidun tasa oso altua dagoela, nik uste dut. Eremurriko hiztun gehienak elebidunak direla. Normalean hitz egiten dute ere hizkuntza nagusia. Beraz arrakasta bat dugu. Konbentzitzen bat ditugu gehiengo horretako parte bat eremurriko hizkuntzaren ezagutza eskuratzeko horrek asko lagundu dezake. Eta horrela hobetu egin daiteke, ze harreman egon daiteken eremurriko hizkuntzen artean eta hizkuntza handiaren artean. Baina hor gelditu behar dugu edo harago joan behar dugu. Ze hor gelditzen baldin bagara, horrek arrisku bat dakar, hau da hizkuntza txikiko hiztunek esango dute, bale, hizkuntza handiko hiztunek ez badute gure hizkuntza erabilena, zergatik erabiliko dugu guk hizkuntza handia? Ze jakina hizkuntza nagusiak beti pisua handiagoa du, beti ere kidegaren barruan eta kidegaren kanpoan. Beraz, bilatu egin behar da hor oreka. Oreka bat bilatu behar da hizkuntza aldaeren artean, gehiengoak erabiltzen duenaren artean eta gutxiengoak erabiltzen duenaren artean. Ze hizkuntzaren indarberritzearen helburua ez da hizkuntza nagusia ordeztea hizkuntza txikiarekin, ze bestela prozesu bera gertatuko litzateke. Zuri egin dizutena errepikatzea litzateke, eta hori ez da izaten helburua. Eta gainea ez da oso zentzuduna hori egiten ahalegintzea. Baina bilatzen dena da oreka bat aurkitzea. Hau da, bere pareko berdintasunezko harreman bat bilatzea. Eta zu hizkuntza txikiko kide bat baldin bazara eta ahalegin bat egiten baduzu hizkuntza handia ikasteko, zergatik ez eskatu, zergatik ez eduki itxaroteko eskubide hori, ez? Hizkuntza nagusikoa zure hizkuntza ikasaketen. Zergatik ezin duzu ahalegin berbera eskatu, lurralde beran bizi diren pertsonen aldetik, nahiz eta beste hizkuntza bat hitz egin. Beraz, eztabaida nahiko polemikoa da, baina hemen egin duzuena Euskal Herrian oso interesgarria izan da. 3 eredu garatu dituzue, A, B eta D, C esan didate jadanik ez dagoela, bueno, A, B eta D garatu dituzue. Eta gero, herritarrei ematen diezue aukera erabakitzeko eta erabaki dezakete jokaleku bat edo beste bat aukeratzea. Hori niri iruditzen zait oso eredu demokratikoa dela. Eta ez duzu inor behartzen aukeratzera. Eredu jakin bat aukeratzera, baizik eta aukera ematen diozu gehien komeni zaien eredu aukeratzera. Herritarren gehiengoak D hartzen dute, bueno, C ez dagoelako. C, D hautatzen dute, C iruditzen zaie, D eredua oso eredu positiboa dela. Eta nik uste dut asmoa
naia hor badagoela. Bueno, ondo ulertu badut hemen irakurri dudana, euskaraz hitz egiteko puntu batetarainoko gai diren gazteen kopurua orain da inoiz baino altuagoa, baina nola konbentzitu dezakegu hizkuntza erabil dezaten. Bueno, ezagutza pasibo bat nahikoa izan daiteke. Bilatzen baldin badugu erabilera pasibo horren bultzada. Hori paso positibo bat izango izateke, baina zergatik ez eman beste paso bat aurrerago? Zergatik ez konbentzitu pertsona horiek hizkuntza hori erabil dezaten, ezagutza baldin badaukate, baina noski hemen alderdi psikologiko bat badago kontutan hartu beharrekoa, eta ez da alde batera utzi behar alderdi psikologiko hori. Bueno, uste dut isildu egin behar dudala. Baina, bueno, bukatu da saioa, eta iritsi gara saio honen amaierara, eta ikusi dugun bezala, Jeroenek asko du esateko, eta oso interesgarria da beti berari entzutera. Eskerrik asko berriro Jeroen, eta orain mai ingurura pasatuko gara. Beraz, bueno, eskerrik asko zuen arretagatik. Bueno. Bueno, ekingo diogu, egunon guztioi bertora etortzerren, orain suertatzen zaigun mai ingurua eta elkarrizketa hizkuntza gutxiatuen babes legelaren ingurukoa izango da. Hasi baino lehen, oharbi, antolatzaileek esan didate honek ordu bital aurdenetan amaitu behar duela bai edo bai gero sasoiz bazkaltzen hasteko. Bigarren oharra.
parte hartzeko tartea apur bat aldatuko dugu, guztiok aukera izan dezazuen egin nahi dituzuen galderak egin alizateko, orduan orain manatzen ari zaizue orrialde bana eta horri horretan ondo iristen diezuen egie galderak egin dizakezue, gero eman berari eta berak eskuratuko dizkigu guk galderak antolatu alizateko eta parte hartzaileek erantzun alizateko. Bueno, hasiko gara presentatzen mahai honetan nirekin ditudan lagunak. Hemen nire eskumaldean Juanjo Álvarez, Euskal Herriko Unibertsitateko zuzenbide pribatuko, internazional pribatuko katedratikoa, Zumaian jaioa eta une honetan Zarautzen bizitena, besteak beste, Cuatro Cases bulegoaren aholkularia da, aholkulari juridikoa, Governance erakundeko idazkaria ere badugu, gero beste alde batetik badugu Europar Mugimenduaren Euskal Kontseiluko idazkari nagusia izanikoa dela 2003-tik 2012ra, eta FEDIPeko presidentea da, Foro Español de Derecho Internacional Privadokoa. Beste alde batetik izan da bat esatearren Europar Batzordeko aditu juridikoa, eta izendatu zen Justizia, Askatasun eta Segurtasuneko zuzendaritza nagusirako. Hemen nire eskerrean Juan Cruz Alli Aranguren, Iruñean jaioa 1952 urtean, bera Nafarroako Unibertsitateko Administrazio Zuzenbideko irakasle titularra da, eta Valladolideko eta Nafarroako Unibertsitateko irakasle titularra. Eta UPN-ako edo Nafarroako Unibertsitate Publikoko ohorezko irakaslea. Horrezaz gainera, Juan Cruz Alli ezaguna da Nafarroako Foru Komunitateko lehendakaria izan zelako sasoi baten. Hone bere, argitaratuta ditu liburuak gehien bat administrazio zuzenbidearen, Nafarroako bizikidetasunaren eta beste gai juridiko batzuen inguruan. Hau ordena da programarena, orduan ez dago beste asmorik, badazpadan. Baten pentsaz ezaken, igual adinetik hasi beharko genuela, baina ez. Patxi Zabaleta, Leizan jaioa da, 1957 urtean, idazlea da, politikari ere bai, euskaltzain osoa da, hemen behar bada pertinentena horixe dena, eta gero beste alde batetik aholkularitza juridikoan eta bulegaritza juridikoan dabilena. Euskaltzaina da esan dudanez, eta gero bera ere hainbat libururen egilea da, eta behar bada hainbat arlo landu dituena, ala nola, narrazioa, novela, poesia, saioa, antzerkia. Eta beste alde batetik esan Eneri Zabaleta dugula beste aldean, mailaren beste aldean, hau dugu aditurik gazteena, kasu honetan, 1974 urtean sortua da Baionan, gaur egun Iruñearen eta Baionaren artean bizitena, formazio zuzenbidean lizentziatua da, eta doktoreza prestatzen dabil une honetan. Beraren gaia izan da kasu honetan Euskararen estatus juridikoa, eta Euskararen 3 lurralde administratiboetan konparatzen ditu legeria modu ezberdinak. Beraren ibilbideari buruz, zer esan dezakegu, Le Manseko Unibertsitatean irakaslea izan dela, eta baita Baionako fakultatean ere. Eta Euskaren erakunde publikoan lan egin du. Gaur egun tesia idazten ari da, eta klaseak ematen ditu Baionako fakultatean. Orain, mailinguru prestatzeko antolatu edo prestatu ditugu 4 galdera, gure partaitzaileek lehendik dituztenak, eta bakoitzak izango ditu 3 minutu galdera bakoitzaren inguruan bere iritzia emateko. Eta hasiko gara lehenengoz programan datorren ordenaren arabera.
Lehenengo galdera, honekin hasiko gara zuzenean mahai inguruan, izango litzateke, zein dira zuri dagokizun lurralde eremuan hizkuntza ofizialen araudiak ekarri dituen ondorioak, hasiko litzateke Juanjo Álvarez. Eskerrik asko, eta eguerdion guztioi, nik momentu bat bakarrik erabiliko dut eskerrak emateko, netzako bi aldetik. Alde batetik Iruñera etortzagaitik beti ilusioz egiten dit, ez? Euskaldun berri naizenez, hemen lasaio azaltzen daun ere euskararekin, eta naiz eta dana prestatuta eduki, lasaio moldatzen naiz erderaz hitz egiten. Orduan, gai teknikoari buruz azaltzekoan nahiko motza sentitzen nago haindikan, da orduan erderaz azalduko. Baina bigarrena zen noski eskerrak emateko Euskaltzaindiari erronka hau mahai gainean jartzeagatik. Preguntarse qué supone. Hau da, galdetzea zer da hizkuntza ofizial baten errekonozimendua, EAE-ri buruz hitz egingo dut, eta ez Euskal Herriari buruz, baditugu herrialde guztietako ordezkariak hemen horri buruz hitz egiteko. Zuzenbidean gertatzen den bezala, zer dan eta zer izan barko lukeen, hori da erantzuna. Eta legezko testu gehiagiri aipamenik egin gabe, Konstituzioaren 3. artikuloa, agintzen du zerbait eta gero ez du betetzen, hau da, simetria bat dago hizkuntzako ofizialen artean. Hauts egiten du simetria hori eta asimetria bat sortzen du. Bete behar bat deskribatzen baitu. Hau da, gaztelania ikasiteko eta ez egiteko bete beharra, baina ez du gauza bera egiten beste hizkuntza ofizialekin. Esaten du gainerako hizkuntzak. Beraz, hizkuntza bat dago gaztelania eta gainerakoak dira, hizkuntza ofizialak dira, baina dira gainerako hizkuntzak. Gure kasuan, Gernikako estatutuaren 6. artikuluak aurreikusi egiten du koofizialtasun hori. Eta Euskararen normalkuntzarako legea dugu 82. urtean, eta badugu bat berri bat, 2016ko legea, tokiko instituzioena, interesgarria dena, ikusteko ze potentzialitate izan dezakeen, oraindik ere mailako ofizialen garatu ez duguna. Koofizialtasunak erabili beharko genuke parekidetasuna bultzatzeko. Esate baterako, konstituzioak beste arlo batzuetan zuzenbide edo eskubide zibilak aldarrikatzen ditu. Baina hizkuntzekin ez du gauza bera egin. Ze hierarkia bat ezartzen du hizkuntzen artean. Zoritxarrez ikusita nola sortu zen, 2010 epaian, Katalunian aurrekusi egiten zen, ezagutza parekidea eduki behartzela katalanaren eta gaztelaniaren artean, eta aipatzen zuen lehen etxe egin bat zela katalana. Eta inkonstituzionala aldarrikatu zen horregatik, hau da, zuk ezin duzu zure lehen hizkuntzaren lehentasuna ezarri. 3. kontzeptu garrantzitsua. Hau da, erkidegoetan egin duguna, eta Euskadin bere hezkuntzarekin. Horrekin ez dugu ofizial gisa bakarrik kalifikatu baizik eta berezko hezkuntza gisa, eta hori esan zuen Auzitegi Konstituzionalak, hau da, gutxiago ematen duen zerbait bermatzeko, baina ez da hain txikia, hau da, administrazio publikoko plazek hizkuntza profilak izatea. Ematen du izan daitekela ere konstituzionala profilik ez eskatzea. Beraz, bi gauza batera ezin dira izan zuzen bidean. Eta hor geldituko naiz 3 minutu egin dudalako, baina gauza gehiago ere aipatu genitzake, baina nik esango nuke, edo azpimarratuko nuke, Auzitegi Konstituzionalak egin duena aurreikuspen konstituzionaletan, handitu egin duela ze asimetria dagoen koofizialtasun formal, baina ez material baten artean. Eskerrik asko, Juanjo. Egunon, muchas gracias en primer lugar al... Egunon, eskerrik asko, presidente, nik ez daukat alako titulurik. Beste jende jakintzunekin egoteko nik Euskararen erregimena Nafarroan horixe da aztertu dudanak. Zuzenbidean izatea eta beharra, izan beharra hori erabiltzen dugu zuzenbidearen arloan. Beraz, hor aspirazioak garrantzia dauka hor identitatearen ikuspegitik, eta hor nola ez, hizkuntza kulturak bere lekua dauka. Egun, Espainiar zuzenbidearen markoan, abiapuntu bat daukagu konstituzio erregimena,
eta estatutuen bitartez garatzen da. Eta konstituzioak eta estatutuek konstituzioaren blokea betetzen dute, osatzen dute. Beraz, ofizialtasunaz ari garenean hor jerarkia bat dago arau hoien artean. Konstituzioak bide bat utzi zuen zabalik, eta horren adibide dira estatutu ezberdinak. Orduan, legegile bakoitzak bere hizkuntza, bere kultura hori jorratu zezaken legerian. Nafarroaren kasuan bidea konplexuagoa da, beti bezala. Ze lege organikoa ezarri aurretik, 80. urtean foru parlamentuak adierazpen egin zuen koofizialaren alde. Baina horrekin batera, lege organikoa kontuan hartzeko eskatzearekin, beste zerbait ere etorri zen, alegia euskarak hezkuntzan agertu behar zela esan zen. Eta hor, 3 gune sortu ziren. Euskara irakasiko zen gune bat, gero biak kontaktuan egongo ziren beste bat, eta 3. bat euskara irakatsiko ez zena. 3 gune horiek berez bi izan beharko zuketen, ez da, euskalduna eta ez euskalduna, baina gero argi geratu zen ez 3 behar zutela. Eta lege horretatik abiatuta, alde eta kontrako bozkak izan zituena, oso prozesu luzea bideratu dugu. Alde batetik saiatu gara koofizialtasuna lortzen, legeak alde zaurretik ezartzen ez zuena, eta saiatu 3 gunetako banaketa hori murriztea. Alegia, alde batean izatea gune euskalduna eta bestean gune ez euskalduna. Romanonesek esan zuen, egin ditzatela diputatuek legea eta nik egingo dut erabilera. Hizkuntz politikako burua hemen daukagu gaur, eta goratuko da, interpretazio jakin bat egin zela hizkuntza txiketa gutxituen gutunaren araberakoa. Eta orduan gune mistoari eduki bat ematen saiatu zen. Proiektu hori garatu zen, onetsi zen, baina gero ikaragarrizko aldaketa ugari etorri ziren. Eta errealitate soziolinguistikoak ja baieztatu du hasierako egoera hura. Galdetzen zaigu egunon guztioi eta lehendikan ere hemen geunden, zin esan ongi etorriak ongi zaudetelako. Galdetzen zaigu legearen ondorioez bakoitzari dagokigun lurralde eremuan. Lurralde euskararen eremu guztiak dagozkigu, baina nik Nafarroari buruz mintzatuko naiz, hori delako nire ustez galdetzen zaiguna. Juan Cruz Allirekin nire bizitzan eman nuen lehendabiziko maingurua, ez dakit berak gogoan daukan, 1976an Andosilan euskarari buruz ere izan duzen. Hau ez da bigarrena, baina bai gai berari buruzkoa. Nik uste dut ondorioak gauza bat direla Nafarroako legeari dagokionez eta edukia beste gauza bat dela. Ondorioak zalantzarik gabe, inkesta soziolinguistikoak erakusten duten bezala, bai irakaskuntzan, bai bizimodu sozialean, eta baita ere beste arlo batzuetan, euskarak aurrera egin du azkeneko 40 edo 50 urte hauetan Nafarroan. Ondorio guzti horiek ez dira
legearenak. Legea baino lehenago, hasi ziren gauza asko egikaritzen Nafarroan, esate baterako, ikastolarik gehienak aurretik sortuak dira. Ikastola publikoak egiteko alegin garrantzitsuak edo esanguratsuak, esate baterako Iruñeko ikastola municipala eta abar, legea baino lehenagokoak dira. Ez dira legearen ondorioak, baina legeak balio izan du baita ere hori tinkotzeko. Egia da, legea askoz ere hobeagoa izan zitekela. Baita konstituzioa gogoan hartuta ere. Konstituzioak esaten du, bere 3. artikuluan esaten duena, baina esaten du, hizkuntza propioa edo berezkoa dagoen tokietan ofiziala izango dela. Ez zuen ezartzen nahita nahiezkorik Nafarroan eremuak izan zitezen. Are gehiago, beste alde batetik, parlamentuak ere, Juan Cruzek gogoratu du, hartu zuen erabaki bat, Nafarroa osoan hizkuntza ofiziala izan zedin euskara. Ez da horrela gertatu. Eta zergatik sortu zen eremuen konzeptu hori, nik uste dut hor, badagoela, hori gauza akademikoa litzateke eztabaidatzea, baina soziolinguistikaren eta zuzenbide hizkuntzaren arteko nahasketa bat, eta nahasketa horrek eraman du eremuak izatera. Ez dakigu, noiz eremu horiek gaindituko diren, baina bai esan beharra dago, esate baterako zonalde edo eremu mistoa zabaltzen joan den einean, esate baterako Tafalla eta Olite eta beste herri batzuk zonalde mistoan sartu direnean, ez dela inolako eragozpenik edo arazore berririk sortu. Beraz, momentu honetan eremuak kentzea, Nafar askok defendatzen dugun aldarrikapena da, beste batzuk horren aurka egongo lirateke, baina mai gainean jarri beharra da. Berriro, eta honekin bukatuko dut, adieraziz, legearen ondorioak eta legearen edukia bi gauza ezberdinak dira. Ondorioak behar bada ez dira hain txarrak egiten baldin badugu konparaketa oso bat. Ez dira denak legearen ondorioak. Eta bigarrena, legearen edukia aldiz nire ustez eztabaidagarria da eta sakonki eztabaidagarria ere Nafarroan artean egiten duen ezberdintasunarengatik. Eskerrik asko, Patxi. Eneriz? Bai, egun ondenei, eta mil esker nik ere eskerrak emaiten dizkizuet gonbidapen hori luzatzeagatik. Nere kasuan, Lapurdi, Baxenabar eta Siberuari buruz mintzatuko naiz, eta ondorioez, araudiaen ondorioez galdetu didazue, eta nik uste araudiak berak baino gehiago Frantziako estatuaren testu inguruan mintzatuko nintzateke egon dela ideologia eta praktika politiko, administratibo eta judizial bat zeinak frantsesaren batasuna eta bakartasuna implementatu duen. 16. mendetik hasita, frantses iraultzatik pasata eta 3. Errepublikako politiketatik iraganda, estatuaren hizkuntza bezala, nazioaren hizkuntza bezala, eta gero jendearen hizkuntza bakarra frantsesa izan dadin, ideologia bat plantan eman da, araubidean, araubide konstituzionalean bederen, oso berant txertatu dena, 1982an bakarrik agertzen baita frantsesa hizkuntza bezala, errepublikako hizkuntza bezala. Zer ekarri du ideologia horrek gaur egun, zailtasun handiak direla, frantsesaren bakartasun horren ondoan beste hizkuntzak, eta gure kasuan euskarak, lehen aipatu da hizkuntzen arteko berdintasuna, nik errango nuke horretara iritsi gabe ere, espresio leku bat izatea. 70 hamarkadatik aintzina, mugimendu sozialek bultzatuta, bai egon dela paradoxa bat, ez? Frantsesa herritarren hizkuntza bakarra bihurtzen ari zen einean, zeinbat eskualdetan, Ipar Euskal Herrian sendoki, herritarrek haien hizkuntzaren bizi berritzearen aldeko mugimenduak iragan zituzten, eta mugimendu horiek beti txokatu dute ideologia horrekin, eta gaur egun euskarak duen lekua espresio bide hori murritza da, eta hein handi batean bada Frantziako botere politiko, juridiko eta administratiboak toleratzen duelako, hainbat ere mutan, frantsesaren bakartasunaren salbuespen gisa, euskarak presentzia bat izan dezan,
batez ere edabide batzuetan eta eskolan. Beraz, horiek dira oztopoak eta hizkuntza politikaren ikuspegitik are zailagoa bihurtzen du panorama horrek euskara bizi berritzeko hizkuntza plangintza eta politika eraginkor eta transbertsal bat eramatea. Badirudi 1980-2000 hamarkadatik badela kontsentsu sozial eta politiko bat euskararen erakunde publikoaren sorrerarekin, Euskal Elkargoak bozkatu duen hizkuntza politikarekin, lehen aipatu da PI Bask eta eman diren desmartxetan, badela hizkuntza politika bat euskararen alde eramateko kontsentsu antzeko bat, baina eguneroko implementazioan ideologia horrek, frantsesaren bakartasunaren ideologia eta praxis horrek sekulako oztopoak ematen dizkio. Eskerrik asko, Neriz. Bigarren galderari erantzuten Juan Cruz Zaili hasiko da. Zer derizozu Espainiako gobernuak gertatzen diharduen hezkuntzaren legearen proiektuan hizkuntzako ofizialaren arautzea autonomia erkidegoen eskuetan ustea? Bueno, es que me parece evidente que tiene que ser así. Nik uste dutala behar duela, ze estatuak ez dauka gaitasunik identitate sistema oso bat artikulatzeko, eskualdeen araberakoa. Ez badu arrisku bat hartu nahi, ze azkenean, Neritzek esan duen bezala, horrelako sistema bakarra, hizkuntza bakarrarena sortzen alegindu nahi ez baldin badu. Azken batean koofizialtasun regimen bat ezartzen joan da, edo erdi koofizialtasuna, eta hori da Nafarroaren kasuan. Beraz, ni defendituko dut, izaera ezberdin hori daukatunek erregula dezatela beraien errealitatea. Patxi? Bai. Nik ere bat egiten dut iritzi horrekin, baina erantzigi nahiko nuke ekimen hau, estatuaren ekimen hau, badirudi, ari dela garatzen LOMCE izeneko legea, lege organikoa, aldatzeko dauden elkarrizketetan. Badirudi hori izanen dela negoziaketa eta elkarrizketa zail batzuen kasua. Eta horregatik zaila dirudi hor iritsi ahal izatea nolabait esateko jokabide zehatzak ezartzera. Edozein kasutan. Hezkuntzari dagokionez eta ez soilik hezkuntzari dagokionez hizkuntza koofizialen arteko harremana bakarrik erkidego autonomien esku izanik arautu daiteke. Estatuak ez bailuke hor izanen beste jokatzeko modurik. Orduan, beraz, alegin hori itxura guztien arabera Kataluniako egoeratik pensatuta bultzatzen ari dira, baina ongi etor liteke beste erkidegoetan ere. Eskerrik asko, Patxi. Eneriz, Frantziako Errepublikari dagokionez? Bai, nik pixkat behar horietan sartu gabe simil edo konparaketa batera joan nahi nuke. Euskararen edo hizkuntzako ofizialen arautzea noren esku egon behar den galdetzeak bai darama estatu ereduari buruzko galdeketa bat. Hau da, Espainiar estatuan autonomia printzipioarekin batera eskumen batzuk botere desberdinen artean banatu dira eta eskumen horiek arautzeko eta regulatzeko botereak ere banatu dira maila gora edo berago batean. Orduan, ditugu autoritate desberdinak, Estatu Zentrala, Madrileko Parlamentua, eta autonomiak araubide horiek nola banatu eta diren gogoetak eta eztabaidak egon daitezke. Frantziaren kasuan, erabat desberdina da eztabaida, Frantzia estatu unitario bat delako, eta beraz, botere legislatiboa batik bat, ez delako banatzen batasun horren izenean, legeak bakarrik Parisen egiten dira. Orduan, hezkuntzaren araubidea, euskarazko hezkuntzaren araubidea
ez dagokio Euskal Elkargoari, ez dagokio Bretainiako eskualdeari, ez dagokio Kortxikako elkargoari, baizik eta Pariseko boterei dagokie, eta ze gertatu da araubide horretan, praktikatik abiatu ziren lehenengo irakaskuntza batzuk, pixkanaka borroka bat egonda estatuak ezagutu eta arautu ditzan. Egonda sekulako problema, euskarazko hezkuntzaren kurrikulum bat estatuak ez zuen arautzen adibidez, beraz bazen hezkuntza elebidun bat, baina euskara ematen da, baina ez zegoen kurrikulumik. Azterketen aldetik ere bai, frantsesez egiten dira azterketak, eta beraz hor, eztabaida horretan, pentsa genezakena da, nola egin botere lokal horiek ere, araubide botere hori jaso dezaten, litzateke botere legislatibo bat, botere erreglamentario bat litzateke, baina horrek suposatu beharko luke ere bai, hezkuntza eskumena deszentralizatua izan dadin, eta Frantziaren eskola errepublikarra deitzen da. Eta errepublika bat eta delega ezina bezala ikusten da. Oso zail ikusten dut, eztabaida hori plantan eman dadin, eta beti estatuaren esku egonen da arautze hori, eta beti egongo dira borroka horiek aktoreen eta autoritate normatiboen artean. Eskerrik asko nariz, Juanjo. Bai, nire kasuan ni bat nator Patxirekin, ez? La dimensión de la LOMCE da oso adibide egokia ikusteko ze ikuspegi patrimoniasta dagoen Frantziakoaren parekoa, eskumenei dagokienez. Oinarrizko legeria batetik, estatuak aldaketak egin ditzake eta mugatu egin ditzake autonomietako erabakiak. Baita amalgarria da ikuspegi politiko batetik egiten da. Ez uste da koofizialtasuna arautzeari dagokionez, horrek eragin bat daukatela gaztelaniaren eta euskararen arteko berdintasunaren bide horretan. Azkenean, hizkuntza bat egingo dezuna da sustatu, ez diozu bestearen gainetik pasatzen utziko, eta hori ez da antidemokratikoa, ez alderantziz. Lehen artikuluan aniztasunaz hitz egiten da adibidez, baina hor esaten da zama lektiboa murriztu dezakela edo mugatu dezakela estatuak. Hizkuntzetan beste zenbait arlotan bezala gobernantza osagai bat behar dugu eta hori ez dago. Ze azkenean hor arazo txiki bati erreparatzen ari gara, baina beste handiagoa beharko luke heldu beharreko gaia euskara nola kokatu gaur egungo egoera honetan, gero eta teknologia gehiago daukagun une honetan adibidez. Une honetan, zenbait eztabaidatan gaude sartu eta ez LOMCE atzera botatzeko eta baina horrek ez du zentzurik. Ze Kataluniaren kasua aztertzen ari dira, baina hor ere gauzak egiten ari dien moduan oinarria ez da konstituzioa, baina hau oso gai konplexua da, behar bada eztabaidan aterako da. Nik uste kezkak beste bat egin beharko lukela. Alegia, nola kaltetzen diren hizkuntza eskubideak. Eta nola egiten da hori, adibidez, katalanez hitz egin nahi duenean norbaitek auzi batean, epaiketa batean, eta orduan hori baimentzen ez denean. Hor, defentsa eta hizkuntza eskubideak urratzen dira, ez bat bi eskubide. Eta hori da egiten ari dana, hori da, ez da bai da. Orain Patxi hasiko litzateke erantzuten hirugarren galderari. Noraino heldu beharko luke zure ustez hizkuntza ofizial bat baino gehiago dagoen lekuan hizkuntzen gaineko araudi batek? Galdera honetan hitz nagusia
garai batean esango genuke galdegaia da noraino. Hau da, zein diren helburuak edo zein diren xedeak. Nik uste dut hizkuntza ofizial bat baino gehiago dauden tokian, helburua beharko lukela, xedea behar duela, hizkuntzak berdinak izan behar dutela koofizialak baldin badira, eta herritarren askatasuna aukeratzeko erabili nahi duen hizkuntza, eta berdintasuna, herritarren berdintasuna direla bermatu beharrekoak. Berez, helburu hoiekin jokatu beharko litzateke araudi edo arautegi hori egiterakoan. Irizpide hauek bilduak daude esate baterako hizkuntza eskubideen adierazpen universalean Barcelonan 1986an egin zen orduko hartan. Eta nik uste dut irizpide horiek hartuta, helburu horiekin egin beharko litzatekela arauketa hori. Beraz, nik hori erantzungo nuke, eta hori jetxiaz eta Nafarroako kasuari atxikiaz esango nuke, Nafarroan zalantzarik gabe, ondorioengatik baino gehiago, duintasunarengatik berarengatikan, Nafar guztiok eskubidetan eta aukeran berdinak eginen gaituen euskararen lege bat izan beharko litzatekela ezarri beharrekoa. Inposaketarik ez dadin egon. Hain zuzen ere, nolabait esateko galdu dugun eztabaida eta irauli beharko genukena da. Ofizialtasuna ez da bete beharrak edo obligazioa jartzen dituena. Ofizialtasunak eredu koofizial egoki batean aukerak eta askatasuna dira ematen dituenak. Eskerrik asko, Patxi. Eneriz? Bai, galdera honetan nik bi gauza bereiziko nituzke ez. Arautegiak nola izan behar du hizkuntza bat baino gehiago ofiziala direnean, bi ere lirateke lehenik hizkuntza estatusari dagozkion kontuak, hori ez, estatus ze balio juridiko duten bizkuntza ofizialek, eta hor bain ere ustez berdintasun bat implikatzen duela, ez, ko-ofizialtasun horrek, ondorio juridikoetan, autoritate publikoen erabilpenean, eta abar, eta gero bai bereiziko nukela, hizkuntza politika aldetik dauden helburuak, arautegiak, helburu horien arabera ere bai modalitate desberdinak finkatuko lituzkelako. Ez da berdina nahi izatea estatu plurilingüe bat non kuarentena zona linguistikoak kuarentenan egongo lirateken eta azkenean herritarrak elebakarrak izango lirateken eta estatua eleanitza, edo izatea estatu bat nun hizkuntzak kontaktuan dauden eta kontaktu hori eleaniztasun batean babestu edo bultzatu nahi den hizkuntza politiko baten bidez. Orduan hor, arautegiak ere koofizial estatusak ere adaptatuko lirateke lurraldetasun, pertsonalitate printzipioak eta nire ustez gure kasuan ez, Euskal Herriko kasura etortzen bagira, Euskal Herriko kasuan, Euskararen 3 unitate administratiboten, bada errealitatea mankomun bat, Euskara beste estatu hizkuntza batekin kontaktuan bizi dela eta 3 kasuetan gainera Euskara egoera minorizatuan dagoela. Eta orduan nire ustez arautegiak, egoera hori juridikoki berdindu nahi izateko helburua finkatu beharko luke, eta horrek implikatzen du Euskararen aldeko bizi berritze neurriak laguntzea. Eskerrik asko. Eneriz? Juanjo? Bai, nire kasuanik bi gauz esango nuke, no? La doble... Koofizialtasuna. Horrek ez dio legegileari bere hizkuntzari buruz legeak ezartzeko eskubidea kentzen, alderantziz baizik. Patxik esan duen bezala, helburuak izan behar du eskubidean, hizkuntza aukeratzeko eskubidean zentratu behar du. Eta horrek ez du talka egiten 3. batekin. Nik aukeratu beharko dut ze hizkuntza erabili arlo publikoan edo pribatuan, eta horrek ez dio 3. bati kontra egiten.
eta beraz ez baldin badago talkarik, orduan arautze bat egon beharko du, askoz egokiagoa gaur daukaguna, baino hizkuntza normalizaziorako legeari buruz hitz egiten jarraitzeak muga jartzen ditu, beste problematika bat daukagulako, beste arazo batzu dauzkagulako. Interakzio publiko-pribatuari erantzun bat ez dio eman. Ni konsumitzaile bezala norabait iristen naizenean hor bi hizkuntzetan ikusi nahi dut seinaleak eta bar, horrek ez dio kalterik egiten beste konsumitzaile bati erdalduna den horri. Aldiz, badirudi horrek inposizio bat dakarrela. Koofizialtasunak berme bat eman behar digu aukeratzeko, alegia hizkuntza bat aukeratzeko, inorek kalterik egin gabe. Hori bera esan da zuzenbide foral zehatzari buruz. Nik ondorengoen lege bat aurre ikusten baldin badut Nafarroan gaztelaniakoetik ezberdina dena, hor naiz inoren kontra ari. Eta horrek legerian itzal bat izan beharko luke, isla izan beharko luke, ezinbesteko jotzen dut hori. Aire politikoen kontra joan zerbait garatu beharra dago, eskerrik asko. Koofizialtasun erregim bat ezartzeko bi printzipio hartu behar dira kontuan. Azteko errealitatea erparatu behar diogu eta pauso egokia hartu gizarteak ofizialtasuna liseritu dezan. Eta behin horra helduta, bi printzipio kontuan hartu, askatasunaren printzipioa, pertsona gisa jarduteko eta baita eragile sozial gisa ere, adibidez ikastetxeak antolatzeko, ekimen sozial eta kulturalak antolatzeko, eta bar. Eta berdintasunaren printzipioa baliabideetara heltzeko. Hori etorkizuna begirako planteamendu bat da, ikusteko zein izango dan komunitate edo erkidego bakoitzeko, lurralde bakoitzeko errealitatea. Hemen herriberako kasua aipatu izan da beti, baina lehen eremu mistoaz egiten zan kritika hori bera. Baina ze gertatzen da, hor askatasuna izan zuelako jendeak hezkuntza euskeraz eziketa euskeraz eramateko, hor euskera sartu eginda, txertatu eginda. Dinamika jakin batekin, dinamika garrantzu batekin. Oso modu isolatuan izan du leku bat euskalduna ezten hegoaldeko inguruan. Hor, diskriminazio positiboa egin behar izan zen, ekimen sozialak sortzitezen euskara irakaste aldera. Hori lortu zen lehenbizi modu irregularrean, etzan legea etzaukan atzean, ez ziren itunak edo kontzertuak erabili, baina gero ikastolen federazioarekin batera formula bat bilatu zen kontzertuarena eta legeztatzearena. Hasiera batean esaten zen, zentru haiek ikastetxe haiek alegala zirela, ez ilegalak. Errealitate ura deskalifikatu nahi etzelako, baina hor, ez zituen legeak urratzen. Beraz, hor zenbait osagai daude sistema integratzaile bat artikulatu ahal izateko berdintasunean eta askatasunean oinarrituta. Bueno, laugarren galdera hauze izango litzateke. Eta etorkizunari begira, zuen ustez zeinek izan beharko luke hizkuntza ofizialen gaineko arautegi baten oinarria. Eneriz? Ni galdera horri erantzuteko berriz abiatuko naiz, gure Ipar Euskal Herriko egoeratik. Badugu oinarri bat, oinarri aski paradoxiko bat, non baden konsensu politiko bat, eta ez dakit konsensu soziala, edo behintzat bada mugimendu sozial aski dinamiko bat, non aipatzen den Euskararen gibelatze soziolinguistikoa gelditu nahi dela,
eta Euskara bizi berritu nahi dela. 2006an Euskararen erakunde publikoak bozkatu zuen hizkuntza politikan, helburua markatzen da, hiztun osoak sortzea dela helburu, eta lehentasuna belaunaldi berriak. Nirik horri hizkuntzaren bizi berritze baten helburua deitzen diot. 2017an Euskal Elkargoan bozkatu zen hizkuntza politikan, Euskararen egoera bizi berritu behar dela eta neurri sendoak behar direla adierazten da. Ze gertatzen da, helburu hori martxan emateko babes juridikorik ez dagoela. Lehen aipatzen nuen, frantsesaren bakartasunaren printzipio hori delako zuzenbidean nagusi. Orduan, oinarri hortatik abiatuz, nire ustez, egin behar den lana, olako egoeran bi dira alternatibak. Edo praktikak zuzenbidearen arabera moldatzen dira, edo zuzenbidea praktiken arabera moldatzen da. Eta nik uste, badela, Ipar Euskal Herrian, Euskararen bizi berritzearen aldeko kontsensu sendo bat, eta horri erantzun juridikoak eman behar zaizkiola. Erantzun egokiena, teoriatik joan da, lehen ikusi ditugunak ikusita, izan daiteke koofizialtasun estatus bat, hizkuntza eskubideen ezagupen bat, ze gertatzen da, Frantziaren eredu juridiko eta politikoan, hori oso zail ikusten dudala, direlako txokatzen duelako Frantziak berdintasun printzipioaren irakurketa bereziarekin, eta hori aldatzea oso nekez ikusten dudalako. Zein izan daiteke beste alternatiba bat, ulertzen dut hori koofizialtasunak galdegin behar dela, baina plan B bat, Brexitan iduriz ez dago, baina guk plan B bat izatekotan, agian euro kartaren inguruan landu den desmartxa bat izan daiteke aintzinai bide bat, zein da desmartxa hori, eskubideen arteko talka hori gainditzeko autoritate publikoen bete beharretan insistitzea, eta engaiamendu bat hartzea, autoritate publikoek hartuko ditugu neurriak, Euskara zabaltzeko, erabilpenan, hezkuntzan, aisialdian, eta abar, horrek lehen aipatzen duen frantsesaren bakartasunaren eredu horrekiko, ez dakit involuzio bat, edo evoluzio bat behintzat markatuko luke, eta lehen urratxe interesante bat izan daiteke. Eskerrik asko Neriz. Juanjo? La vitalidad y el prestigio de una lengua no depende. Hizkuntza baten prestigioa ez dago beti estatus baten baitan, baina lehenbizi aurreikusi egin behar da blindaje bat sortu beharko litzatekela juridikoki, simetria bat sortu beharko litzateke eta parekidetasun bat. Gaur egun asimetria eta hierarkia bat dugu, eta hori zuzendu daiteke bakarrik normatibizatuz, eta hori da egon daiteken gauzarik demokratikoena, non bi hizkuntza bizi diren. Eta situazioa anomalo bat erregularizatzea ze hezkuntza arloan jartzen da azentuan, hezkuntza arloan, baina erregulatu egin behar da, publikoaren edozein arlotan, hau da kontsumoan, merkataritza arloan, justizian, beti ahaztu egiten baldin bada, baita arlo hau, eta karta beteaz. Nik uste dut gaur egun elementu funtsezko bat dagoela Euskadi ukitzen duena erkidego gisa, hau da, estatus berriaren oinarriak atarian oinarritzen dira, eta segarrenean, eta ezakit oso sistematikoa ote den. Baina hor bildu egiten da hainbat eskubide sozialekin batera. Eta egia da, kontzeptu sozialarei inerentea zaiola euskararen erabilera, baina gure identifikatu egin behar dugu gure erkidegoa komunitate kultural gisa. Eta gainera osasunaren eskubidea esate baterko ere bai lotuta dago euskararekin, eta euskara zartua izateko eskubidearekin. Eta horrek izan dezake analisi interesgarria, baina bertan dauden definizioak nik uste dut oso egokiak direla, eta zuzendu egiten dutela asimetria eta hierarkia auziak beti ere gaztelaniaren mesedetan. Eta hori ez da zuzena ze konsensua hautsi egiten du. Eta konsensurik ez baldin badago, ez dago lege bat ezarri beharrik. Hau da, oraindik ere tensio gehiago sortzen da. Beraz, nola arautu hain politizatua dagoen gai bat, hain krespazio handia duen gai bat, naiz eta gehiengo sozial bat egon haren alde. Nola lortu, nola konbentzitu sozialki
egon deteken errelato interesatu horretan. Hau da, hizkuntza ofizial batek bestearen ondoan abantaila hartzen duenean, hori juridikoki zitala den argudioa da. Etorkizuna estatusa berrera ikiz egin behar da, eta bermatuz aukera hori oinarrizkoa dena. Hau da, erlijio pluralismo gisa, kultur pluralismoa edo politikaren pluralismoa konstituzioak babesten duena. Nik apal uste dut hortik joan barko lukela araudia. Juan Cruz. Ahorita creo entenderte que te referías a la... Bueno, uste dut araudia hitz egin duzula, oroar, une honetan, araudiak, orokorrean, ez espezifikoan. Araudi orokorrean edo arlo orokorrean hierarkia bat dugu, eta uste dut garrantzitsuena dela lege esparru horrek puntunekoak eman dituela urrengo esparrua garatzeko, hau da autonomikoa. Konstituzioak esaten duena, eta ezin dugu pentsatu gehiago esango duenik, baina logikoena izango litzateke estatutuak zehaztea ahalik eta gaien zein den kidego bakoitzaren eskumenak arlo horretan. Eta hortik aurrean autonomietako parlamentuak egingo luketenak lehenbizi oinarrizko kontzeptua mugatu beharko lituzkete. Eskubidea, hizkuntza bat erabiltzeko eskubidea, eta baita ere ura sustatzeko dauden eskubideak, hizkuntza erabiltzekoaren aukera babestea, eta lehen esan dudana. Realitate soziolinguistikoa oso garrantzitsua da, eta oso garrantzitsua da. Ikusi dugunen, esate baterako lege jakin bat, foru legea, azterlan soziolinguistikoak erabili dituenean aurrera egiteko, gizartearen dinamikak eraman du azterlan soziolinguistiko horiek aldatu egin dutela legeria ikaragarri. Gainera horrek ekarri du ekimen sozialak ere babestea. Beraz, araudia erregulatzean ikuste du funtsezkoa dela, lege mailan sistema guztiz garantista zarri behar dugu, legea hor egon dadin, eta ez dugu ahaztu behar lege guztiak behar duela bere araudiaren garapena. Eta segun eta ze printzipio erabili eta nola egokitzen den erregelamendu hau, legea izango dugu bai ala bai. Eremugurreko hizkuntzen kartak ezarri egiten du ikuspegi bat, ikusteko herritarrak nola bere eskubidea izan dezaken eta derecho europeo, pero sí como un principio de la política kultur politika europarrean. Eta gainera izan dezakena bere sustraitetzea bere berme horretan, Europako Kontseiluak hartutako erabaki. Europeos. Por tanto, eso nos da... Horrek ematen digu aukera etorkizunerako. Etaz, galdetzen zaigu nola arautu beharko litzatekeen hizkuntza ofizialak dutenean koofizialitateko egoera, eta nik berriro aipatuko nituzke helburu edo xede diren hoiek. Lehendabizi askatasuna eta eskubidea herritarrari dagokionez eta baita ere hizkuntzen arteko eta herritarren arteko berdintasuna. Hoiek oinarri bezala ipinita ondoren, nik uste dut Euskarak daukan egoera edukirik, eta nik ere Eurokarta aipatuko nuke, baina hizkuntza gutxiagotu edo minorizatu baten asmoa beti izaten da minorizatua edo gutxiagotua izateaz ustea. Orduan, hori ere kontuan izan behar da, eta horretarako nik bi gogoeta oso labur aipatuko nituzke. Erkideen arteko hitzarmenak eta estatuen arteko hitzarmenak. Badira Europan ereduak estatuen artean hizkuntza amankomun batzuei buruz. Eta horrek ere bere tokia izan lezake euskararen kasuan. Baina badira, eta Espainian ere bai, komunitateen erkidegoen arteko hitzarmenak, esate baterako Galizia eta Gaztela Leonen artekoa, hizkuntza amankomun bateri buruzko hitzarmenak. Eta nik uste dut hori ere euskararen kasuan baliagarria izan litekela ikusirik iparraldeko mankomunitatea egiten ari den urratsak. Eta azkenik, zalantzarik gabe, euskarak hizkuntza europarra bezala aitortua izateko eskubidea du
historiak ematen dio, eta nik uste dut hori ere ez genezakela aztu gure ez bakarrik biziraupenerako, baizikan etorkizunean bizimodu osorako balio duen hizkuntza izan dedin apustu horretan. Eskerrik asko, Patxi. Zuen artetik galdera bat heldu zaigu, eta onartzen bai da zue, nik galdera zuzenduko nieke Juan Cruzi eta Patxiri ematen duelako komunitatearen inguruko zerbait dela. Beste esparruetan, osasunean, hezkuntzan, zerbitzuetan, legeak eskubideak zeilkatu edo murriztu ditzake biziren tokiaren arabera, komentatu dugun zonifikazio gaia da berriz ere, ez da, euskararekin ez alda sortzen nafarren artean diskriminazioa. Beraz, Baskuentziaren legea legala bai, baina antidemokratikoa ote da. Edo ala limon, edo zen moduan. Ez legal y ez demokratiko. Legala data demokratikoa da, ze gehiengo kualifikatu batek bultzatzen du Nafarroako parlamentuan, eta erakunde demokratiko bada, baina ezarritako esparrua legealdi jakin horretan, eta gainaruten egon ziren posizionamendu politikuek behar bada ez diote gaur egungo errealitateari erantzuten. Eta ez bakarrik modu soziokulturalean baizik eta baita ere soziapolitikoki. Gurek edogoaren barruan. Inork ez du ondoren planteantu aldaketa bat koofizialtasuna ezartzeko. Eta ni ziur nago hori ez dela gertatu, zailtasunak egon direlako, quorum kualifikatu bat sortzeko horrelako lege baten barruan. Eta bigarrenez, ze azterlan soziolinguistikoek eta gobernuak egin dituen aldaketak eta gero parlamentuak berretsi dituenak ikusirik ze eskari sozial zeuden, zona mixta zabalduz joan da, erruz, eta hor ekimen soziala baizegoen. Eta hirugarrenez esango nuke, naiz eta kritikatua izan zona ez baskofonoko legea, beharainako kontsensua egonda parlamentoan aurrekontuaren bitartez konponbideak lortzeko ekimen sozialen aurrean, zona ez baskofonoan. Beraz, ekimen horiek sendotu egin dira. Ekimen horiei buruzko eztabaida zona ez baskofonoetan bere garaian planteatu zen. Hau da, eskaria baldin bazegoen, naiz zona mistoa edo ez baskofonoa izan, naiz eta eskaria baldin bazegoen, lerro bat sortuko zen sare publikoan, edo behar bada hori, une horretan ez ebetu zenaren arabera gehiagizkoa baldin bazen, ekime sozialaren ekimena izan. Eta hori izan zen azkenean erabaki zen bidea lehen gobernu demokratikotek aurrera, soenrena izan zela. Hau da, ekime sozialari bere bidea egiten utzi, eta gero ikusiko dugu nola arautzen den ekime sozial hori. Bai, irakaskuntza exigentziak betetzen direnak, baliabideak errotatzeko eta aurrekontu bat egoteko. Azkenean, kontzertazioa etorri zen, baina orain dela 2 legealdi. Hau da, aurrekontu hitzarmen bat egin zen ikastolen federazioekin. Eskerrik asko. Ez nago guztiz ados Juan Cruzekin arlo honetan. Lehendabizi, egia da, egoera soziolinguistikoa beti gogoan hartu behar dela. Baina hori da egoera soziolinguistikoa. Eta lege honek, Baskuentziaren legeak, 1986ko Euskararen legeak, Nafarrak ezberdin zen ditu non dauden arabera. Ez zein diren, zeren eta nik neuk edo zeinek Elizondon dagoenean eskubide batzuk ditu, Iruñean dagoenean beste eskubide batzuk ditu, eta Tuteran dagoenean beste eskubide batzuk ditu. Ez du esaten inoiz Elizondokoa edo Iruñekoa baizikan esaten du herritarra non dagoenaren arabera. Nik uste dut horrek baduela jatorrian, legearen jatorrian bertan, nahasketa hori, soziolinguistikaren eta hizkuntza zuzenbidearen artekoa lehen aipatu bezala. Eta egia da, Euskarak aldaketa sakona izan duela esate baterako irakaskuntzari dagokionez eta Juan Cruzalik
zehaztasun batzuk eman ditu. Nik erantziko nioke eman dituen zehaztasunari gehigarri bat izan du da beste modu bateko adibidea ere, eta da Noain. Noain da zonalde ez euskalduna, naiz eta Iruñari oso erantzia eta bertan dagoen. Noainen lerro euskalduna eskola publikoetan ireki zen, momentu batean bere interpretapena aldatu zutelako Nafarroako gobernuek hori dagokionez. Baina arazoa ez da soilik horri buruzkoa eta hor eman diren erantzunak, esan den bezala, askotan aintzat hartu dituzte eskariak eta eskari horiek nolakoak ziren ikastolei buruz edo eskola publikoan iriki beharreko lerroei buruz. Gakoa dago, euskarari buruz nafar guztiok gauden tokian gaudela berdinak izan beharko genukela. Barakaldoko eta Durangoko herritarrak diren bezala, Laguardiako eta Gasteizko edo Amurrioko herritarrak diren bezala, eta ez da hortatikan arazorik sortzen. Nafarroako hizkuntzari buruzko historiak azkeneko 40-50 urte hauetan beti ere erakusten diguna da, badago euskararen aurreratze bat neurri askotan, soziolinguistikako inkestek esaten dutena bezala, baina aurreratze hori izan du da legearen aurretik, legeak dirauen bitartean eta batzuetan legearen saietxetik ere. Horrek ez du esan nahi, lege horrek ondorio ez txarrak edo onak izan baditu ere arlo batzuetan behintzat, legea bera ona denik. Eta eztabaida hori nik uste dut Nafarroako gizarteak maigainean daukala eta edozein kasutan demokratikoki eztabaidatu beharrekoa da. Legezkoa da Nafarroako legea? Egia esan parlamentuan eztabaidatu zen, baina LOMCE ere bai. Parlamentuan eztabaidatu zen, eta nik uste dut LOMCE ez dela demokratikoa, eta Nafarroako euskararen legeak ere gabezia asko dituela demokratikoa bezala aitortzeko, naiz eta bere ondorioak onak edo txarrak izan du diren, eztabaida hori beste eztabaida bat izango litzateken. Eskerrik asko, Patxi. Lehenengo eta bat, eskerrak eman nahi dizkizuet, oso txintxo portatu zarete, ordutegiaren aldetik, eta 20an hasi gara, eta 18an amaitu, nik uste dut, Iberiaren errekorrak apurtzetik ur gaudela. Orduan, ohar batekin amaituko dugu, orain Baskaria hemen emongo zeizue guztioi. Orduan, badakizue, eskerrik asko zuen arretagatik, eta urrungor arte. Eskerrik asko.
Arratsaldeon. Hasi egingo gara beraz, ondo iruditzen baldin bazaizue, arratsaldeon, eskerrik asko Euskaltzaindiari aukera emateagatik, mai inguru honetan gidari izateko, oso gai interesgarrian gainera. Hizkuntza aniztasunaren kudeaketa Europan zehar, ikuspegi akademikoa. Europari begiratzen baldin badiogu eta hizkuntza anistasunari, seguru nago, askori etorriko zaizkigula gaur goizean aipatu diren hainbat legedi, karta tartean, hainbat akordio 1982an besteak beste Maastrichteko ituna edo goizean aipatu den erregioetako eta eskualdetako hizkuntza gutxituen karta aipatu genitzake abia puntu bezala. Historian atzera egiten baldin badugu, seguruenik eta interpretei keinu eginez, hemen hariko baitira lanean guretzat, eta ari direlako joetazu, seguruenik Europa konturatuko zen bere hizkuntza nagusia itzulpengintza izango zela interpretez jositako gela batean. Ziurrenik, Nurembergen, okerrezpanago, izango zen lehen aldietako bat non ikusi zuen gatazkaren konponbidea ezinbestean beste gatazka baten konponbideak ekarriko zuela. Hau da, hizkuntzen kudeaketa ezinbestekoa zela elkar ulertzeko eta Europak zabaltzen duen lelo hori adostasuna aniztasunean edo inbarietate konkordia betetzeko. Baina ez dagokit niri gai hori aztertzea, ezpada gaur horren inguruko 3 ikuspegi jorratuko ditugu. Ikuspegi akademikoak izango dira. Eta lehenbizikoa jadanik prest dugu, 25 minutu izango ditu bere hitzaldia aurkezteko, eta Cor van den Meer dugu. Bera, Friske akademiko kidea da, hain zuzen ere, Frisieraren ikuspegia emango digu, Language Diversity Management in the Frisian Context, edo hizkuntza aniztasunaren kudeaketa Frisiako testuinguruan hitzaldiari abia puntua emanik. Nahi duzunean, Cor, hitza zurea da. Thanks a lot. I will speak in English. I hope you don't... Asko, ingelesez hitz egingo dut, espero dut ez zaizuela ajolako. Frisiera ez didate onartu, beraz, inglesez hitz egingo dut. Inglesez hitz egingo dut, beraz, nik Frisiako Akademiaren zalan egiten dut, Merkatordu izena, ikerketa zentro bat da, hizkuntzen ikaskuntzaren inguruan eta aniztasunaren inguruan. Nire aurkezpena hasi nahi nuke azalduz Merkatorren zer egiten dugu. Hitz egingo dut Europako ikerketa zentro honi buruz, lehenik eta behin, eta gero hitz egingo dut Frisieraz, hizkuntzaz. Gero ohartxo batzuk emango ditu gaurko joerei eta erronki buruz hitz egiteko, eta gure ikuspegitik zer egiten dugun, ze joera ditugun Frisierari dagokionez, eta amaituko dut ondorio eta implikazio batzuekin. Beraz, Merkator ikerketa zentroan 96an hasia, beraz duela 30 urte daramagu lanean, Europako Batzordearen barruan, sare gixaran egiten dugu. Eta gure jatorritik horrelaxe lan egin dugu, argitalpen zerrenda bat dugu, baita ere ikastetxe sare bat ere dugu, 100 ikastetxe biltzen ditugunak, sareren barruan daudenak, alegia. Eskualde eleaniztunetan lan egiten dugu batik bat. Hilero buletinak argitaratzen ditugu, proiektu ugari gauzatzen ditugu, adibide batzuk jarriko ditut, zuen jakiteko ze proiektu egiten ditugun. Gero aldian behin, noski, biltzarrak, bilerak, mintegiak egiten ditugu, eskerrak ematen ditut gonbidapen honengatik eta gonbidatzen zaituztet, Erenburgoko hizkuntzen buruzko hurrengo biltzarrera. Frisiako hiriburuan egingo duguna maiatzean 22tik 24. Aurten 2019an, beraz espero dut hemengo aurpegi batzuk ikusiko ditudala hango biltzarrean. Gainera
aholkularitza ere eginkizun bat dugu, Europako batzordeak bultzatuta. Hemen erakusten dut gure dokumentuetako bat, ikusteko gure barne politikari buruzko argitalpen bat duzu hemen eskuinean. Argitalpenei dagokienez, esango dut, dosier mota hauek, eskualdeko dosier mota hauek oso bertatik bertara ezagutzen ditugula, eremurriko hainbat hizkuntzen egoeren berri emateko. 50 hizkuntzen deskribapenak egin ditugu dosier hauetan, online daude, jetxi daitezke, nahi duzuenean, eta informazio eta ikerketa iturri oso garrantzitsuak dira. Esate baterako, konparazio bat egina izan ezkero Euskadiko sistemarekin. 10 urtetik behin eguneratzen dira dosier hauek, eta baita ere ikerketa txostenak egiten ditugu hainbat gairen inguruan, basate baterako hizkuntzaren estatusa, gutuna nola ezartzen ari den gurean, baita ere hizkuntza mugeak nola aldatzen joaten diren, egitura politikak nola aldatzen joaten diren, horri buruz hitz egingo dut aurrera xeago. Eta gainera txosten bat aipatu nahi dut eremu urriko hizkuntzen eta hezkuntzari buruz. Gaur egun, eta hemen txerak utzi nahi dizue diapositiba honetan, ze proiektu, daramagun aurrera alde batetikan konbi izena duena, hor komunikazio kompetentziak lantzen ditugu migratzaileekin, gai puri-purian dagoen gaia Europan, eta hemen egiten duguna da eleaniztasuna aztertu eta landu hainbat arlotan. Esate baterako, konparazioak eginez, frisiera eta euskararen artean, esate baterako. Baita ere, beste proiektu batzuk, hezkuntzarekin dute zerikusiak basatera baterako, irakaskuntza aniztasunean, nola integratzen diren migratzaileek ikasgeletan, gai hauetara itzuliko gara, baina adibide batzuk jarri nahi nituen ikusteko ze proiektu egiten dugun gure elkartean. Frisieraren kudeaketa hitz egiteko orduan, pentsatzen dut ezagutuko duzuela frisieraren mapa nolakoa den. Herbeheretako parte da, 11 probintzia baino gehiago ditu, hau da iparraldeko aldea, eta uharte batzuk ere baditu bere baitan. Hementxe daude, ia Danimarkaraino iristen da lurraldea. Guk frisieraren mendebaldeko dialektoa hitz egiten dugu, badago beste eskualde bat frisierari hitz egiten dena Danimarkan, eta han ere iparrek aldekoa hitz egiten da, beraz frisierak 3 adar dituela esan daiteke, hizkuntza germano bada. Jakina harreman bat du ingelesarekin frisierak. Badira termino batzuk, hitz batzuk frisieratik datozenak eta oraindik ere ingelesean, gaur egungo ingelesean erabiltzen direnak. Orain gustatuko litzaidake hizkuntzaren estatusari buruz hitz egitea. Gaur egun gutxi gorabehera biztanleen 50% hitz egiten du frisiera ama hizkuntza gisa. Ikusten dugu pertsona askok esaten dutela, ulertu egiten dutela hizkuntza. Eta ikusten dugu gainera erabileraari dagokionez atzerapen txiki bat egon dela hizkuntzaren erabilera. Aldeak daude, kasu honetan behar bada aldeak daude metodologia eren erruz, baina taula honetan ikus dezakegu zenbat lagunek hitz egiten duten edo ulertzen duten frisiera gaur egun. Gaur goizean esan da jadanik, areto honetan, frisiera dela herbeheretako hizkuntza bakarra kartan berretsia izan dena. Kartaren, gutunaren 3. zatian berretsi egin da eskualde eta eremurriko hizkuntza gisa. Gaur goizean ere esan da berretsi egiten baldin bada gutunaren 3. zatia, ze gertatzen da, kasu horretan minimoak martxan jartzen dira. Herbeheretan 58 aplikatu da,
48 neurri aplikatu dira, jadanik berrespen honen ondorioz. Hau da bigarren hizkuntza ofiziala gainera eskualde honetan. Gutunaren bigarren zatian ere beste hizkuntza batzuk sartzen dira, saxonira, bea, erromaniera, jidisha eta beste hizkuntza batzuk. Horrek ez du esan nahi ez dutenik inolako babese jasotzen, zerbait jasotzen baitute. Gutunean eskualdeko hizkuntzen eta eremurriko karta hala ere funtsezkoa da guretzat. Eta gutun horretan oinarrituz, hainbat hitzarmen eta itun sortu dira gobernuarekiko, probintziako gobernuarekiko. Gobernuak oinarrizko dokumentu gisa hartzen du karta eta gero neurriak garatuz joaten da. Eta beti ere hirugarren zati horren aterkipean. Dokumentu hau dugu, hitzarmena alde batetik edo ituna, hizkuntza eta kulturaren gainean. Hor deskribatzen dira helburu guztiak, berriki dokumentu berri bat sinatu dugu, 5 urteko eperako, normalean 10 urterako izaten da, 2018-tik 2023-ra, eta gutxienez ezarri ditugu helburu jakin batzuk, gutxienez 20 bat ezarri dugu jakiteko non egon nahi dugun 2023an, hainbeste ume nahi ditugu hizkuntza hitz egingo dutenak, hainbeste ikastetxe izan nahi ditugu frisieraz irakatsiko dutenak. Guretzat oso positiboa da helburu hauek ezartzea. Eta giro baikor bat sortzea eskualdeko gobernuan eta gobernu nazionalean kontuan hartuz helburu hauek komunak direla. Hau da lehen aldiz lortu duguna hain giro aldekoa sortzea edo hain giro baikorra sortzea. Gobernu nazionalak orain badu ministro bat Suediara hitz egiten den Finlandiako parte horretatik. Eta oso pertsona irekia da hizkuntzekiko, beraz horrek giro egokia sortzen laguntzen du gobernu nazionalaren eta tokiko gobernuaren artean. Eta espero dut honek lagunduko digula helburu gehiago lortzen. Horregatik esaten dut dokumentu hau oso positiboa izan dela frisierarentzat. Ederki, hau izango litzateke beraz gutunaren berrespenaren ondorioa, arlo bakoitzean ekintza zehatz bat deskribatzen da. 2014ko urtarrilaren batetik aurrera, frisierak ere badu lege jakin bat frisieraren erabilera babesteko. Dokumentu ofiziala da. Eta gobernuak berretsia 2014 urtean. Elementu hau konstituziotik beretik dator. Frisiera ofizial gisa onartzen duen konstituzioan. Beraz, eskubidea dugu frisiera erabiltzeko, bai auzitegietan, bai administrazioan, baita ere bat-bi larrialdetako telefonoan, uste dut hemen telefono berbera dela, beraz, auzi hauetan guztietan ere eskubidea dugu frisiera erabiltzeko. Lehenetzen horrela, ze lehen bat bira deitzen bazenuen eta frisiera hitz egiten bazenuen, inork ez dizun ulertuko, hortxe bertan hilko zinateke eta inork ez dizuke ulertuko. Gaur bat bira deitu daiteke eta frisiera hitz egin dezakegu. Eta arreta jaso dezakegu gure hizkuntzan. Orain klub ofizial antzeko bat dugu, kontseilu ofizial antzeko bat dugu, frisieraren kontseilua, gauza guztiz berritzailea edo berria guretzat. Eta martxan jarri da gobernu nazionalaren eta eskualdeko gobernuen aldetik. Beraz, hori ere jakina positiboa da. Ederki, aztertu ditzagun orain zein diren gure erronkak. Eta horretarako diapositiba hau aukeratu dut arrain hauekin. Batzuetan sentipen hau izaten dugu. Arrain handiak txikia jaten duela. Ingelesa edo nederlandera.
izango liateke arrain handi hori. Nik ingelesa handiagoa dela uste dut, nik uste dut ingelesak nederlandera jan egiten duela. Frisiera txikixeagoa da, eta gero bat ditugu hizkuntza migranteak, izango lirateke arrain txikienak sorta honetan guztian. Pertsona migrante asko ditugu, eta beren ama hizkuntza ekartzen dutena gurera. Eta hau, Europa osoan gertatzen da, ez da bakarrik maila batean edo herrialde batean gertatzen den zerbait eta ez beste batean. Hemen erakutsi nahi dizuet adibide bat. Grafiko honetan ikus dezakegu zein den biztanleriaren murrizpena Frisian. Eta immigrazioari esker, esan dezakegu, mantendu ahal dugula biztanleria tasa bat. Landagunetan migrazioa ez da hain nabaria, baina aldaketa oso bizkorra gertatzen ari da gurean. Gaur egun migrazioaren 22% dugu, eta Frisian 9% bakarrik dira migratzaileak. Hau da, hori danak badu eragina gure hizkuntzan, eta pentsatzen dut ere hemen eztabaida berbera egongo dela euskarari dagokionez. Eztabaida handia egon da herbeeretan gai honen inguruan ikusteko zer egin daiteken egoera honetan. Europako Kontseiluak esaten du migratzaileen hizkuntzek ere errespetua merezi dutela, hori ere hala dela uste dugu. Hau da, errespetatu egin behar da migratzaileek dakartzaten hizkuntzak ona etortzen direnean, edo gurera etortzen direnean. Beraz, modu berriak aurkitu beharko dira hizkuntza irakasteko. Guk badugu hezkuntza hirueleduna gure ikastetxetan. Esaten dudan bezala, hirueleduna, hezkuntza hirueleduna, eta batzuetan zalantzak sortzen dira esaten zaigu. Orain, baditugu ikasgelan arabiera bakarri dakitenak, edo poloniera besterik ez dakitenak, edo bere-bera. Eta bai badagoela eztabaida bat ikastetxetan, betik gora, ez? Guk hiru hizkuntzako hezkuntza dugu, baina ez da nahikoa eskaria ikusita. Oraindik ere lanean ari gara, gai honetan guztian, eta zer lortu nahi dugu. Hezkuntza eleanitza, baina kontinuum bat izango dena. Eta Jon Eduarden nire lankidearen adibideak erabiliko ditut orain. Ze utxune handia dago hizkuntzen aitorpenaren artean eta erabileraren artean eta prestakuntzaren artean. Eta utxune handia diodan bezala. Hemen dugu oinarrizko maila bat non aurrak konturatu egiten diren hizkuntza desberdinak daudela. Gero badago beste fase bat elkar ulertzea gertatzen dena. Hau da, aurrek ikusten dute aldeak daudela hizkuntzen artean, esate baterako zenbatzen ikasten dute arabiera, zergatik ez. Aurrek askotan polonieraz badakite zenbatzen, edo arabieraz, diodan bezala zergatik ez. Hori da oso modu erraza aurrek ikusteko aldeak daudela hizkuntzen artean. Noski, irakasleak ez dira hizkuntza horietan irakasten hasiko, ez daukatelako maila nahikorik. Baina bai erakusten dietela aurre zenbatzen beste hizkuntza batzuetan ikusteko aldeak daudela hizkuntzen artean. Hemen helburua zer da, kontinuum bat lortzea hezkuntza eleanitz horretan, eta horrela 2-3 hizkuntzak gehiago sartu ikasgela barruan. Hainbat ebaluazio egon dira sistemaren gainean, eta esate baterako, Irango aur bat etorriteke lehenengo egunean, inolako autoestimurik gabe, ez dute zer ulertzen, eta gutxienez usten baldin bat zaio Irango aur bati, beste aur batzi erakusten nola zenbatu bere hizkuntzan, horrek lagundu egiten die autoestimua garatzen eta ondo sentitzen. Jakina lagundu egiten die motibatzen ere bai,
eta beste hizkuntza batzuk ikasten, ze konturatzen dira ze aldeak dauden hizkuntza batetik bestera. Beraz, hori da gaur egun lantzen ari garen eztabaida. Ze dudari gabe hizkuntza da arlo nagusietako bat guretzat. Badira beste lanketa batzuk, beste proiekta batzuk, Frisian egiten ditugunak. Gaur egun udalerri asko elkartzen ari dira, eta hori ere arazo bada hizkuntza mailan, ze kaso askotan udalerriek izaten dute bere lan egiteko modu berezia hizkuntzari buruz. Eta gertatzen da batzuetan udalerriak elkartu egiten direla elkarren artean, baina ez datozela bat hizkuntzaren kudeaketan. Kartaren arabera udalerriek beren araudiak egokitu egin behar dituzte, eta bere erregelamenduak nolabait hurbildu egin behar dituzte, baina askotan ez da horrela gertatzen, praktikan esan nahi dut. Ezakit hori ere hemen gertatzen den auzi hauetan, baina guk askotan ikusten dugu udalerriak elkartu egiten dira, baina gero sufritu egiten dute fusio horiekin, ze horrek kaltetu egiten du frisiera, hainbat kasutan. Beraz, hau guztia gainea okertu egiten da, muga ingurunetan gaudenean, eta beste hizkuntza batzuk jokoan daudenean. Auzi hauek edo gai hauek, aipatu nahi nizkizuek, gero ere badaude teknologia berriak, itzulpen tresna berriak, zuzentzaile ortografikoak, datu bilketarako internet, guk asko lan egiten dugu gai hauekin. Iruditzen zaigu oso gai garrantzitsuak direla, eta denongan duela eragina, eta bereziki gutxiengoak garenotan. Eta nik uste du teknologia berriez baliatu gaitezkela gure hizkuntzak bultzatzeko eta gure ikerketa bultzatzeko. Sare sozialak ere garrantzi handikoak dira eta kontutan hartu barrekoak noski. Ze sare sozialak lagundu egiten digu jendea motibatzen gazteek hizkuntza erabil dezaten. Sare sozialei esker gazteek frisiera landu dezakete, baina ez badituzte beharrezko tresnak ezakitelako frisieraz nola idatzi, idatz dezakete beraiek uste duten moduan, baina gutxienez hizkuntza erabili. Erabili egiten dute, hitz egiten dute edo idatz egiten dute frisiera, ze beraientzat hizkuntza hurbilekoa da, hau da, ez da gutun formal bat idaztea bezala, sare sozialak desberdinak dira. Eta askotan frisiera erabiltzen dute horrela, eta guk egin behar duguna da lagundu tresnak eman gazte hauei frisiera idatz dezaten edo hobetu dezaten bere idatzizko produkzioa. Orain, uste dut asko ikas dezakegula batak besteengandik. Eta nire hitzaldia amaitzeko, ondorioez eta inplikazioez hitz egingo dut. Karta oraindik ere oinarrizko tresna da hizkuntza politika aurrera eramateko. Eta hizkuntza plangintzan guztiz bere bizikoa da. Zaharkituta dago alde batetik, nik uste dut karta eguneratu egin behar dela, baina bai laguntzen digula gure helburuak lortzen. Eta pentsatu beharko genuke nola hobetu gutun hori, ze tresna hori oso beharrezkoa da. Oso beharrezkoa zaigu. Migrazioak bestalde garrantzia handia du Europa mailan, ez da bakarrik herrialde bat ukitzen duen gai bat. Inondik inora ere, eta gainera migrazioak inpaktu handia du hainbat gaitan, basate baterako hizkuntzan, baita ere aniztasunaren politikan eta kudeaketan. Guk uste dugu gauza asko lor daitezkela kudeaketa egoki batekin. Beste alde batetik sare sozialak eta teknologiak dimentsio nazioartekoa dute. Eta bestalde uste dut guk asko ikasi dezakegula batzuk besteengandik, horregatik insistitzen dut. Proposatzen dut denok elkarrekin lan egitea jardunbide egokiak partekatuz,
Baina baita ere ikas dezakegu praktika txarretatik, zergatik ez esan gaizki egindakotik ere ikas dezakegu. Zergatik gauza batek ez du funtzionatzen toki batean, zergatik nola konpondu ditzakegu arazoien. Nik uste dut hori guztia lagungarria izan daitekela. Gainera esan beharra daukat, badirela erakundeak eta sareak eskuragarri daudenak Europan eta laguntzeko moduan daudenak gure informazioa eskaintzeko eta gure jardunean laguntzeko. Lanean ari gara sare berrietan, ere bai, sare akademiko berrietan, hizkuntzaren akademia berrietan. Eta hau honek guztiak lagunduko digu aurrera egiten, beti ere ikasten, lankidetza bultzatuz. Lankidetza hori funtsezkoa iruditzen zait. Eta horrek eramaten hau nire parte hartzearen amaierara. Eskerrik asko zuen arretagatik. Do you want the questions or later? Thank you so much. Maybe you can just take a seat and we will then have a sound from... Mila esker, hor, eseri lasai, gero eztabaidara pasatuko gara. Hizkuntzalaritza aplikatuko institutuko ikertzailea eta berak aurkeztuko dugun hitzaldia izango da Language Rights and Minority Language Development in Italy, hizkuntza eskubideen eta hizkuntza gutxiagotuen garapena Italian. Nahi duzunean, Elena. Eskerrik asko, Xavi. And thank you very much for inviting me here. Mila esker. Gonbidapenagatik, ikaragarri gustatzen zait munduko txoko honetara etortzea, aurkezpen batekarri dut. Ia jartzen didaten. Oso ondo. Italiara eramango zaituzte. Hortarako etorri naiz. Eta azalduko dizuet hizkuntza gutxituek ze eskubide dauzkaten gurean, hizkuntzaren garapenaz ere hitz egin nahi dizueke eta terminologia bai hizkuntzari dagokiona eta bai legearen aldekoa ere hori aipatu nahi nuke. Zenbaki batzuk, zifra batzuk emango dizkizuet. Zenbat komunitate dauzkagu hizkuntza gutxituena eta non daude. Lege markoa aipatuko dugu. Zer-nolako sailkapenak dauzkagun Italian, hizkuntza komunitate horiek ezaugarritzeko eta azaltzeko. Aipatuko dut hizkuntzak nola garatu diren hizkuntza komunitate ezberdinetan, arazo batzuk ere aipatuko ditugu eta gero ondoriotara etorriko gara. Italian gutxienez 12 hizkuntza talde dauzkagu. Hizkuntza gutxitu ez ari naiz hemen. Ez daukagu datu ofizialik, ez da datu berririk ere, baina estimazioak bai, 80 urte ingurukoak guztiak ere. Hor daukazuen mapa ikusten duzue periferia aldean daudela. Arrazoiak historikoak eta geografikoak dira horretarako, kokapen horretarako. Lege sistemak Italian posible egiten du ezberdina izatea aitortzea eta hizkuntz komunitate baten eskubideak aitortzen ditu. Komunitate bateko parte izatea erabaki dezakezu, bai, ala ez. Zuk hartu dezakezu erabaki hori. Askatasuna daukazu horretarako. Eta neurri berezituak ezartzen dira hizkuntz komunitate horiek babesteko. Ez bakarrik norbanako mailan, baizik eta komunitate gisa, kolektibo gisa eskubide batzuk ditu hizkuntz komunitateak. Egoera ezberdinak babesten dira eta modu ezberdinetan hori da alde ona, baina noski alde txarren bat ere badago, ze egoera guztiak ez dira berdin tratatzen. Ikuspegi baikorretik edo ezkorretik, onetik edo txarretik ikus daiteke. Gutxiengoak Italian beti daukate oinarri linguistiko bat, hizkuntza oinarri bat. Etnizitatea ez da erabiltzen, beti tokiko gaiak aipatzen dira. Hizkuntz komunitateak dira beti, ez dira komunitate etnikoak, ze horrelako gatazka politikoak ekidin egiten dira. Horregatik dira gutxiengo linguistikoak, hizkuntz gutxiengoak eta ez etnikoak. Komunitate bakoitzak lotura oso sendoa dauka, oso estua dauka inguru geografiko batekin. Beste irizpide bat da babes formal bat egotea eta hori lege batean edo legeria batean islatuta egotea.
konstituzioari gutxiengoen gutxiengoen konstituzioa deritzo. Zergatik, gutxiengo horiek leku berezia daukatelako konstituzioan. 3. artikulua daukagu adibidez, eta bertan esaten da, inork lukeela bazterkeriek nozitu beharko beste hizkuntz bat hitz egiten duelako. Eta Errepublikaren ardura dela edozein arazo oztopo erditik kentzea. Horrek zerikusia dauka hizkuntz gutxiengoekin. Italiar konstituzioak ez du inoiz esaten italiera denik herrialdearen hizkuntz ofiziala. Lehen aldiz, estatutuetan agertzen dira, eskualdeko estatutuetan agertzen dira. Ez dakit zagutzen duzuen nolakoa dan Italia, nolakoa dan Italiako egoera, baina komunitate ezberdina dauzkagu, Aosta Aranean, komunitate bat daukagu, Trentinon eta hegoaldeko Tirolen beste bat, Alemaniar hiztunak ere baditugu, beste eskualde batean. 1950ean lehen aldiz esaten da italiera ofiziala dela eskualdeko hizkuntza Trentino hegoaldeko Tiroleko estatutuan. Hori jada ez dago indarrean. Hor zenbait eskubide aipatzen ziren, baina gero realitatean ez ziren babesten, eta horregatik eztabaida askoren ondoren, baita zenbait eraso eta atentaturen ondoren, estatutu berri bat onartu zen, autonomia estatutu berri bat. Eta hor esaten da, alemanak estatu berbera izango duela italieraren aldean, eta italiera dela hizkuntz ofiziala. Hori interesgarria da, ezta? Ze lege bat dago Italian, eta 2 pertsonak lege horren aurrean bertsio bat izango du italieraz eta beste bat alemanez. Eta lehentasunezkoa italierazkoa izango da. Beraz, estatusa ez da berbera errealitatean. Baina, bestalde, legeriaren zati nagusi bat alemanez idazten da. Eta beraz, lehentasunezko bertsioa itzulpena izaten da, berez, hor badago kontraesan bat. Beste lege garrantzitsu bat, 89koa, 482 legea. Hor 12 hizkuntz komunitate aipatzen dira, baina berriro diot, 1989 ari gara. Ordurako 50 urte joanak ziren konstituzioa onetsi ondoren zenbat hizkuntz komunitate gal daitezke garai horretan 2, 3, 4, nahiko berandu iritsi zen lege hau. Ez da gainera oso eraginkorra izan lege hau babeste aldera, hizkuntza gutxituak babeste aldera. Baina lege horrek esaten du aitortzak populaziotik etorri behar duela. Hizkuntz komunitateak eskatu behar du estatus babestu hori, eta orduan eman egiten zaio estatus hori. Hizkuntzak eskolan erabili daitezke, administrazio publikoarekin, toponimoak erabili daitezke, erantzi daitezke, seinaletan ere erabili daiteke hizkuntza hori, eta gero hizkuntza lehiatilak edo konexio puntuak deritzon horiek ere badaude. Alegia lehiatila hoietara jo dezake hizkuntza gutxitu bateko hiztun batek administrazioarekin hitz egiteko edo harremanetan jartzeko. Eta gero bestelako legeak ere baditugu, probentzia mailakoak, eskualde mailakoak, eta horiek ere babesa eskaintzen diete gutxiengoei. Lege garrantzitsu bat da provintzia mailakoa, Trentinon onetsi zena, gurearen ondoko probintziakoa da, eta Ladiniera babesten du, eta 2 komunitate txiki daukate, Motxenoa hitz egiten dutena, eta Zimbrioa ere bai.
ikusten duzuen bezala, komunitateak oso txikia dira, kasuotan, baina Trentinoko legeak aitortu egiten ditu hizkuntz komunitate hoiek eta hoien eskubideak. Eta esaten dute, komunitatearen ondarearen parte bat direla. Eta hizkuntza propioa hitz egiten da, lege horretan oso lege ona da, eskubide asko aitortzen baititu eta finantzazioara ere eskatzen baitu. Gainera, ordezkaritza erreala, benetako ordezkaritza bermatzen du gutxiengoi dagokienez. Eskubideak aipatzen dira, baina baita bete beharrak ere. Baina hor, boteretzea handia eskaintzen zaie hizkuntz komunitateei. Bi eratako tipologia dauzkagu Italian hizkuntza gutxituei buruz hitz egiterakoan. Hizkuntzalariek gutxiengo nazionalez hitz egiten dute, alegia estatu bat daukatenak Italiatik kanpo esloveniarrak adibidez, ekialdean Eslovenia daukate. Horiek dira oso babestuta daudenak. Lege adituek esaten dutenez. Hemen, hizkuntza horiek koofizialak dira, administrazioan erabiltzen dira, auzitegietan, eskolan, eta estatus oso altua daukate. Hizkuntzalariek erabiltzen duten sailkapen horretara pasatuz, eskualdeko hizkuntzak dauzkagu, Italiako leku batzuetan hitz egiten da, friulianoa, friuliera, ladienera, eta horiek beste lekuetan ere hitz egiten dira, Provenzala, Frantzian. Eta gero, hizkuntz koloniak dauzkagu, hizkuntz uarteak ere deitzen diegu, ze oso komunitate txikiak izaten dira, isolatuak egoten dira, eta garai bateko koloniatik etorritakoa dira, bidez mehatzetan lan egiten zuen jende alpetatik etorritakoa, edo albaniarrak, beren herrialdetik iesi aldegi izan behar zutenak, eta hauek ere gutxiengo aitortuak izaten dira, eta nolabaiteko babesa jasotzen dute 1989ko lege horri esker. Baina aitortza hori eskatu egin behar dute. Eta badira bestelako gutxiengoak aitortzarik ez daukatenak. 12 hizkuntz komunitate baino gehiago dauzkagu, noski ze asko aitortu gabe daude, Erromania, adibidez, edota gormutuak, zeinu hizkuntzara biltzen dutenak, eta horiek ez daukate babesik ez daukatelako aitortzarik. Ez dute aitortza horiek jaso. Ondea positiba, gardenki hau komplikatu xamarra da, baina ze saiatu nahi adirazten hemen, zenolako aldeak dauden gutxiengo ezberdinen artean. Ikusten dugu zenolako eskubide dauzkaten hegoaldeko Tiroleko hizkuntz komunitateek eta eskuinaldean Aostako Haranekoek. Batzuen eta besten eskubideak berez. Beraz. Hegoaldeko Tirolen bizi diran aleman hiztunek eskubide asko eta asko dituzte, koofiziala da hizkuntza, Aostan aldiz ez daukate halako babesik, edo ez hain babes alturik. Gradu ezberdinak daude, maila ezberdinak daude babesari dagokionez. Badago banaketa oso argia hizkuntza ezberdinei dagokienez, funtzio publikoan eta bertako lanpostuei dagokienez. Hor, hizkuntz komunitateak nola dauden barreiatuta hori kontuan hartzen da. Adibidez, 70% izango dira aleman hiztunak eta bar. Populazioaren distribuzioaren arabera, banaketaren arabera, banatzen dira lanpostuak. Eta nola dakigu zenbat dauden gutxiengo bakoitzekoak? Urtero aitortu behar dugulako ze taldekoak garen. Ni nahiko hibridua naiz, neroni ze alemana ikasi nuen, frantsesa era bai, eta zaila egiten zait, baten edo bestean kokatzean. Nahiko polemikoa da, hau, ekuita deritzo
honi, sistema horri, legea zenbait lekutan alemanez, frantsesez daukagu, baina beti, lege horiek beti agertuko dira italieraz, egon behar dute italieraz. Baditugu bi gutxiengo oso babesaltukoak, baina bi ikuspegi ezberdin euskatenak beraz. Horixe ikusi dugu oraintxe bertan. Tirol hegoaldean aleman estandarra erabiltzen dugu referentzia gisa leku guztietan, eskolan eta bar. Hizketan, hitzeiterakoan ez dugu hori erabiltzen, gure dialektoa baizik, alemanaren dialekto bat, baina hizkuntza estandarra aleman estandarra da. Eta hori bera erabiltzen dugu administrazioarekin harremanetan jartzen garenean, eta bar. Gure dialektoa erabiltzen dugu gure bizitzan oroar, baina legei buruz hitz egiterakoan adibidez, oso zaila da alemaneko termino horiek erabiltzea, ze gure sistema ezberdina da Alemanian indarrean dagoenarekin alderatuta. Hor, arazoak sorte dira, eta azken urteotan terminologia landu behar izan dugu. Zertarako gure dialektua gure lurraldean erabili ahal izateko. Alegia, aleman estandar hori gure errealitatera egokitu egin behar izan dugu, gure lurraldean bizi dugun errealitate horretara. Ze lege kontzeptu ezberdinak dauzkagu Alemanian eta Italian. Horregatik, termino bat alemanez daukagunean, behar bada ezin dut hori erabili nire eskualdean, Italiako nire eskualdean dagoen errealitatea irudikatzeko, batzutan bai eta beste batzutan ez. Horregatik, termino legala, juridikoak, dituzten datu baseak sortu ditugu, eta terminologia batzorde bat ere izan dugu urte askoan, estandar bat sortzeko alemanaren eta egotiroleko dialektoaren artean egokitze hori egiteko. Eta ze alde zeuden batzuen da besteen artean markatzeko. Hori egin zuen terminologia batzordeak. 7.300 termino estandarizatu zituzten, ez da zenbaki izugarria ere, baina hobetanak bolondresak ziren eta orduan denbora behar izaten zen lan hori egiteko. Oso zaila izan zen lan hori egitea. Aurrera egitea prozesu horretan, estandarizaziorako bide horretan aurrera egitea zaila izan zen. Lege kode batzuk estandarizatzen ere saiatu ziren, 70. hamarkadan hasi eta orain arte. Oso kezkatuta agertu zen jendea aleman erabiltzeko aukera izan genuenean eta gure dialektoan horiek ez geneukanean. Orduan ikusi izan terminologia ez zala berbera. Horregatikan ikuspegi zientifiko bat behar da. Ezinbestekoa da hori. Horregatikan izugarrizko kaos terminologikoa izan dugu urte luzeetan zehar. Baina datu baseari esker egoera hori horrek hobera egin du. Adibidez, italieraz erabili dezakegu kuestiura, poliziatxean, erabili dezakete. Hitz bat daukagu italieraz eta beste bat alemanez. Baino Alemanirako hitz hori erabiltzen bat dugu Tiroletik kanpo, inork ez du ulertuko. Orduan, batzuk esaten zuten ezin genuela hizkuntza gehiegi gure ingurura egokitu, erregionalizatu, eskualdekotu, baina horretan lan egin dugu. Hemen dituzue adibide batzuk, estandar batzuk nola egin diren ikus dezazuen. Nola nahi ere, azkarrago lan egiten ikasi beharko dugu, jada ez dugu estandarizazio hori egiten, baina etengabe publikatzen dugu, argitaratzen dugu, egiten dugun lan bakoitza, lege berri bat onesten denean, gure bate datu basea, terminologikoa, noski, eguneratu egiten dugu. Aldeak daude baitare eskualdeko gutxiengoen artean, aitortuta dauden horien artean eta eskualdekoen artean. Ladiniera hor daukagu, 3 ingurutan bizi direnak, 2 autonomoa dira, beste batez, Bolzano, Trento eta Belluno. Bolzanon,
babes handia daukate, 3 hizkuntzetako sistema baten daukate, legeak beraz ladinieraz euki dezakete, eta Trenton, babes ertaina daukate, eta Belunon berriz oso apala da babes hori, ze 1989ko lege hartan oinarritzen dira oraindik ere. Hau da, egoera, hor goian, ezkerraldean, adibide bat daukazue, ladiniera da, bigarren toponimoa gero erantzi da, eta hemen ez argi geratzen leku bera dan, edo era bat ezberdina dan. Behien beste adibide bat. Batzuetan hizkuntza txiki hauei edo gutxitu hauei esi arteko hizkuntza ditzen zaie horregatikan, ez? Horrela dirazten direlako esi artean. Lekuko edo eskualdeko hitza horrela ematen da. Ladinierari dagokienez zer esan dezakegu horren garapenaz? 3 institutu dauzkagu, gramatika dauzkagu, hiztegiak. Lan asko egin dugu terminologia garatzeko, adibidez legeria ladinierara itzuli egiten da, ez dago era bat estandarizatuta, baina online argitaratzen dira, itzultzen diren lege horiek guztiak, eta erabateko babesa daukate. Trentinon ere lan asko eginda, garapenerako, bada lege nahiko berri bat, baina oraindik ez da indarrean jarri, joan den urtean izan ziren hauteskundeak eta, horien ondoren, bolada batean ez da ezer gertatu, baina lege hori saiatuko da terminologia sustatzen eta garatzen. Baina, hizkuntza hau ladiniera erabiltzen da, eskolako maila guztietan, eta egoera beraz nahiko egokia da. Trentinon hizkuntzaren automatizazioan lan egin dute, itzultzaile automatiko bat daukate, morfologikoa da batik bat, baina gauzak egiten ari dira. Eta Belunon berriz nahiko gaizki dijoaz gauzak, oraindik saiatzen ari dira lehen hizkuntzara ematen, beraz gauzak ez dijoaz oso ondo. Gero, mokeno daukagu, eslovenieraren dialektu bat da, eta Trentinoko haran batzuetan erabiltzen da. 3 azpi aldaera daude, eta gramatika komuna daukate, ortografia ere estandarizatuta daukate, ladinierak lortu ez duena, motxano aurreskoletan erabiltzen da, lehen hezkuntzan ere bai, baina aleman estandarra ere erabiltzen dute instrukziorako, irakaskuntzarako. Lehen aipatu dituean hizkuntz lehiatila horiek ere badauzkagu administrazioarekin tratuan jarduteko, ez dira gehiegi erabiltzen, baina, erabiltzen direnean tokian erabiltzen dira gehien bat. Hobeto esan da, udaletxeetan gehienetan ez dira motxeno erabiltzen, gehienetan idazkaria kanpotik etortzen da eta azkenean italieraz egiten dute denek eta ez eslovenieraren beste aldaera hori. Azterketak egiten dituzte, hizkuntz gaitasuna frogatu behar izaten dute, herritar guztiek behar izaten dute hori, eta batez ere funtzionario izateko hizkuntz profil hori behar da. Ladinieraz ere antzeko zerbait gertatzen da, ladinieren hiztunekin. Baina behin funtzionario zarenean, perfil linguistiko hori baldin badaukazu, soldata igoko dizute, eta horrek beste motivazio bat ekarriko dizu, nola ez? Zeintzu dira arazoak? Badira, babesik gabeko gutxiengoak, erromaniera, gutxiengo berriak ere badaude. Eta zer gertatzen da gainerako eskualdeko hizkuntzekin, Siziliarrak,
edo beste zenbait, adibidez literatura oso interesgarria daukate, oso aberatsa, baina italieraren dialektoak dira eta ez daude babestuta, eta hor arrazoi historiko eta politikoak daude tartean. Beste galdera bat, badu zentzurik estandar modernoak erabiltzea, erreferentzia gisa hizkuntza gutxitu hoientzat? Hain zuzen ere, hoien erreferentzia beti izan da italiera, beraz ez dakit horrek zentzurik baduen. Trentinon adibidez, tokiko legeria aleman estandarrean idazten dute, naiz eta motxeno ere erabiltzen duten maila informalean, baina beste leku batzutan, beste inguru batzutan hori ez da gertatzen. Beste arazo bat, zenbaitetan etnonegozioak sortzen dira, alegia, hizkuntz komunitate faltsuak sortzen dira. Besterik gabe, finantzazioa lortzeko sortzen dira hoiek. Eta gero, langile gaitasuna, nahiko gaitasuna daukan jendea eta langileak ere falta dira. Sistema ezberdin hoiek eukitzeak horrelako eragin ezkorra izango du zenbaitetan italieraren ezagutzari dagokionez, institututik atera eta behar da B bat besterik ez dute lortuko italieran, eta hori ere ez da egokia. Eta horri buruz ere zerbait egin beharko dugu. Nik uste dut hori aldatzen joango dela, baina hori gai politikoa da eta behar bada denbora pixka bat beharko du. Baina nik uste du aldatuko dela. Amaitzeko, hizkuntz gutxiengo gehienek hizkuntz eskubideak badauzkate, baina zenbaitetan ez dauzkate behar bezalako baliabideak eskubide horiek praktikara eramateko, eta horrek arazo handiak ekartzen dizkigu guztioi. Beste ondorio bat, zenbateraino komeni da hizkuntz lehiatila horiek eukitzea administrazioarekin lan egiteko edo jarduteko. Ze horiek hor daude italieraz oso ondo hitz egiten dutenak erabildezaten. Badu zentzurik horretarako, legeriarako, zentzurik baldu gutxiengoetan erabiltzeak ero ez badute erabiliko. Esaten ari direna da, gutxiengoko hiztunek beraien hizkuntzan idatzi eta irakurri ahal izatea, hortik bai iritsiko garelako beste maila batera, eta hortik bai etorriko delako motivazio bat termino berriak ikasteko, terminologia berri hori guztia jasotzeko. Bueno, nonbaitetik hasi beharko da. Ze jendeari lagunduko diogu horrela termino berriak ikasten beraien hizkuntzan, hitz berriak behar ditugu eta ikasi beharko ditugu. Eskerrik asko, eskualdeko hizkuntz hoietan guztietan Ego-Tirolekoak eta Trentinokoak. Beste guztiak ezin, Italiako guztietan ezin. Baina hemen daukazue baitare, bibliografia, mila esker, entzuteagatik. Bai, hemen esertzeko eskatuko dizuet, Elenari eta Korri, mesedez. Hirugarren Tuko diot mesedez, Daseaz jaunari, Bernadette Daseazi hurbiltzeko. Bernadette Daseaz, hain zuzen dugu, Lo Congres Permanent de la Lengua Occitanako zuzendaria, eta berak emango digun hitzaldiaren izenburua da, Lo Congres Permanent de la Lengua Occitana, un organisme académique de production de la régulation linguistique au service des sous-chargés et de la transmission de l'Occitan, edo ekoizpenerako eta hizkuntza arautzeko erakunde akademikoa, erabiltzaileen eta Occitanieraren transmisioaren zerbitzura. Bernadette, nahi duzunean. Mercedes, arratsaldeon, adixat. Lehenik barkatu kongreseko presidenteak Berjadi jaunak ezin izan dola gaur egun hemen izan, eta beraz ninago hemen zuri
hemen zuekin egoteko, eta beraz agurra Oksitaneraz egin dizuet, eta beraz barkamenak Gilbert Mercadieren partez ezin izan baitu gaur hemen izan. Toulouseko akademiarekin bilkura urgente batzuelako, beraz saiatuko naiz, berak azaldu nahi zuena zuei albezain ongi komunikatzen. Beraz, Oksitaneraren kongresuaz arituko natzaizue, Bordelen elkar ikusi genuen Euskaltzaindiko lehendakariarekin, Andres Urrutiarekin 2008an, eta ikusi ahal izan dugu, ia 10 urteetan, zenolako lana egin izan den bereziki ekoizpen alorrean. Bueno, zuetako batzuek behar bada datu hauek ezagutzen dituzte, errango dizuet zer den Oksitanera, hizkuntza erromanikoa da, 150 kilometro karratuko eremuan dago, eman dezagun Frantziaren ego eren bat okupatzen duela, Italiako zati bat, eta Espainian ere aran, nun orduen hizkuntzak Oksitanerak duen aitortzarik handiena, koofizialtasuna baitu, 14 milioi biztanle. Dia sistema bat da, Oksitanera hizkuntza barietate desberdinez osatua da, nahiko hurbilak dira batzak besteen gandik, eta horregatik erreten da hizkuntza bakar bat osatzen dutela, horregatik aipatzen dugu Oksitanera estandarrarena, eta gai hori oraindik ez dugu trenkatu, eztabaida zenbait beharko genituzko oraindik gai horretaz erabaki bat hartzeko, baina kongresak gaur egunean erabateko posturarik eman gabe, kongresak ikusita zenolako zailtasunak izan ditugun orain arte, eta oraindik handitugun, iduritzen zaigu hizkuntza bere aniztasunetik ikusi nahi dugula, 6 barietate handi ditugula, 6 dialekto, eta beraz Oksitanera 6 partetan zatitzen dugu, gaskoina, hemen Euskal Herritik hurbilena dagoena, gero Languedokeko hizkuntza, gero Proventzera, eta gero Oksitaniako iparraldean, ipar Oksitaniera, Bibaro Alpinoa, eta Franko-Provenzala. Eta noski beranta daukagu hizkuntza mailan baliabide arras gutxi genuelako hizkuntza hori transmititzeko, bereziki hiztegiak, gramatika bat ere osatu behar izan dugu. Gaur egun ezinbestekoak diren hainbeste tresna hizkuntza erabiltzeko, eta bereziki hizkuntzaren teknologiai buruzko tresna batzuk, eta guretzat hauek izan dira, azken hauek izan dira, intzuzen kongresaren sorreraren oinarrian. Oksitanerari dagokionez transmisio ahula izan dela errandezakegu, eta hori kontutan izan behar da, eta Baldaranen kasua aparte ezarrita beste eremu guztian, Oksitanera etxean ikasi dutenek ez dute behar bada hori hizkuntza bat bezala identifikatuko, eta hizkuntz komunitatea are gutxiago, hori da haientzat patua bat, frantses terminologia moduko bat da, patua bat, ez da hizkuntza bat ere, eta horrek arazo nabarmenak sortzen ditu. Bestaldera, bai. Badira, alere, egoera honetan elementu baikor batzuk hizkuntzarentzat ohartzen gara interesa pizten ari da,
kontzientzia soziala sortzen eta garatzen ari da, eta kontzientziazio hori 60 hamarkadan garatzen hasi zen, erakundeak sortzen hasi ziren eta hizkuntza politikak garatzen hasi ziren departamenduek, eskualdeek daramatzaten hizkuntza politikak eta gaur egun hasiak dira beren fruituak ematen. Bizi kulturala daukagu eta aski oparoa dena eta Oksitaniako adibidez kultur eragileek badute ospe nahikoa munduan zehar, beraz eta gero ikuspegi nahiko ezezkorra edo negatiboa dago hizkuntzarekin eta orain ohartzen gara aurrak murgiltze ereduetatik edo eredu elebidunetatik ateratzen zezkigunak Oksitanera ikasita eta Oksitanera ikasteagatik oso pozik daude eta gurasoetan eta familietan aitortza bat ematen zaie. Hor, elementu batzuek erakusten digute mentalitateetan aldaketa bat gertatzen ari dela eta eskualdeak batu zirelarik Frantzian orain dela urte gutxi. Eskualde handi bat sortu zuten Midi, Pirene eta Languedoc-Roussillon eskualdeak batu zituzten eta Oksitania izena aukeratu zuten eskualde berri handi horrentzat. Galdezketa publiko bat izan da, eta jende gehienak esaten zuen Oksitania deitu behar zela. Batzuek zioten Oksitania hori baino zabalagoa zela, eta ez dela bakarrik eremu horretara mugatzen, beraz, eztabaida handia izan zen, baina jendearen baitan kontzientziazio zerbait sortu zuen, eta ohartu gara, non jendeak lehen hizkuntzari patua deitzen zion, eta orain Oksitaniera deitzen diote. Beraz, bilakaera baikor bat. Beraz, Oksitaneraren kongresak 2010an sortu zen Bordelen egindako ekitaldi batean, prozesu luze baten ondotik sortu zen, tokiko erakundeak, Baldaraneko ordezkaritzak eta unibertsitateak eta beste proposatu zuten, erakunde akademiko bat behar zela Oksitanierarentzat eta hor lanak abiatu ziren akademia hori sortzeko eta akademia hori beraz erran bezala 2010an sortu zen. Kongresa gaur egun elkarte bat da, bere federazio moduan funtzionatzen du, Akitaniako eskualdea, Oksitania eta Frantziako kultura ministerioa ere elkarteko kide ditugu. Bi kontseilu edo bi batzorde ditugu, bat batzorde linguistikoa, hortan 50 bat hizkuntzalari biltzen dira, eta gure berezitasun bada erabiltzailean edo hiztunen batzorde bat daukagula hizkuntza erregulazio sisteman, hizkuntzaren transmititzaileak, erabiltzaileak, hiztunak, irakasleak, idazleak, kazetariak, artistak bildu nahi izan ditugu kongresaren erregulazio zeregina elikatzeko. Beraz gure funtzioak 3 dira, lehenik tresnen
erreferentziazko tresnen sortzea Okzitaneraren praktikaren alde eta edapenaren alde, beraz lexikoak, hiztegiak, gramatika, hizkuntza guztietan, akademia guztiek sortzen dituzten tresnak, gero hizkuntza erregulazioa eta ikerketa zientifiko aplikatua lantzen ditugun gai ezberdinetan. Eta azkenik, kongresak ere, arlo sozialean ere eragiten du, hauteskundeetan presente delako, federatzailea delako, eta horrekin Okzitanieraren Okzitanierari balio gehiago ematen saiatzen gara. Beraz, kongresaren ekintza printzipioak dira, adibidez, Okzitanieraren batasuna eta aniztasuna. Beraz, aitortzen dugu hizkuntzak batasun anistasun bat duela, baina bere batasunaren alde lan egiten dugu. Lehen basik lexikoa aipatzen nuen. Eta hor parentesi bat egingo nuke, oso lan gutxi daude panoksitanieraz eta okzitaniera erabiltzen duten jendeek beren baritateari dagokien tresnak erabiltzen dituzte. Eta Frederik Mistralek 19. mendean berea egin zuenetik, geroztik, ez da izan horrelako lanik, eta beraz gu saiatu gara lan horretan hiztegi normatiba bat sortzen, hizkuntzaren barietate ezberdinek amankomunean dutena biltzen dutena, eta gero bertan jasotzen dira ere barietate bakoitzaren berezitasunak. Beste ekintza printzipioetako bat da grafia eta ortografia arauen egonkortasuna, eta norma horiek aski ongi funtzionatzen dute, oraindikan egokitu edo eguneratu beharko ditugu, baina saiatzen ahalegintzen gara arau horiek egonkortzen eta edo behintzat alda ez daitezela bizkorregi edo izan ditzaketen eraginak bat ere kontutan hartu gabe. Okzitanieraren eremuaren ordezkaritza, beraz, saiatzen gara, Okzitanieraren eremu guztiak ordezkatuak izatea kongresan. Kongresa ez dago hor jadanik asmatun diren gauzak asmatzeko, batzuek gauzak egin badituzte eta gauza batzutan, arlo batzutan gaitasuna eta baldin badute, guk hortan laguntzen ditugu. Eta gero bada printzipio demokratiko bat, funtsezkoa, erabakiak elkarrekin hartzen ditugu taldean, eta saiatzen gara erabaki horiek transmititzen ezagutaratzen. Beraz, kongresaren baliabideak eta noski ez du deus ikustekorik Euskaltzaindiarekin, baina 8 urtetan 5 jardunaldi oso ditugu hemen talde profesionalean, 2019an, baditugu beraz gure aholkulariak hizkuntza batzordean edo erabiltzaileen batzordean, gero baditugu baita ere bolondresak, voluntarioak, eta gure aurrekontua 2018an 280.000 eurokoa zen, eta 2019irako 300.000 eurora igoko da Europako funtsei esker. Eta hizkuntza araupetzeari dagokionez, arau grafiko eta ortografikoak landu ditugu, lehen aipatu dizuet bazik lexikoa, Okzitaneraren hiztegi orokorra hori da bai urte askotako lana, baina ezinbestekoa, eta jadanik bidean daukaguna,
eta gero konjugazio ereduak, berdoak aplikazio batekin, non saiatzen garen joskera ereduak ematen. Kongresa sortu genuenean urte bat berantago internet atari bat sortu genuen, guretzat lehentasun bat zen, publikoaren eskura ezarri behar genituen gure baliabide guztiak, beraz, hiztegiak horrela ezarri dugu sarean, dikodok hiztegiarekin, eta guk osatzen eta sortzen ditugun beste tresna batzuekin. Eta gero terminologia eta gramatika eta beste bertan aurki ditzakezue. Azkar noa, denbora labur gelditzen baitzait, eta gauza garrantzitsua guretzat izan da Okzitanieraren garapen digitalaren bideo horria 2014an osatu genuena, eta bertan planifikatu genuen Okzitanieraren-zako hizkuntza teknologiak lantzen Metanet tresna erabiliz, eta hor begiratu genuen zenolako lana egin zitekeen, lehenik diagnostiko bat egin genuen, ikusteko zer zegoen jadanik martxan Okzitanierentzat, ez da zenolako lana egin genezakeen ondorego 5 urteetan. Ikerketa horren ondotik, hainbat programa eta lan bideratu genuen, besteak beste linguatek, proiektu hori mugaz gaindiko proiektua da, Poktefaren diruarekin, eta bertan daude Euskaltzaindia, Euskal Herriko Unibertsitatea, eta proiektu hori 3 urtekoa da, eta bertan garatuko ditugu baliabide linguistikoak aragonesa, euskara eta okzitanieраrentzat, eta okzitanieраrentzat sinteksia eta itzultzaile automatikoak garatuko ditugu garraio publikoetan eta webguneetan ere jendeak okzitaniera entzun ahal izateko. Proiektu hori 1.200.000 euroko aurrekontuarekin. Orain berriki teklatu prediktibo bat martxan ezarri dugu Androidekin. Tresna horrek jende asko beharra jakinarazi zigun, bazoela oso komplikatua da frantseseko teklatu batekin idaztea, beraz teklatu horik, okzitanierazko teklatua behar genuen, eta emaitzak oso baikorrak dira, zeren gero horrelako bertso batzuk sortu dira, Pikar eskualdeko hizkuntzarentzat eta alsazierarentzat, eta gero zuzentzaile ortografikoa ere martxan ezarri dugu. Lantzen ari gara, LibreOffice, Thunderbird, Firefox eta Chrome bilatzaileentzat. Lingua libre da beste lan etako bat, Wikimediarekin landu dugun plataforma bat, eta hor oso modu samurrean hainbat testu eta hitz sar ditzakegu Wikimedia Commonsera, eta hor bertzan hainbat aplikazio edo baliabidek erabil ditzakete datu horiek. Eta amaitzeko, 8 urtetako lan hauen laburpena egiteko digitala estrategikoa izan da guretzat, eta emaitzak eman ditu, horri esker baliabide berriak sortitzakegu eta publikoan eragin zuzenarekin eta gainera gastu sume batzuekin edo txiki batzuekin. Eluiarrekin oso hurbiletik egiten dugu, eta eluiarrek egindako lana euskararentzat okzitanieraren esku ezarri du, beraz hori oso baikorra da.
baina oraindikan lan handia daukagu egiteko, besteak beste, lehenik hiztegi orokorra, pixka bat gelditu dago, baliabide handiagoak behar ditu, eta orain saiatzen gara eskualdearekin kontratu berezi bat izenpetzen lan hori bururat eramaiteko. Eta bukatzeko erakunde berria eta oraindik hauskorra dena, handitu gara, 8 urtez, baina bi kezka puntu ditugu, lehenik elkarte egitura daukagula, eta horrek ez dio erantzunik ematen guk dugun asmoari eta sedeari gure erakundearentzat, eta bestalde diru eta arau marko ahulegia daukagu eta sendotu beharra daukagu, hori da nik zuei erran nahi nizuena. Mila esker. Je vous demande de vous asseoir ici, s'il vous plaît. Eseri hemen, mesedez. Amari begira dagokionez, 5 arteko tarte honetan 10 minutu dauzkagu zenbait galdera egiteko, seguru nago eta espero dut galdera ugari izango dituzuela, izan ere konturatuko zinetenez, gutxitan eukiko duzue, Frisiako lautadak, Italiako aranak eta auzo lagun gertuko dugun Oksitaniera mai berean elkartu eta Europari buruz eta hizkuntza aniztasunari buruz galderak egiteko. Lehenbiziko galdera nik neuk egingo diet, askotan izotza puskatzea zaila izaten delakoan. Hiruek aipatu duzue nolabait legearen garrantzia. Eta behin eta berriz aipatzen ari da Europa mailan dagoen legerik garrantzitsuena edo nolabaiteko babesik handiena eskualdetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako karta dela. Baina mai honetan ikus dezakegunez 3 aplikazio oso desberdin izan ditzake. Frisiak berak, Cor van der Merrek ala aipatuta, gutuna gora aipatu du eta aipatu du garatu beharra dagoela eta bide horri jarraitu behar zaiola. Kioketi andereak esan du, legeak babestu egiten dituela hizkuntzako legeak, hizkuntzak barkatu, Erromak sinatu zuen aspaldi, baina aipatu du, behin baino gehiagotan ondoren baliabideak ematen espaldi mazaizkio lege horri, sinadura horrek ezer gutxi balio duela. Eta 3. eduki dezakegu oso garbi da Zehaz jaunak adierazi diguna, ez da legearen onarpenik ere, ez eta onartzeko asmorik eta hizkuntza bera patua gisa hartzen duen lege ikuspegi bat. 3 ikuspegi oso desberdin. Nola harmonizatu dezakegu Europa? 3entzako galdera. Interpretazioak bere bidea behar izaten du. Eta inorkasi nahiko espalu, behartuko dut Van den Mer jauna, lehenbiziko hitza egin dezan, hain zuzen ere berak defendatu baitu sutsuen eskualdetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako karta, eta nik neuk galdera honen bidez zalantzan jartzen dut, hau da, baliabiderik ezartzen espazaio balio ote duen karta horri indarra emateak. Yeah, take your time, yeah. That's a very good question, I think. Oso galdera ona da. Situation. So that, which means that... Nik Frisiako egoera aipatu dut, eta bai guk baliabideak baditugu, eta hizkuntzen mugak probintzien mugekin bat datoz, beraz gure gobernuak hizkuntzaren alde egiten du. Beraz, niretzat erresa da horrelako baieztapenak egitea. Gobernuek negoziatzen dute, eskualdeko gobernuek negoziatzen dituzte neurriak hizkuntzarekin lotutako neurriak eztabaidatzen dituzte eta adosten dituzte. Baina noski, Frantzia bezalako herrialde batetara bagoaz, herrialde horretan gauzak komplikatuagoak dira.
Eta, noski, pizgarriak egon behar dira, nola mantendu hiztun komunitate bat, ez badago motivazio bat, ez badago pizgarri bat hori bultzatzeko. Eta ezakit hemen ere horrela gertatuko zaizuen, baina Okzitanierarekin ikusi dugun bezala, beste hizkuntzekin ere ikusten dugu gauzak zailagoak, korapilatxoagoak izan daitezkeela. Eta nik sarritan galdetzen dion nire buruari, ea bizirik jarraituko duten hizkuntza horiek. Eta honek guztiak erakusten digu garrantzitsua dela, eta zein garrantzitsua den elkarri laguntzea. Bai, egia da, garrantzitsua dela Europako hizkuntza gutxituen aldeko karta hori, baina lagungarriak izan daitezkeen arren, egia da zerbait gehiago ere egin beharko litzatekeela. Baina nik batez ere azpimarratu nahiko nuke elkarri laguntze hori. Arauak ez dira behar dugun gauza bakarra. Dena den, uste dut kontuan izan behar dugula ere, elkarri laguntzen badiogu, bestek egindako gauzak baliatu ali izango ditugula. Adibidez, tresna oso baliagarriren bat garatu badute, edo hizkuntza bat irakasteko sistema oso on bat garatu baldin badute, kontuan izan behar dugu horiek baliatu ditzakegula, gurean, bakoitzak berean, eta horrelako plataformak oso onak dira horrelako proiektuetarako. Aurikularretako audioa bajatzeko mailan zaudenei bestela interferentziak daudela jakinarazi didate. Mesedez, eta orain bai jarraituko dugu ez dakit Kioketi andereak edo Baseaz jaunak zerbait esan nahi duzuen honen inguruan. Well, money always helps. And dirua beti da lagungarria. Autonomiak ere laguntzen du. Autonomiak dirua behar du ordea. Zure dirua kudeatzeko aukera izan behar duzu. Langabezia tasa txikia dugu, egoera ekonomiko on batean gaude, beraz dirua egon badago. Eta diru hori horrelako gaietara bidera daiteke. Garrantzitsua da aliketare ahalduntzea. Erabakiak hartzea, erabakitzea hemen sartuko dugu ikastetxe honetan edo hezkuntza publikoan edo herri administrazioan. Beraz, izan beharko genuke ere erabaki hori hartzeko gaitasuna gutxiengo bati laguntzekoa. Horrek lagunduko luke Italian behintzat. Oui, alors je ne suis pas... Enaiz ni gutunaren berez aditua, baina Okzitanierari dagokionez lehentasuna gaur egun lege aldetik da irakaskuntzari buruzko legea. Lehen esan dizuet, presidenteak ezin zuela hemen egon, arazoak ditugulako hain zuzen gai horretan. Gure lehentasuna hori da, transmisioa txikia denez familietan, hizkuntza ez bada eskolan transmititzen, ez da gehiago transmitituko orduan. Egia da, Frantziako hezkuntza sisteman blokeoak badirela, eta uste dugunean ate bat irekitzen dela bazkenean, edozein momentutan itxi daiteke, eta orduan behar bat pasatu beharko dugu nonbait legea arlora, zerbait proposatzeko, zerbait orokorragoa, ze beste alorretan funtzionatzen du badabil, lehen esan dugu ikus moldea aldatzen ari dela, inkesta soziolinguistikoek, Okzitanierari buruz, ez daki oraindik zer dioten, azken inkesten arabera 10% dira hiztunak, eta hori guretzat oso zenbaki importantea da. Pirinio Atlantikoetan jaz inkesta bat egin zen, eta dirudienez hiztun kopuruak gora doa Pirinio Atlantikoetan. Zergatik hizkuntza politika badagoelako Okzitanian, eskoletan.
sailak irekitzen direlako, eskola, murgiltze sistemako eskolak irekitzen direlako, eta orduan hiztun kopurua emendatzen delako. Baina, kasu hori lotuta dago gizarteen esperantzekin. Eta hori, xede hori ez dago denetan. Eta xedea handia baldin bada, blokeo horiek gainditu daitezke, baina guretzat lehentasuna hori litzateke, irakaskuntzarena. Begiratzen dizuet, norbaitek galderarik egin nahiko baldin balu, hauxe da unea, galdera laburren baterako tartea dugu, esku bat dugu hor, mikrofonoa hurbiltzen badiogu, mesedez zeure burua aurkezteko eskatuko dizut, le pediré que se presente inicialmente. Me imagino. Una pregunta para Elena. No ha mencionado la minoría. Elenarentzako galdera bat. Discurso sobre las minorías lingüísticas. Dituzu aipatu gutxiengo sardoak. Eta ezakit arrazoiren bat, gonden, ezakit independenteak diren dagoeneko. Ez da ere gutxiengo katalana. Ni, tira, horrelakoa nahi ez, baina gauza serioak ere esan nahi ditut. Sardinian, estatuko lege horren aurretik, gutxiengoa babesteko lege horren aurretik, hizkuntza eta beste hizkuntza gutxituak indartzeko eta babesteko lege bat onartu zen, katalana besteak beste. Eta lege horrek nire iritziz bazituen arazo batzuk. Lehenengoa, aurrekonturik ez zuela. Eskatuko dizut mesedez galdera labur egiteko. Legea, bada ondarea sustatzeko lege bat. Ondarea mantentzeko lege bat. Ez da. Hizkuntzen erabilera sustatzen duen lege bat. Akats bat izan ote alda. No. Well, I've concentrated on the Central Alpine Arc because I would have needed a couple of days to talk about the situation of all the Italian minorities. So I talked... Bai, hizkuntza guztiak aipatu beharko banitu, 2 egun beharko nituzke horrexegatik aipatu ditut gehien ezagutzen ditudanak. Nire lanean gehien egokitzen zaizkidanak. Eta neurri asko eraman dira aurrera kultura gogoan izan da. Ikuspegi kultural hori izan da. Ikastetxe askotan ez dute behar adina langile. Beraz, legeak lortu duena izan da jarduera kultural batzuk diruz laguntzea. Eta zein izan da emaitza? Kultura sustatu dela. Eta horrek, tira, gutxi da, egia da. Baina, guk dugun arazoa da, Sardinian unitate bat bezala ulertzen dugula, sardinera bakana dela ulertzen dugula, baina hori ez da horrela, badaude gutxiengoak, inork ezagutzen ez dituenak, damarkiera hitz egiten dutenak, badatunezeko irla batean garatu zen hizkera bat, gero sardinera itzuli zena, eta gaur egun bizirik dago, bertako biztanleen 80% hitz egiten du, beraz, baditugu horrelako gutxiengoak Italian, eta ez ditugunak ainargi legeak, beraz saiatzen dira honen guztiaren zatiren bat behintzat babesten. Eta hori egiten dutenean ere gatazka sortzen da. Denak babesten ez badituzu hautaketa bat egiten ari zarelako. Beraz, ez da izan nire aldetik akats bat ez aipatzea. Ez nuen denbora denak aipatzeko. Babesteko dena den dirua behar dugu. Korban den behar. Horrela, honekin amaituko dugu,
mila esker, Elena Txoketiko Bardemer, eta Bernadette, mila esker. Urrengo hitzaldiari emango diogu bide hori bai, gogorarazi nahi dizuet gaur arratsaldeko 7:00 hemen bertan izango dela Bernardo Atxaga eta Jose Cruz Gurrutxagaren eskutik hitzaldia Euskal Literatura Zaharrari buruzko Martuteneko kartzelan irakurraldia. Ez galdu, eskerrik asko. Où je me mets, moi? Toi, tu es là? Là? Tu vas pas là-bas? Tu restes là? Hein? Non, je reste là, c'est bien. Bai, beraz, arratsalde on, orai hemen dugu gurekin, beraz, Jean-Guy Talamoni, oso ezaguna, eskerrak, beraz, hemen izateaz, Jean-Guy. Korsikako asanbladako, beraz, lehendakaria, abokatua, Kortiko Unibertsitateko irakaslea, eta ere, beraz, Korsikako nolabait akademiako, beraz, buruzagia. Beraz, gaur emanen duen mintzaldia izanen da, herri hizkuntzan den alor literarioaren sortzetik, hizkuntza politika normalizatu batetara. A toi la parole. Salute a toutes et salute à tutti, che voi sentite qua chi parola di corso, je disais que je vous disais bonjour à toutes et à tous pour que vous entendiez au moins quelques paroles en langue corse. Alors, rapidement, j'en viens au sujet, donc la défense de la langue corse, comme elle a été opérée depuis la fin du XIXe siècle et encore aujourd'hui avec des moyens souvent différents. Donc la Corse a été pendant des millénaires donc, dans l'environnement italique, dans le monde littéraire italien,
Il y avait, pendant cette longue période que nous avons connue, il y avait non pas un bilinguisme, mais une diglossie, donc deux langues, mais qui n'étaient pas à égalité, évidemment. La langue vernaculaire, qui était le corse, la vie de tous les jours se passait en corse, et puis il y avait l'italien qui était la langue de la littérature, de l'administration, de la vie publique. Les Corses participaient à l'univers des lettres italien, et d'ailleurs on retrouve des auteurs corses dans les anthologies de la littérature italienne, y compris au XVIIIe siècle, il y a des auteurs corses. Donc c'est ça la situation de la Corse pendant très longtemps, et la Corse était sous domination génoise depuis plusieurs siècles, lorsque au début du XVIIIe, eh bien, les Corses entreprennent de se défaire de la domination génoise. Il y a donc une insurrection qui va être menée, ça va être 40 années de lutte, de guerre, mais également d'indépendance. C'est la révolution de Corse. La Corse va secouer le joug génois et va faire en sorte que la Corse ne soit plus gouvernable par la République de Gênes. Alors, à ce moment-là, bien sûr, l'italien a été la langue commune. Bien sûr, les Génois avaient leur langue, les Napolitains la leur, mais l'italien, le toscan, donc avait évidemment été parlé par tous, et c'était la langue majeure, celle de la vie publique. Donc, au XVIIIe, lorsque les Corses mènent leur révolution, et ils vont aller jusqu'à créer un État indépendant, c'était l'Europe des Lumières, ça se fera entre 1755 et 1769, la Corse sera indépendante, le chef d'État c'est Pasquale Baoli, donc un homme des Lumières qui avait été élevé en Corse puis ensuite à Naples, et qui était vraiment, qui baignait dans les Lumières italiennes, même si les Lumières, eh bien, c'était européenne, il y avait des échanges, bien entendu, mais c'était plutôt, évidemment, les Lumières italiennes que les françaises, évidemment, qu'il n'a pas connues jusqu'à un âge beaucoup plus avancé. Alors, à ce moment-là, pour Paoli, au moment de l'indépendance, pour Paoli comme pour tous les Corses, la langue de la vie publique, la langue, c'est l'italien. Et le corse, eh bien, c'est une variété populaire de l'italien. Donc, c'est ça la situation. C'est-à-dire que la révolution de Corse s'est faite en langue italienne, s'agissant de l'écrit. Tous les textes fondateurs de cette révolution, les textes justificateurs, parce qu'il fallait quand même se justifier à l'époque, lorsque l'on voulait se débarrasser de son prince, ou même de sa république, c'était la théorie du droit divin qui prévalait, donc, et se rebeller contre le prince, c'était se rebeller contre Dieu, donc, y compris si le prince était une république, c'était ça la théorie du droit divin. Et donc les Corses ont eu à justifier leurs insurrections, et pour ça, ils vont faire appel, il y avait des théologiens extrêmement habiles qui vont faire appel à Thomas d'Aquin et à ses successeurs, en prétendant que les Génois étaient des tyrans d'usurpation et des tyrans d'exercice. Bon, ça c'est la théorie thomasienne, mais un peu quand même revue par les théologiens corses qui ont fait dire un peu plus à Thomas d'Aquin ce qu'il n'avait dit. Mais enfin, tout ça se fait en langue italienne. Tout ça se fait en langue italienne, et pour Pasquale Baoli, la langue de la Corse, c'est effectivement l'italien. Donc il n'y a pas de conscience linguistique. Bon, cela a existé dans d'autres pays. On voit bien que, par exemple, toutes les revendications politiques du 19e en Irlande, et y compris le revival irlandais, c'est fait en langue anglaise. Et il faudra attendre la fin du 19e, la création de la Ligue gaélique, pour que l'on revienne finalement, pour qu'on dise, mais au fond, l'anglais, c'est la langue du colonisateur. Donc, revenons à notre langue. Mais on voit bien qu'il peut y avoir une revendication politique forte qui ne prenne pas en compte la question linguistique. Et ça a été le cas de la Corse du 18e. Alors, la période d'indépendance de la Corse a pris fin en 1769. La France a pris le relais de Gênes, en fait,
On pourrait dire à acheter, mais ce serait un résumé peut-être un peu rapide. C'était une vente à réméré techniquement, hein, bon, c'est-à-dire que la Gênes avait contracté une dette assez importante à l'égard de la France et en théorie, d'après l'acte qui était passé entre les deux puissances, si Gênes avait été un jour en mesure de rembourser, eh bien, elle aurait pu récupérer la Corse. En réalité, tout le monde savait que l'introduction de la France était définitive et que cette domination était assise pour longtemps. Donc en fait, la Corse a été vendue et ses habitants avec. Alors, ça se passe en 1769. Ça se passe en 1769, bon... évidemment, il a fallu que la France prenne possession de la Corse, et ça n'a pas été si simple, bien que la France avait la première armée du monde, et les Corses une armée fort modeste. Mais enfin, en octobre 1768, eh bien, les Corses ont infligé à l'armée du roi de France une défaite cuisante donc, aux environs de Bastia, à Borg. Et ensuite, Choiseul a dû envoyer un corps expéditionnaire très très fort pour pouvoir vaincre la petite armée corse, et ça a été une défaite à Ponteno pour la Corse, et à partir de ce moment-là, eh bien, la France a pris possession de ce qu'elle avait acheté, c'est-à-dire nous, simplement. Donc, dès que la France a pris possession de la Corse, eh bien, il y a eu cette problématique qui consistait à transformer donc des Corses en Français. Et ça n'était pas très simple. Hein. Bon, alors je passe sur l'évolution politique, la Révolution française, et puis on en arrive très vite... Bon, ça n'est pas une parenthèse, mais enfin, entre-temps, il y a eu l'Empire, donc la France dirigée par un de nos compatriotes, ce que certains Corses ont vu un petit peu comme une revanche, mais enfin, une amère revanche, parce que Napoléon Bonaparte n'a pas fait grand-chose pour son île. Mais toujours est-il que au XIXe, la question linguistique se pose, mais elle est clairement pour la France une volonté de franciser les Corses. Alors les franciser au niveau culturel et linguistique, les franciser au niveau des mœurs également, puisqu'on estime que les Corses sont un peu des sauvages, là, avec leur vengeance, la vendette. Bon. Et donc, il y a le romantisme français qui nous décrit de manière assez terrible, mais voilà, il faut faire de ces braves gens que nous avons conquis, il faut en faire des Français comme nous. Voilà, c'est ça le but. Hein. Et évidemment, la langue, c'est tout à fait essentiel. Mais alors imaginez que le 19e siècle, c'est-à-dire ça va être ce siècle de transition, ça va être un bouleversement incroyable sur le plan culturel. Parce que la Corse, qui a toujours été, en tout cas depuis très longtemps, dans le monde italien, va passer donc dans un autre monde tout à fait différent. Et cette diglossie qui existait italien-corse, alors bien sûr c'était inégalitaire, mais les deux langues faisaient partie de la même ère linguistique, c'est-à-dire c'était deux langues italo-romanes. Là, on va se retrouver avec une diglossie toujours, bien sûr, parce qu'il n'est pas question d'égalité, mais une diglossie entre deux langues qui sont assez éloignées. Et tout ça va se faire rapidement au cours du XIXe siècle. Alors, bien sûr, la langue corse, là-dedans, eh bien, elle n'a pas de place dans l'esprit de ceux qui avaient conquis la Corse. Alors, ça ne va pas être dit forcément à toutes les époques de manière très claire, mais au moment de la Révolution française, c'est dit de manière claire. Et on sait très bien les théories qui étaient celles de l'abbé Grégoire, de Barrère, sur l'éradication des patois. Hein, c'est comme ça que l'on parle, donc avec cette expression méprisante. Et la volonté d'éradication des patois, elle est affirmée clairement, hein, notamment à la Convention. Cela est dit de façon très claire. Les Corses vont se retrouver face à cette volonté finalement d'anéantissement hein, de leur langue, et ça va durer sous des formes parfois un peu plus, je dirais, un peu moins brutales, un peu moins revendiquées, mais cela va se dérouler pendant tout le 19e et une partie conséquente du 20e. Et on peut même se demander, ça n'est pas d'ailleurs qu'une question, si aujourd'hui nous ne sommes pas sur la même démarche, hein, en tout cas dans l'esprit de Paris. Alors, ce 19e, c'est vraiment une phase de transition. Alors, il va y avoir des résistances, y compris d'ailleurs des Corses qui veulent continuer à écrire en italien. Hein, donc, et notamment à Bastia, certains s'organisent pour résister à l'impérialisme littéraire et linguistique français. Et puis, le Corse. Alors, le Corse, au tournant du siècle, donc à la fin du 19e, au début du 20e, il va y avoir un certain nombre d'auteurs, des intellectuels aujourd'hui, hein, qui vont dire, mais
au fond, notre langue, c'est le corse, et le corse est une langue. Hein. Et donc, c'est là qu'il va y avoir ce phénomène d'individuation de la Corse, c'est un phénomène tout à fait conscient, d'élaboration de la langue, pour reprendre la démarche décrite par Ince Claus, l'élaboration de la langue, c'est-à-dire qu'on va véritablement passer de cette littérature orale qui existait depuis la nuit des temps à une littérature écrite, et cela va se faire de manière tout à fait consciente, avec une volonté d'institutionnaliser la langue. Ce qui est à remarquer, c'est important. On ne va pas retrouver cette volonté dans toutes les situations. Hein. Je me souviens de ce qu'écrivait Philippe Gardy sur l'oraliture et sur la revendication d'une écriture patoisante, parfois, bien sûr. Mais donc, on sait que tous les auteurs ne sont pas forcément à la même époque ou dans des époques proches, ne sont pas dans cette volonté d'institutionnaliser la langue, alors que, en fait, en Corse, c'est bien de cela qu'il s'agit. Et cela est dit très clairement dès le début de la démarche. Alors, en 1901, celui qui va faire le geste inaugural, c'est un auteur qui s'appelle Santo Casanova, qui n'est pas un grand intellectuel, mais qui a écrit en langue italienne, et puis qui va passer au Corse, qui va fonder un journal. Il fait un peu de politique aussi. Il va commencer par écrire beaucoup en italien. Dans son journal, il y aura du corse et de l'italien. Et puis en 1901, et là il fait un geste fondateur, inaugural, il écrit à ses collaborateurs et il dit « Ne m'envoyez plus de texte en italien ». Parce que notre langue est le corse. Et alors c'est le premier qui va détacher le corse, donc symboliquement, de l'italien, et qui va affirmer que le corse est la langue de la Corse. Donc vous voyez que c'est relativement récent, c'est 1901. Quelques années plus tard, il va y avoir donc une affirmation par les auteurs d'une revue, Paoli et Versini, qui écrivent une nouvelle revue Agispra. C'est en 1914, alors c'est vrai que ce n'était pas une bonne année pour commencer quelque chose. Il va y avoir qu'une livraison de cette revue. Mais cette livraison va être très importante parce qu'on y lit vraiment un programme politique pour la langue. Et pas seulement pour la langue. Parce qu'il y a la volonté de développer la langue et de lui donner un statut différent, mais il y a aussi la volonté de se servir de la langue comme d'un instrument pour défendre l'identité corse qui semble déjà menacée à ce moment-là. Donc là, c'est une démarche politique qui est exprimée de manière tout à fait claire. On lit dans cette revue un texte qui dit, bien, Homère a fait plus pour la Grèce que tous les guerriers grecs, Dante Alighieri pour l'Italie que les et ainsi de suite. Et donc, il propose de créer, alors il parle d'un félibrige, alors là évidemment c'est des références à Mistral et aux Provençaux, il parle d'une pléiade, c'est clairement une référence aux Français, parce que la Corse, évidemment les Corses à ce moment-là connaissent l'éducation nationale française et les auteurs français, mais il y a cette volonté de défendre la Corse à travers la création d'une littérature qui va hisser la langue corse sur un plan d'égale dignité par rapport à la langue italienne et à la langue française, qui sont les deux langues qu'il voit comme concurrentes. Alors vraiment, deux langues éminemment prestigieuses. Éminemment prestigieuses. Quelle prétention ces Corses qui veulent avoir une langue et se comparer aux auteurs français et aux auteurs italiens. Bien. Alors, ils vont, après la guerre, après cette parenthèse sanglante, eh bien, les auteurs vont s'associer, venus de milieux différents, de régions de Corse différentes, ils vont s'associer pour créer un champ littéraire de langue corse écrite. Alors, le champ, bien sûr, à tous les sens du terme, et notamment au sens que lui donne Pierre Bourdieu. C'est véritablement un champ sur lequel vont se dérouler un certain nombre de luttes d'influence qui va être créé. Et bien entendu, on va créer méthodiquement tous les genres littéraires qui n'existaient pas en langue corse. Par définition, il n'existait pas. Il y avait la littérature orale, vous avez des sirinades, des sérénades, vous aviez des vogeri, des chants pour les morts, vous aviez des proverbes, vous aviez bien sûr une littérature orale comme dans tous les pays, voilà, ni plus ni moins. Et là, on va passer à la création alors, de la poésie savante. Alors la poésie savante, on va beaucoup s'inspirer des Italiens. Évidemment, la littérature, la poésie italienne va être très inspirante pour ces auteurs. Lorsqu'il va s'agir de créer le théâtre corse,
on va peut-être s'inspirer de Molière, parce qu'on a appris Molière à l'école primaire et parfois secondaire. Donc, on va se servir à la fois des matériaux qui sont corses, c'est-à-dire la littérature orale, et puis on va se servir aussi des formes qui existent donc en Italie et en France, et on va construire de toutes pièces ces genres littéraires. La poésie, le théâtre, le drame, la littérature politique, dont je prétends qu'elle est un genre littéraire à part entière, à partir du moment où on y met le soin nécessaire. Je prends littérature au sens large, au sens de Marcel Mauss. Dès lors qu'il y a effort pour bien dire et pas seulement pour dire, il y a effort littéraire. On peut très bien avoir une conception plus restrictive. Mais donc on crée la littérature politique, c'est-à-dire que pour la première fois, dans les journaux, la politique va être écrite en corse et non pas en italien ou en français. On va créer le premier roman corse, 1930, premier roman corse. Alors, et là, on voit vraiment comme c'est méthodique, puisque c'est le créateur du roman corse, c'est Sébastien Dalceto. Et on voit vraiment qu'il va apprendre les techniques narratives, les techniques littéraires, qu'il va apprendre à faire des romans, y compris d'ailleurs des techniques qui sont à l'époque encore nouvelles, comme par exemple le monologue intérieur. Alors, il s'entraîne en écrivant en français au début, il fait des romans en français. Alors, c'est pas terrible parce qu'il ne maîtrise pas parfaitement la langue française en fait, et c'est parfois un peu empoulé sur le plan littéraire, c'est pas très très bon, mais on voit qu'il travaille le monologue intérieur, le style indirect libre, les techniques narratives, donc il travaille, et lorsque au bout de 4, 5, 6 romans il s'estime en suffisamment formé, il passe à sa langue qui est le corse, et il fait un petit chef-d'œuvre qui s'appelle Pêche Anguille, et là vraiment c'est beau. C'est beau, c'est le premier roman en langue corse. Alors, depuis, il y en a eu un certain nombre, et aujourd'hui, il y a des romans en langue corse. Ça nous paraît tout à fait naturel, mais ça a été fait lors de cette première démarche, donc la première moitié du XXe siècle. Voilà. Alors, c'est vraiment une démarche très importante, mais elle n'est pas une démarche importante uniquement sur le plan littéraire, parce qu'encore une fois, ce qu'il s'agit de défendre, c'est la Corse, c'est son identité. Donc, bien sûr, on défend la langue, mais avec la langue et la littérature, on défend l'identité, on défend la Corse, et on se réfère toujours à cette période de l'indépendance de la Corse. La Corse était un État, une des premières républiques. Ça a été une république à l'époque des Lumières, avec, c'est vrai, une attention de l'Europe sur cette expérience républicaine. Donc, il y a cette volonté de se réapproprier ce que la Corse a été, à savoir, une nation avec sa constitution au sens moderne, avec sa monnaie, avec sa petite armée, avec sa diplomatie, et avec aussi, ça n'est pas le sujet aujourd'hui, mais c'est très intéressant pour nous, avec un véritable républicanisme spécifique qui s'inspire à la fois du républicanisme médiéval italien, mais qui est beaucoup plus perfectionné parce qu'il va y rajouter, je ferme vite cette parenthèse du XVIIIe, mais Paul il va ajouter ce qui n'existait pas à l'époque, c'est-à-dire la laïcité, c'est-à-dire l'éducation au centre de l'action publique, c'est-à-dire il va passer d'une république aristocratique comme Gênes ou Venise à une république démocratique où l'égalité sera véritablement le maître mot. Donc il y a vraiment une république qui va laisser un souvenir en Corse, y compris au XXe siècle. Mais la Corse a été une nation indépendante, une république moderne pour l'époque, et aujourd'hui nous sommes ravalés au statut d'un département. Alors ça, c'est quelque chose qui ne passe pas. Et d'ailleurs, dans le numéro de Agispa dont je vous parlais à l'instant, de 1914, il est écrit « Agur siga un'emica un divertimento francese, die una nazione vinta cada rinasce ». Alors, la Corse n'est pas un département français, la Corse est une nation vaincue qui va renaître. Et ça, c'est véritablement ce que ressentent et ce que veulent ceux qui vont lancer cette première renaissance corse, ce premier riacquist, cette première réappropriation. Ils veulent à la fois être les fondateurs d'une littérature pour conduire à une littérarité, donc de la langue corse, au sens de Jacobson, par exemple. Il y a une littérarité, affiner la langue, lui donner un statut, lui donner une dignité, mais également retrouver les attributs d'une nation
Hein. Donc c'est bien ça ce qui se passe donc, pendant la première moitié du XXe. Alors, le problème, c'est que parmi ces animateurs qui sont à la fois politiques et littéraires, souvent ce sont les mêmes, eh bien, il va y avoir une petite poignée qui va défendre l'irrédentisme, c'est-à-dire le rattachement à l'Italie. Alors, le rattachement à l'Italie, c'est l'Italie de Mussolini, c'est l'Italie fasciste, et donc, effectivement, ces dérives marginales quantitativement, parce que les irrédentistes n'ont pratiquement pas eu d'écho dans l'île, mais seulement c'était parfois des auteurs connus, et donc leur dérive a entaché l'ensemble de la démarche, et après la libération, c'est-à-dire après la Seconde Guerre mondiale, eh bien, il va rester cette idée que finalement, eh bien, les autonomistes qui pratiquaient la langue, la littérature corse, enfin, ils n'étaient pas si clairs que ça, et puis ils étaient peut-être un petit peu proches de l'Italie, et ça, évidemment, c'est quelque chose qui est rédhibitoire à cette époque-là. Alors, il faut dire que parmi les auteurs de l'époque, il y en a un certain nombre qui ont été des résistants, et même des chefs de la résistance. Simon Vinciguerra, par exemple, était un chef de la résistance et qui a écrit dans les revues de l'entre-deux-guerres. Mais on voit comment, à la fin de la Deuxième Guerre mondiale, eh bien, il va être très difficile de défendre la langue et la culture corse. Il va être impossible de parler de l'autonomie de la Corse. Alors là, la question politique, là, elle est complètement mise sous les teignoirs. Il faut être français, et plus français que jamais, bien entendu, hein, après avoir été les premiers à chasser l'occupant, puisque la Corse s'est libérée la première en 1943. Hein, donc il fallait évidemment donc, ne plus avoir, mais alors aucun, je dirais, aucun rapport avec cette démarche qui s'était déroulée pendant l'entre-deux-guerres, même si la démarche en elle-même n'avait évidemment rien de négatif. Elle a été, c'est vrai, je crois, polluée par un petit nombre de personnes. Donc, après la libération, eh bien, il va y avoir une période que l'on appelle souvent en Corse la traversée du désert, pendant laquelle certains auteurs vont essayer de maintenir le fil à travers notamment une revue qui s'appelle Raúl Montes. Certains résistants attachés à certains anciens résistants, donc, hein, attachés à la langue, vont essayer de faire en sorte, y compris de réconcilier les auteurs de l'entre-deux-guerres. Hein. C'est d'ailleurs ce qui va se passer en France après la guerre, hein, lorsque Jean Paulhan, qui était un résistant impeccable et inattaquable, a essayé de reconstituer le milieu littéraire français. Alors, le milieu littéraire français de l'entre-deux-guerres, je crois que quand même, lui, était quand même pas mal, je dirais, contaminé par la collaboration, hein. Bon, de manière générale, mais évidemment, de manière... Évidemment, ça ne concerne pas l'ensemble des auteurs. Hein. Je parlais de Jean Paulhan, il y en a d'autres, hein, Aragon, etc. Mais enfin, donc on sent qu'en Corse, il va y avoir aussi cette volonté, y compris de certains chefs de la résistance, de dire mais il faut sauver la langue corse. Et notamment, Simon Vinciguerra va être celui qui va jouer ce rôle et qui va cautionner, pendant la traversée du désert, ce fil qui va se maintenir difficilement jusqu'aux années 70. Et là, dans les années 1970, il va y avoir une deuxième démarche de réappropriation. C'est ce que l'on appelle en Corse ou riacquisto, la réappropriation. Et là, véritablement, on va se retrouver avec une démarche qui a un peu les mêmes composantes que la première Renaissance, c'est-à-dire la première moitié du XXe. Donc, la littérature, l'art, les groupes culturels, le chant en langue corse. On veut sauver cette langue parce que là, elle est vraiment menacée pour le coup. Elle est beaucoup plus menacée qu'au début du XXe siècle. Elle est menacée, on veut la sauver. On veut faire de la littérature corse. Alors, on reprend bien sûr les genres littéraires qui ont été créés quelques dizaines d'années avant, mais on les reprend autrement, parce que ce sont des jeunes hommes qui vont faire du théâtre comme on le fait dans les années 70, et non pas comme on le faisait au début du siècle. Donc il va y avoir des ruptures stylistiques, mais il va y avoir donc un nouveau champ littéraire de langue corse qui va être créé, donc des poésies, des romans, etc., modernes et en langue corse. Mais évidemment, dans les années 70, il y a aussi l'aspect politique. Il y a l'aspect politique, et cet aspect politique, à la différence de ce qui s'est passé au début du XXe, eh bien, cette démarche politique ne va écarter
aucune voix, pas même celle de la lutte armée, alors qu'il n'y a pas eu de lutte armée au début du siècle, pendant la première moitié du XXe. Donc en 1970, eh bien, il va y avoir, y compris, des attentats, et il va y avoir en 1975 l'affaire d'Aléria avec le docteur Edmond Simeoni qui nous a quittés il y a quelques semaines, et puis il va y avoir l'année suivante, en 1976, la création du FLNC. Et tout ça, c'est la même démarche. C'est-à-dire que la création littéraire, la création artistique, le chant, cette volonté de réappropriation, de sauver la langue corse, de sauver l'identité corse, cette politique, avec des mouvements publics comme l'ARC, eh bien, il y a aussi donc une organisation politico-militaire. Et donc, il va y avoir à partir de là 40 années de conflit. Il va y avoir 40 années de conflit, et ces 40 années de conflit vont contraindre aussi Paris à prendre en compte un certain nombre de revendications. Et c'est la raison pour laquelle la défense de la langue, qui demeure centrale, même si ce n'est pas la seule revendication, mais elle est tout à fait centrale, cette revendication, la défense de la langue corse ne va plus se faire comme depuis le début du XXe, uniquement à travers la création d'un champ littéraire, de genres littéraires, etc. Là, il va y avoir toujours, bien sûr, la littérature, l'art et le chant, mais il va y avoir aussi des revendications qui vont être portées vers les institutions et vers les institutions centrales, parisiennes. Et il va y avoir de temps en temps des avancées. Et donc, à partir des années 70, on a, bien sûr, ce que j'ai décrit s'agissant de la littérature, mais on a également un certain nombre d'avancées en matière de défense de la langue qui vont être enregistrées. Alors, la Corse n'avait pas choisi de créer des écoles privées, l'école d'Iwan, ce qu'on a vu ailleurs, les Icastola. La Corse a choisi de faire entrer la langue corse dans le public. Mais ça n'a pas été simple. Ça n'a pas été simple. La Corse a toujours revendiqué une université. Alors ça, aussi loin que l'on remonte, on parle d'université. Pendant toute la révolution de Corse, tout le XVIIIe, on parle d'université. Dans tous les textes revendicatifs, on demande aux Génois la création d'université. Bon, les Génois ne comprennent même pas pourquoi, parce que eux, puissance dominante, n'ont pas d'université. Hein. Bon, c'est vrai que c'était une cité qui était toute tournée vers d'autres préoccupations, que les choses de l'esprit. Hein. Bon, les Génois, à ce moment-là, méprisent les Corses parce que les Corses sont pauvres, et les Corses méprisent les Génois parce qu'ils estiment qu'ils sont trop attachés à l'argent. Vous voyez, bon, c'était deux systèmes de valeurs tout à fait différents. Mais à l'époque française également, l'université demeure une revendication majeure, parce que cette université a existé pendant la période de l'indépendance, elle a été fermée dès que la Corse a été annexée par la France, et ensuite, pendant tout le 19e et pendant tout le 20e, enfin en tout cas jusqu'aux années 80, donc on va revendiquer cette université. Alors l'université, c'est aussi bien sûr le moyen de défendre la langue, mais pas seulement. Alors, le rapport de force que j'évoquais tout à l'heure, alors ce rapport de force polymorphe, avec des organisations publiques, avec des personnes qui se présentent aux élections, alors dans un premier temps, sans beaucoup de succès, mais enfin bon, ensuite, évidemment, les choses évolueront. Il va y avoir également, c'est vrai, cette pression donc, de la clandestinité, si bien qu'il va y avoir plusieurs avancées, puisque la Corse va alterner les périodes de répression et de déni de la part de Paris et les périodes de négociation, parfois avec la droite, parfois avec la gauche. Et lorsqu'il y avait négociation, eh bien, il y avait quelques avancées. Au début des années 80, François Mitterrand est élu. Il va non seulement ouvrir l'université de Corté, enfin, donc ça c'est une revendication tout à fait fondamentale, et il va commencer à laisser la langue pénétrer les médias et pénétrer l'enseignement. Donc c'est quelque chose qui est très important, puisque là, vous voyez, on a de nouveaux instruments pour défendre la langue. Et alors, François Mitterrand, bien sûr, il y a un certain nombre d'évolutions, et il va y en avoir d'autres
par la suite. Alors, je vous les décris quand même, puisque je crois que c'est quand même le sujet essentiel quand même de notre rencontre d'aujourd'hui. La chronologie, donc s'agissant des médias, je dirais simplement que dans la télévision de service public, puisque c'est, comme je vous l'ai dit, qu'il s'agisse de l'enseignement ou des médias, vraiment la revendication était tournée vers le public. Donc, s'agissant des médias, les deux organes de service public, c'est-à-dire la télévision de service public, France 3 Corse, aujourd'hui France 3 Corse via Stella, et la radio de service public RCFM, Radio Corse et Gavregan Samour, vont intégrer la langue corse dans les journaux, le matin, le soir, il va y avoir des émissions en langue corse. Bon, aujourd'hui encore, la place de la langue corse n'est pas suffisante, mais elle est bien réelle. L'enseignement, alors l'enseignement c'est très intéressant, c'était une bagarre vraiment qui a rebondi à plusieurs époques. Dans un premier temps, en 1951, la langue corse avait été exclue de la loi d'Aixonne. Alors, elle avait été exclue comme l'alsacien du reste, alors la loi en faveur des langues régionales, alors en 51. Mais pourquoi a-t-on exclu le corse comme on a exclu l'alsacien? Parce qu'à l'époque, on considère qu'il s'agit de dialectes étrangers. Donc, pour le corse, un dialecte italien, et pour l'alsacien, un dialecte allemand. Donc, en 1951, le corse est exclu de cette loi. Mais avec un certain nombre de revendications, en 1974, il y a un décret d'intégration du corse à la loi d'Aixonne. Alors, c'est très modeste comme conséquence. 1 heure hebdomadaire facultative pour les professeurs et pour les élèves. Ce n'est pas grand-chose, mais enfin, ça a été une première démarche. En 1990, là, je vous donne des avancées, mais bien entendu, vous savez qu'entre chaque avancée, il se passe pas mal d'événements, et souvent des événements, je dirais, assez énergiques. Bien, 1990, création du CAPES, donc pour la formation et diplôme pour les professeurs du secondaire, un CAPES bivalent de langue régionale qui, l'année suivante, devant les protestations, deviendra monovalent langue corse, donc en 1991. Ça, c'est à l'époque de Lionel Jospin. En 1995, les premiers sites bilingues sont créés. Bon, là aussi, c'est l'effet d'une revendication très forte et aussi d'une situation très tendue sur le plan politique, comme vous le savez. Là, c'est pendant les 40 années de conflit. Ça, les premiers sites bilingues, c'est à l'époque où M. Bayrou était ministre de l'Éducation nationale. En 2001, donc on crée le concours spécifique de recrutement des professeurs des écoles. Donc ça, c'est à l'époque de Jacques Lang, qui est un des rares hommes politiques français qui était attentif à la question des langues, tant cette question est sensible à Paris, mais nous y reviendrons peut-être. Alors, Jacques Lang voulait même introduire l'immersion dans le secteur public, mais sa circulaire a été censurée par le Conseil d'État. Donc l'immersion, qui est évidemment quelque chose de très, en tout cas à notre sens, très intéressant, a été écartée. Aujourd'hui, il y a une expérimentation s'agissant de l'immersion, mais en maternelle. Alors, c'est un peu une astuce juridique parce qu'on dit oui, mais les maternelles, l'enseignement n'est pas obligatoire, donc en fait, finalement, ça peut passer. Bon. Pour l'instant, on en est là, c'est extrêmement timide, mais enfin, il y a un petit frémissement. J'en reviens à la chronologie. 2002, une loi est votée qui prévoit l'enseignement obligatoire de la langue corse. Alors là, c'est pendant ce qu'on a appelé le processus de Matignon, c'est-à-dire les négociations entre la collectivité de Corse et le gouvernement français, et Lionel Jospin qui est Premier ministre. Donc une loi est votée en 2002, elle prévoit l'enseignement obligatoire, mais elle est censurée. Elle est censurée. Alors on va transformer finalement cette loi, il y aura une offre d'enseignement obligatoire au primaire. Une offre d'enseignement, c'est-à-dire que l'administration est obligée d'offrir aux parents l'enseignement, lesquels parents peuvent le refuser. Alors, vous avez également, pour être complet, quelque chose qui peut paraître peu important quantitativement, mais qui l'est symboliquement, la création l'an dernier d'une agrégation de langue corse. Donc, et pas seulement de langue corse, donc de langue régionale, minoritaire. Donc, l'agrégation,
Alors, c'est important, bien sûr, pour les enseignants d'avoir un cursus qui peut, y compris, intégrer l'agrégation. C'est important pour le prestige de la langue, et on sait que le prestige, ça joue aussi un rôle, à un moment donné, y compris sur les pratiques langagières. Alors, l'état des lieux quantitatif, moi-même je vais vous le donner, il n'est pas brillant. Il n'est pas brillant. Au primaire, alors, au primaire, il y a 40% des élèves en filière bilingue, 30% des élèves ont 3 heures hebdomadaires et 30% des élèves ont moins de 3 heures. Mais pratiquement, au primaire, pratiquement tous les élèves ont un enseignement, soit de moins de 3 heures, soit de 3 heures, soit en filière bilingue. S'agissant du secondaire, ça se gâte, puisqu'il y a, s'il y a 90% des élèves qui suivent un enseignement du corse en 6e, eh bien, il n'y en a plus que 10 à 15% en terminale. Alors là, évidemment, c'est quelque chose qui est tout à fait négatif. Il y a à peu près 10 à 15% d'élèves scolarisés en filière bilingue au collège. Bon, tout ça est très insuffisant. Alors, bien sûr, l'enjeu de l'enseignement, je pense que nous ne sommes pas les seuls à le considérer, c'est réussir à former des élèves bilingues à l'issue de la scolarité obligatoire en intégrant la langue corse dans le socle commun. Ça, c'est évidemment ce que nous voudrions. Autre enjeu, autre objectif, c'est la mixité sociale, ethnique et scolaire pour construire une culture commune par une éducation plurilingue et interculturelle. Donc c'est vraiment le corse comme vecteur d'intégration et non pas comme repli identitaire, expression qui est souvent utilisée par Paris, le repli identitaire. Non, partager sa langue, c'est le plus beau cadeau que l'on peut faire à ceux qui nous ont rejoints et qui ont d'autres origines, qui viennent, vous leur faites le cadeau de votre langue pour que leurs enfants puissent vivre la société corse comme la vivent nos propres enfants. Je pense que c'est le plus beau cadeau qu'on peut leur faire. C'est un vecteur d'ouverture, bien sûr, mais enfin, je pense qu'ici, il y a beaucoup de convaincus. Alors, aujourd'hui, il y a un certain nombre de moyens qui sont mis en œuvre, mais qui sont insuffisants. Alors, il y a une généralisation de l'offre d'enseignement bilingue et de développement de l'immersion. Cela est fait de manière très insuffisante. Il y a un grand plan de formation qui est en cours pour le recrutement et la formation des enseignants. Il y a un contrat de plan État-région en cours pour le matériel didactique, la formation des enseignants, les voyages pédagogiques, les centres d'immersion. C'est en cours, c'est insuffisant. C'est insuffisant et les chiffres le montrent, bien sûr. Alors, quelques mots de la langue dans la société corse. L'enquête de 2013, il y a une enquête qui a été réalisée par la collectivité territoriale de Corse. À l'époque, elle s'appelait collectivité territoriale, aujourd'hui collectivité de Corse. Cette enquête montre qu'il y a un consensus politique au sein de la société corse, aujourd'hui, en faveur du bilinguisme. Mais, alors ça c'est le bon côté des choses, il y a un consensus, mais à côté de ça, il y a une chute de la pratique générale de la transmission intergénérationnelle. Alors, là, effectivement, la transmission intergénérationnelle est très faible selon cette enquête de 2013. Quelques points seulement. Là, c'est très inquiétant. En 2013, l'Assemblée de Corse a délibéré en faveur de la co-officialité du corse et du français. Ça a été un moment très important. Ça a été l'affirmation par les représentants de la Corse. Et je précise que cela a été fait en 2013, c'est-à-dire 2 ans avant que les nationalistes ne parviennent au pouvoir. Donc, c'était une mandature qui était dirigée par la gauche radicale et le Parti communiste. Donc, c'était très loin du nationalisme. Mais cela dit, les élus de la Corse ont pris en compte le consensus qui existait au sein de la société corse sur le bilinguisme et sur la nécessité de sauver et de développer la langue corse. Donc, les élus suivent le mouvement de la société, ce qui est bien, mais ce qui serait mieux, ce serait qu'ils précèdent et qu'ils montrent la voie. Mais enfin, bon, en tout cas, nous étions très satisfaits de participer. Nous étions dans l'opposition, mais nous étions évidemment pour beaucoup dans le fait que cette délibération était soumise à l'Assemblée, et nous avons été suivis par une majorité de nos collègues, et notamment ceux de la majorité de l'époque. Alors, d'un point de vue général, il faut le dire aussi,
dans l'ensemble qui est régi par le droit français. Un certain nombre d'entre vous connaissent la situation, mais peut-être que tout le monde n'est pas au fait de la situation. Il n'y a strictement aucune avancée juridique en faveur de ce que l'on appelle les langues régionales et minoritaires dans l'ensemble qui est régi par le droit français. Aucune avancée juridique. Et même, il y a une opposition totale des principaux responsables politiques de droite ou de gauche, s'agissant d'un statut juridique pour les langues. En 2008, on a inséré dans la Constitution la notion de langue régionale faisant partie du patrimoine de la nation. Bon, ça n'a strictement aucun effet juridique. Je dis, pour être clair, je dirais que ça ne sert à rien. L'affirmation de la francophonie face à l'anglais, on pourrait dire que c'est une bonne chose, bien sûr, parce que nous souhaitons aussi que la langue française soit sauvée et qu'elle se développe, puisqu'elle fait partie aussi de ce que nous sommes. Nous ne voulons pas la chasser de Corse. Mais l'affirmation de la francophonie face à l'anglais s'est faite au détriment des langues dites régionales et minoritaires, et pas tellement d'ailleurs au détriment de l'anglais. Lorsque l'on a introduit dans la Constitution, c'était en 1992, la notion de français, langue de la République. L'idée de cette révision constitutionnelle, c'était évidemment de protéger le corse de protéger le français, excusez-moi, oui, c'est lapsus révélateur, de protéger le français contre, bien sûr, l'avancée linguistique, l'impérialisme linguistique anglais, évidemment. C'était ça, c'est de protéger le français contre l'anglais. Ce n'est pas protéger le français contre le tahitien. Mais pourtant, cette mention dans la Constitution est opposée aux Polynésiens, est opposée aux Corses, est opposée à tous ceux qui défendent des langues qui ne menacent nullement le français. En revanche, lorsqu'il y a quelques années, une loi a été votée par le Parlement français, autorisant à la Bourse de Paris à faire les dossiers en anglais avec un simple résumé en français. Là, il s'agissait d'une loi radicalement anticonstitutionnelle. Mais personne n'a saisi le Conseil constitutionnel. Et on a autorisé donc les multinationales à parler leur langue, qui est l'anglais. Les Tahitiens, non. Les Corses non plus. Les Bretons, les Occitans, non. C'est-à-dire qu'on est fort avec les faibles et faible avec les forts, et notamment avec la force de l'argent. Ah, il y a aussi quelque chose qui est pas mal, c'est le slogan de M. Macron. Là. Alors là, ça a quelques jours. Hein. Choose France. Choose France. Oh, excusez mon anglais qui n'est pas très bon, mais on comprend très bien quand même ce que ça veut dire, je crois. Non mais, je veux dire, le hashtag Choose France. Mais, je veux dire... Et après, on va nous dire, mais le français, la langue de la République, vous ne pouvez pas parler le corse et vous ne pouvez certainement pas l'enseigner, et encore moins avoir un statut juridique. Alors, en ce qui nous concerne, notre objectif aujourd'hui, et nous sommes très loin de l'atteindre, il reste cet objectif de mettre en œuvre une politique totale de normalisation linguistique. C'est ce que nous voulons, et nous militons pour cela. Alors, il ne vous a pas échappé que depuis 2015, les nationalistes corses sont à la tête des principales institutions de la Corse. Nous avons gagné les élections de décembre 2015, puis nous avons gagné en 2017 les élections législatives en envoyant à l'Assemblée nationale française 3 députés sur 4 nationalistes. Nous avons même failli avoir le 4e, mais nous avons perdu pour 13 voix à Ajaccio. Vous savez, 13 voix à Ajaccio, ce n'est pas beaucoup. Bien. Donc ça a été véritablement un triomphe électoral, ces législatives. Et puis il y a eu mieux, c'est en décembre 2017, il y a un an, un peu plus d'un an maintenant, nous avons obtenu aux élections territoriales, donc de l'Assemblée de Corse, nous avons obtenu 57%, majorité absolue de Corse, qui ont voté pour un projet qui est un projet d'avancée institutionnelle, qui comprend la question linguistique, évidemment, en son cœur, parce que la Corse, aujourd'hui, fait partie du projet de société que nous portons et que veulent les Corses. Et d'ailleurs, ce n'est pas pour rien que les Corses ont voté à la majorité absolue pour une liste entièrement composée de nationalistes qui défendent la Corse, bien sûr, la langue corse, évidemment, comme un élément essentiel de notre société. Alors, on aurait pu se dire...
qu'après ce vote, après avoir obtenu la majorité absolue à l'Assemblée de Corse, après avoir un gouvernement local, donc le Conseil exécutif, composé de nationalistes, après avoir vu les Corses valider le projet qui est le nôtre et l'avoir fait avec cette force, on aurait pu se dire que peut-être Paris va envisager de nous donner satisfaction sur un point ou sur un autre, sur le point institutionnel, l'autonomie, sur le point fiscal, pourquoi pas, ça fait partie des revendications, sur la question linguistique. Alors, sur tous ces points, c'est non, non, non. Sur la question linguistique, c'est même plus que non. On ne veut même pas en discuter. La question linguistique à Paris, ça relève de la théologie. En ce qui me concerne, je suis élu depuis longtemps. J'ai été très longtemps dans l'opposition, plus de 20 ans, mais je suis à l'Assemblée de Corse depuis 1992. Et j'ai participé aux délégations qui ont négocié avec le gouvernement de droite, avec le gouvernement de gauche, et jusqu'à M. Macron et à son gouvernement. La question linguistique a toujours été la plus compliquée. Dès que vous parlez de langue, ils se raidissent. C'est quelque chose qu'ils n'arrivent pas à comprendre, que l'on veuille parler sa langue. À un moment donné, dans un moment d'inattention, ils ont même signé la charte des langues minoritaires, mais ils se sont ravisés, ils ne l'ont jamais ratifiée. Ils ne l'ont jamais ratifiée. Bon, je vous dirais qu'entre nous, ce n'est pas notre piste. Notre piste, c'est la co-officialité, ce n'est pas la ratification de cette charte qui, pour nous, serait très insuffisante compte tenu de nos ambitions. Mais, toujours est-il que c'est non. Au début de l'année dernière, nous avons négocié avec plusieurs ministres, avec le président de la République lui-même, avec le Premier ministre, et nous avons négocié, et évidemment, nous reparlions, entre autres, de la question linguistique. Et souvent de la question linguistique. Ils ne nous répondaient même pas. À un moment donné, il a été question d'introduire la Corse dans la Constitution française pour lui donner peut-être un peu plus de compétences. Ils ont dit on va examiner la possibilité de le faire. Nous avons rédigé un article à l'Assemblée de Corse pour leur proposer donc une formulation. Ils ne l'ont même pas regardée, bien que cette formulation ait été votée non seulement par la majorité nationaliste, la majorité absolue, mais y compris par le groupe En Marche, c'est-à-dire celui qui soutient le président de la République française. Donc ils ont même désavoué ceux qui les soutiennent en Corse. Ils ne sont pas très nombreux, mais bon, ils les ont désavoués. Donc ils n'ont même pas examiné notre proposition d'article constitutionnel. En revanche, ils nous en ont montré un qu'ils ont l'intention de faire passer si les discussions reprennent en mars, puisque comme vous le savez, du fait de l'affaire Benalla et de tout ce qui se passe actuellement, donc la procédure de révision constitutionnelle qui était prévue a été reportée et on espère que ça reprendra en mars, mais nous n'en sommes vraiment pas sûrs. Bien. Donc ils nous ont montré donc, un projet de... Alors, leur article concernant la Corse consistait essentiellement à dire que la Corse est une île, qu'elle a des spécificités géographiques. Ça n'était pas faux. Notez bien. Mais je l'ai fait remarquer au ministre, respectueusement, monsieur le ministre, mais vous ne croyez pas quand même que l'on pourrait faire référence aussi, ça n'engage pas à grand-chose, à la spécificité linguistique et culturelle de la Corse, parce que c'est une réalité difficilement contestable. On m'a souri poliment, on ne m'a même pas répondu, même pas non. Mais on n'en a strictement tenu aucun compte. Et ils en sont à ce point qu'ils ne veulent même pas reconnaître qu'il existe une langue corse. Et surtout pas dans leur constitution. Donc on est très loin du statut d'officialité, on est très loin de ce que nous demandons, et on a même du mal à en parler. Lorsque vous refusez de dire qu'il y a une langue en Corse qui s'appelle la langue corse, si vous niez même ça, ben c'est comme si vous fermez la fenêtre à midi et que vous dites, vous voyez, maintenant il fait nuit. Mais je veux dire, mais ils en sont là. Et la question linguistique, c'est une question qui... Écoutez, c'est simple. Madrid, actuellement, n'est pas tellement porté de bonnes intentions, notamment à l'égard de nos amis catalans. Bon, on le sait. Mais quand même, ils ne contestent pas le droit pour les élus catalans de parler le catalan au Parlement de Catalogne. Eh bien, lorsque j'ai été élu en 2015 et que j'ai fait mon discours d'investiture en langue corse, ça a été un déchaînement hystérique, et il y a même certains responsables politiques à Paris qui ont dit que je méritais la prison pour cela, pour avoir parlé le corse à l'Assemblée de Corse en tant que président de l'Assemblée de Corse. Donc vous voyez où on en est, c'est quelque chose d'absolument terrifiant. Alors nous, bien sûr, nous continuons à faire nos discours en Corse,
Nous continuons à faire parler corse aux institutions, parce que ça a aussi une valeur en termes, ça a une valeur symbolique, et on sait que le niveau symbolique de la langue, ça n'est pas tout, mais ça a aussi des retombées sur les pratiques langagières, hein, parce qu'on a passé tellement de temps à nous dire que nos langues ne valaient rien, qu'aujourd'hui de montrer aux Corses que nos langues, eh bien oui, elles valent quelque chose et elles sont parlées, y compris par les institutions, c'est important. Avec les moyens qui sont les nôtres à la collectivité de Corse, nous aidons l'édition en langue corse, nous avons des prix littéraires, nous avons même créé une académie, enfin, ou plutôt nous avons recréé, nous avons fait ressusciter une académie qui existait depuis le XVIIe siècle, l'Accademia Gursa di Vagabondi. Nous avons effectivement une volonté de continuer à conventionner avec la télévision publique, avec la radio publique, conventionner pour que la langue corse soit présente, et nous le faisons. Nous avons écrit une charte en faveur de la langue corse, et nous conventionnons avec les entreprises, avec les clubs sportifs, avec les institutions, avec les municipalités. Nous faisons ce que nous pouvons avec les moyens qui sont les nôtres, mais ils sont extrêmement réduits. Et nous savons, parce que plusieurs études scientifiques l'ont dit clairement en conclusion, nous savons qu'à défaut d'un statut d'officialité, notre langue est condamnée, malgré nos efforts. Bien que nous ayons gagné les élections, bien que les Corses soient favorables de manière consensuelle à la langue corse au cœur de la société corse, bien qu'ils aient voté à la majorité absolue pour notre liste, eh bien malgré cela, notre langue est toujours menacée de mort. Alors, il y a une chose qui est certaine, c'est que nous sommes de bonne composition, nous sommes même très patients. Mais s'il y a une chose que nous n'accepterons pas, c'est la disparition de ce qui n'est pas seulement un élément de patrimoine, mais la condition même de notre survie en tant que peuple. Et notre majorité, et l'ensemble des Corses qui la soutiennent, et ils sont très nombreux aujourd'hui, diront à nouveau que cette question devra être examinée et qu'il devra être fait droit à cette demande qui n'est qu'une demande légitime, celle pour un peuple de pouvoir continuer à participer au monde avec la langue qui est la sienne depuis le fond des âges. Je vous remercie. Merci, Jean-Guy, mil esker, Jean-Guy. Eta orai, 10 minuta baditugu, edo, 5 minuta Galdera labur bat zuen dako. Andrés Urrutia, el casco peut-être. Lehenengo eta behin, nahiko nuke eskerrik beroenak eman zuri. Nik uste gaurkoa oso harrigarria eta argigarria izan dela. Aldez aurretik ikusi ditugu bestelako hizkuntzen egoera, eta zuen naia izan da azkeneko ikutu eta azkeneko puntua egoera baten oso erakusgarria. Ni nahiko nuizuke pixka galdera bat egin, behar bada galdera teknikoagoa. Hau da, deskribatu duzun prozesu horretan, estatusaren konkista horretan, ia nundik norako pausoak eman dituzuen, batez ere ez bakarrik estatusaren aldetik, ez bada korpusaren aldetik. Hau da, nola eguneratu egin duzue, literatura horren bitartez, ez bakarrik literaturaren bitartez, bada funtzio sozialen bitartez, nola eguneratu duzue, nola darama zuen eguneratze prozesu hori korpusaren aldetik. Hau da, hizkuntza korsikeraren korpusa, hiztegiak, hiztegi alor desberdinetako hiztegiak, testuak, itzultze lanak eta bestelakoak, hor zer nolako bilakaera izan duzuen azkeneko urteetan. Hori eskertuko nizuko horren gainean komentario txiki bat egitea. Mila esker. Merci pour cette question. Alors ça, effectivement, ça relève des responsabilités que nous pouvons exercer au titre de la collectivité de Corse, de l'Academia, qui est liée, c'est une académie institutionnelle, donc elle est liée à la collectivité de Corse. Donc nous avons évidemment une politique éditoriale, nous aidons
les éditions de dictionnaires, de traduction. Alors, la traduction, non seulement nous l'aidons financièrement, mais j'ai fait créer dans le cadre de l'Académie un 4e prix, puisqu'il y avait un prix pour les ouvrages scientifiques en langue française ou en langue corse, un prix pour la création littéraire en langue française, un prix pour la création littéraire en langue corse. Évidemment en langue française avec une relation à la Corse, bien sûr. Un prix pour la création littéraire en langue corse. Alors ça existait depuis plusieurs dizaines d'années, mais j'ai fait créer un 4e prix pour la traduction, soit d'œuvres étrangères en langue corse, soit d'œuvres en langue corse dans des langues étrangères, de manière à favoriser donc cette traduction qui est, comme disait Umberto Eco, la langue de l'Europe, la traduction. Donc c'est tout à fait essentiel, Donc sur la question du corpus, le corpus continue évidemment à se développer et de manière extrêmement satisfaisante parce que aujourd'hui il y a un grand nombre de romanciers, de poètes, qui sont souvent aussi des enseignants. Donc il y a à l'université une filière langue et culture corse. Donc on travaille sur ce qui a été fait, y compris d'ailleurs sur ce qui a été fait au début du siècle dont je parlais, la création de ce champ littéraire. C'est une période très intéressante. Et puis il y a aujourd'hui des romanciers modernes qui font de la littérature, qui s'inspirent parfois d'ailleurs d'auteurs qui sont très loin de l'Europe. Il y a une espèce de mode aussi pour les auteurs américains actuellement parmi les auteurs en langue corse. Et il y a pas mal de romans qui sont faits dans ce registre. Il y a de la très belle poésie. Aujourd'hui, la langue corse continue à être affinée à travers la littérature. Et c'est vrai que les Corses d'aujourd'hui ne doutent plus de la valeur de la langue corse, alors que la génération de nos grands-parents pensait, et évidemment, ça c'est ce que les sociolinguistes catalans appellent l'auto-odi, la haine de soi, mais qui est insufflée par la puissance dominante, parce que pour justifier sa présence, et y compris sa présence culturelle, pesante et linguistique, eh bien, il faut bien qu'elle justifie ça d'une certaine manière, et la meilleure manière de la justifier, c'est de dire que de toute façon, la langue de l'autochtone n'a aucune valeur, que c'est une langue rustre, que c'est une langue qui n'a pas été affinée, qui n'a pas, en fait, voilà. Et c'est vrai que cette haine de soi, donc, a été transmise à des générations de Corses, comme elle l'a été à des générations d'Africains, et évidemment, on sait que cela a été le cas un peu partout en Europe également. Donc aujourd'hui, les Corses, y compris ceux qui ne pratiquent pas la langue corse, malheureusement ils sont nombreux, savent la valeur de la langue corse, savent la valeur de la culture corse. Et il y a autour de cela, je disais, un véritable projet de société. La langue est au cœur d'un projet de société, et la littérature, c'est un petit peu le sanctuaire de la langue. Alors, nous n'avons pas eu la chance d'avoir un prix Nobel comme les Provençaux. Mais attention, l'exemple provençal nous montre aussi que le prestige ne suffit pas. Parce que quelques années après le prix Nobel de Mistral, la langue provençale n'était plus parlée. Quasiment plus parlée. En ce qui me concerne, j'ai fait mes études à Aix-en-Provence, je n'ai pas entendu beaucoup de locuteurs naturels, malheureusement, alors que c'est une langue littéraire qui existe depuis le fond des âges. On retrouve même des vers dans la Divina Commedia de Dante Alighieri, écrit par Dante, mais en provençal. Bon, je veux dire, c'est une vieille langue littéraire. Alors là vraiment, il n'y avait pas de doute sur le fait qu'elle ait été affinée au fil des siècles. Elle a disparu quand même. Bon, alors ça, c'est l'exemple, je dirais, qui nous pousse au pessimisme. Mais en matière linguistique, on sait aussi qu'il peut y avoir aussi des langues ressuscitées. Et ça a été le cas, par exemple, de l'hébreu, alors qui n'existait plus comme langue vivante depuis 2000 ans et qui a été... Alors, cela nécessite évidemment des moyens matériels, des moyens juridiques, des moyens financiers extrêmement forts et surtout une volonté politique. La volonté politique, aujourd'hui en Corse, elle existe. Elle est partagée par les Corses et il faut que cette volonté politique, nous arrivions à lui faire
franchir le bras de mer qui nous sépare de la France et que nous obtenions satisfaction sur ce point comme sur d'autres, mais ce point est tout à fait central. Donc encore une fois, pour répondre clairement à votre question, oui, le corpus continue à s'étendre. Il s'étend avec des œuvres de qualité. Il s'étend non pas entre intellectuels dans des cadres uniquement académiques ou associatifs, il s'étend sous le regard des Corses, mais ça ne suffit pas. Bon, 5 minutak pasatu dira, beraz, pentsatzen dut galderak bazirela, baina hor bukatuko dugu. Eta, etela, merci beaucoup. Merci à vous. Eta beraz... J'avais respecté scrupuleusement. Oui, oui. Bai. Bueno, arratsaldeon guztioi, imaginatzen dut entzuten dela, hizkuntza gutxiagotuak izpide ditugun jardunaldi honetan, interesgarria da gallegoaren eta katalanaren akademien ikuspegia ezagutzea. Aniztasunaren kudeaketa estatuan nola egiten den edo nola plantatzen den ezagutzeko. Bueno, horretarako 2 pertsona gonbidatu ditugu, eta biak ezin egokiagoak direnak honelako ekitaldi baterako. Alde batetik, Enrique Montagudo daukagu, eta bestetik Juan Argente. Bioi ere arratsaldeon eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Enrique Montagudo Koruñan jaio zen, 1982tik filologia gallegoko eta portugeseko irakaslea da Santiago de Compostelako Unibertsitatean eta gallegoaren akademiako kidea 2010tik. Era berean, ikerlaria da
Unibertsitate horretako hizkuntza gallegoaren institutuan eta baita Koindrako linguistika orokorreko eta aplikatuko ikergunean ere. Momentu honetan, kultura eta hizkuntza gallegoaren kontseiluko hizkuntza, literatura eta komunikazio ataleko koordinatzailea da. Filologia, linguistika, soziolinguistika eta gallegoaren historia sozialari buruzko hainbat artikulu eta liburu idatzi ditu. Besteak beste, liburu bat aipatuko dut, nik irakurria daukadan, Historia Sozial de la Lengua Gallega 1989an argitaratu zuena. Eta bestetik, Joan Argente daukagu, bera Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko Linguistika Orokorreko katedraduna da, eta Institut de Estudis Catalaneseko Filologia Ataleko presidentea. Momentu honetan baita anistasun linguistiko eta kulturaleko UNESCO katedrako koordinatzailea ere. Institut de Estudis Catalanesek bultzatutako hainbat ekimen eta hainbat ikerketetan parte hartu du. Eta beste aipagarria da, erakunde horrek katalanaren ahozko erabilera estandarrari buruz egin zuen proposamenaren arduraduna izan zela. Linguistikari eta soziolinguistikari eta baita olerkigintzari buruzko hainbat lan argitaratuta dauzka. Eta hemen ere bat aipatzekotan, liburu bat aipatzekotan, 1991an idatzi zuen debat sobre la normalizazio linguistika aipatuko nuke. Venga, colón. Pues que cortas. Sí. Eskerrik asko, gure proposamena hartzagatik. Eta horrela, te doy la palabra y gracias por... Bueno, eskerrik asko, muchas gracias. Bueno, muchas gracias. En primer lugar, buenas tardes. Arratsaldeon. Eskerrak eman nahi dizkiote Euskaltzaindiari hona etortzeko aukera emateagatik. Saiatuko naiz denbora hain txikian gai hain zabalau agertzen. Eta azalduko dizuet zeintzu diren gure akademiaren eginkizunak, zein den gure hizkuntzaren galegoaren edo galizieraren egoera. Interpretei jakinarazi nahi diet puntu pare batean ez duela jarraituko idatzizko testua. Gure akademiaren webgunea ikus dezakezue hemen, gobernuz kanpoko erakunde bat da, indar politikoen eta agintarien dagoena, eta helburu nagusia da Galiziako kultura aztertzea eta gure hizkuntza galegoa sustatzea, babestea, ezagutera ematea. 1905an sortu zen, eta batean esan daiteke gure akademia badela resurgimento edo berpizkunde literario horren emaitza bat. 19. mende erditik aurrera gertatu zen, eta kontuan izan behar da zein eragin izan zuten ere Galiziarrek Kuban, Argentinan, Rio de la Platan sortutako komuna edo kolonia horiek bultzada handia eman ziotelako akademiaren sorrerari. Baita ere, finantzaketa zeresan handia izan du gure erakundearen eraketa horretan. Guk, noski, hizkuntzaren kodetze lan bat ere egin dugu, nahiko lan apala egin dugu, zentzu honetan eta aipatu dute nik argitaratutako liburuetako bat. Gure lana apala izan zen, ez genuelako beharradina baliabiderik eta zailtasunak izan ditugulako ere horrelako lanak garatzeko gurean duela gutxi hasi gara horrelakoak egiten. Dena den, zeregin simboliko garrantzitsua izan du, erakunde autonomoa den heinean, eta Galiziako kultura berezi horren ordezkari izan delako nolabait. Azken batean, esan daiteke, hori izan dela Galiziatik bertatik sortutako erakunde gutxietako bat. Denboran zehar iraun duena.
Bere zeregin simboliko hori garrantzitsua izan zen diktaduran zehar, 36-tik 75-era arte, babesleku izan zelako Galiziako kulturarentzat eta baita ere galegoarentzat, azken batean jazarrita zeudelako biak diktadura garaitan. 1980an hizkuntza ofizial gisa etortu zen komunitatearen sorrerarekin eta aldi berri bat zabaldu zen akademiarentzat. Hizkuntzak normalizatzeko legea 83an onartu zen Galiziako parlamentuan eta haren arabera araugintza hizkuntzaren noski irizpidetzat hizkuntzaren araugintza lan horretan akademia izango da irizpide nagusitzat edo irizpide emaile nagusitzat. Hau da, etortza bat egiten zitzaion akademiari lege horretan. Eta aitortzen zaizkio, hainbat zeregin besteak beste, eta azkarra aipatuko ditut, gramatika, ortografia eta fonetika arauak egitea, lexikoen inventarioa egitea, lexikoa eguneratzea, referentziazko hiztegi bat egitea, Galiziako onomastika berreskuratzeko azterketak eta azterlanak egitea, eta aholkularitza lanak egitea erakunde publikoentzat hizkuntza modu egokian erabili dadin eta baita ere jendartera dadin. Laburbilduz horiek dira aitortzen zaizkigun eginkizunak, baditugu gure estatutuak eta horien arabera, pixka bat saltxeatuko dut erakusteko, nolakoa den gure erakundea. Bada bilera edo batzar nagusia, bertan baditugu intelektualak, adituak, idazleak, noski beti ere Galiziako hizkuntza, kultura eta literaturari ekarpen bat egin diotenak eta bertan bizi direnak. 4 urtean behin aukeratzen da batzorde betereazle bat, presidente bat buru duena, eta baita ere akademiako kideak gehienez 60 izango dira, eta haien zeregina izango da erakundeari laguntzea bere zereginetan. Badugu ere ohorezko kideen sail hori, eta hor sartzen dira bereziki aipagarriak izan diren pertsonak, gure kulturari eta hizkuntzari ekarpen bat egin diotenak, eta hauek bai ez dira derrigorrez bizi behar gurean. Baditugu ere Galizia administratibotik kanpo bizi diren akademiako kideak, hori garrantzitsua da. Kontuan izaten badugu batez ere askotan edo esan daitekela migrazio tradizio handia izan dugula Galiziarrok. Bestalde, aipatu beharra dago ere, hizkuntzaren mugak ez direla autonomia erkidegoarenak, harago doaz, eta horrexegatik kontuan izan behar dugu gure hizkuntza ere hitz egiten dela adibidez Asturiasen, Gaztela Leonen, Zamoran adibidez, eta horiek ere kontuan izaten ditugu gure akademian. Ohorezko akademiko edo kide horiei esker, filologo, idazle asko ditugu kide bezala, eta asko badira brasildarrak, portugaldarrak, hainbat sail ditugu, hainbat lantalde, hainbat mintegi. Zeintzu dira sailak? Erakutsiko dizkizuet. Hizkuntza saila aipatuko dut, garrantzitsuna delako, edo behintzat orain gehien interesatzen zaiguna, ezta? Baditugu lan arlo desberdinak, gramatika, mintegia dauka, ez da saila, gramatika mintegia, lexikografiarena, onomastikarena eta soziolinguistikarena eta terminologiarena. Akademiak dokumentuak ditu, jagoletzan,
aritzen da, hemeroteka zabala dugu, eta horietako asko formatu digitalean daude gure webgunean. Aipatu behar dut berriro ere, zer nolako garrantzia duen honek, baditugulako Galiziari eta Galizierari buruzko artxibo oso garrantzitsu asko Amerikan argitaratu zirenak. Eta horrexegatik de garrantzitsua formatu digitalean izatea. Kuban ditugu, Argentinan, Uruguayen, Estatu Batuetan ditugu jatorrizko artxibo horiek. Digitalean aldiz guk bildu egiten ditugu eta eskura jartzen ditugu. Interpretei ere ohar baten nahi diet orain, paragrafo txiki bat sartuko dudalako hemen. Salvide esta mañana de la promoción del prestigio. Mikel Salvidek aipatu du zen garrantzitsua den hizkuntzaren prestigioa sustatzea eta akademiak 1963an ekimen bat jarri zuen martxan. Kontuan izan behar dugu frankismo garaia zela, ez zegoela manifestaziorik egiteko aukerarik, ez zegoela galizieraz hitz egiteko aukerarik, beraz urte hartan galizieraz lehenengo liburua argitaratu izanaren mendeurrena ospatzen ere ginela, Rosalía de Castrok argitaratu zuen, Dia das Letras Galegas ospatu genuen maiatzean. Eta une horretan izan zuten aukera bakarra, Galizierak eta Galiziaren letrek jendaurrean jartzeko. Demokrazia garaitan gaudenetik jaieguna da Dia das Letras Gallegas eta urtero pertsona bati eskaintzen diogu. Omenaldi bat egiten diogu, urte osoan zehar, Galizia osoan, ikastetxeetan, baina ez soilik ikastetxeetan. Hori oso garrantzitsua dinamizazio soziolinguisterako tresna baliagarria esaten ari delako azken batean hizkuntzara gerturatzen ditugulako Galiziako biztanleak ekimen hau baliatuz. Galizera ikasteari dagokionez, noski denbora gutxi dut, beraz gauza batzuk soilik aipatuko ditut. Ezin dugu ahaztu, 1956tik aurrera, 36tik aurrera egin den guztia, ez da aurretik egin zen guztia. Lehenengo arau ortografikoak 70ean onartu ziren, 71an morfologikoak, baina 83an hizkuntza ofizial bihurtu zenetik, onartu ziren beste arau ortografiko eta morfologiko berri batzuk akademiak eginda, eta baita ere unibertsitateko ikerketa alorrean sartzen den hizkuntza galegoaren institutuak. Bertan, araugintza lanetan hasi ginen eta arauak justifikatu egiten dira ikuspegi zientifiko batetatik. Noski, honek ez zion amaiera ekarri galego estandarraren eztabaidari, baina garrantzitsua izan zen. Garrantzitsua izan zen batez ere hezkuntzan garatu ahal izateko eta hedatu ahal izateko gure hizkuntza, administrazioan eta hezkuntzan garatzeko. 85ean berrikusi egin ziren eta 2003an eguneratu egin ziren arau horiek. Kodetzari dagokienez eta hizkuntza eguneratzeari dagokionez hiztegia aipatu behar dugu. Lehenengoz 97an inprimatu zen, eta esan daiteke mendedon milurteko hasieratik sarean kontsultatu daiteke. Hau atzo argitaratu genuen berri bada. De 22 millones de consultas, o sea que el año pasado... Galegoz irakurri dudan honek esaten digu, iaz 22 milioi kontsulta egin zirela. Kontuan izan, 2 milioi hiztun inguru ditugula gure komunitatean. Hau da, urteko 10 kontsulta egin zituzten.
Eta pena da denbora gehiago ez izatea, baina atzo berri hau Facebooken jarri nuenean, nire lagun Brasildar eta Portugaldarrek esaten zidaten, nik esan nuenean izun bakoitzak 10 kontsulta egin zituela, esaten zidaten, ez da egia, egiten direlako ere kontsultak Portugaldik. Ez da egia, Brasildik ere nik kontsultak egiten ditudalako. Tira, azken batean, egia da, hiztegia mundu osoan zehar erabiltzen dela, edo Galiziarra dauden lekuetan kontsultatzen dela. Hemen dago sarean, hiztegi hori, sakelekoa erabili daiteke, kontsultak egiteko, ahoskera ere, esaten digu, ezin dugu orain entzun, baina hor dago aukera hori, adibideak, definizioak, sinonimoak, ematen dizkigu, eta aditzak nola erabili ere adierazten du. Adibidez, xeito hitzaren sarrera da hau. 60.000 artikulu lexikografiko ditu elementu hauekin. Articles lexicographiques avec leur sens, les synonymes, les antonymes, le registre au besoin et d'autres informations utiles pour bien les utiliser. Grafia mintegian etengabe ari dira lanean hiztegi hau eguneratzeko. Permet donc une utilisation perfectionnée du lexique. On peut le télécharger pour le consulter sur les téléphones. Sistema bat nahi duenak eguneraketen berri izan dezan. Sur le portail web. Atarian. Pour la diffusion du lexique, c'est le portail das palabras. Esan daiteke badela didaktikoagoa edo ludikoagoa, eguneko hitza hautatzen dugu. Vulgarisé pour la diffusion. Une autre ligne de travail importante dans l'académie, c'est l'onomastique, qui est très important dans notre cas, c'est la toponymie. Hizkuntza normalizatzeko 83ko legearen arabera toponyme de Galice et la forme galicienne. Bakarra galegoz dagoena da, eta kontuan izan da zein den biztanleen dentsitatea, aspaldianin mantendu dena, 10.000 donc entre ditugu katalogatuta. Cité de population depuis longtemps. Eta biztanleria gainera oso sakabanatuta egon da. Hori dela eta toponimia oso aberatsa da, bereziki aberatsa. Extraordinaire. Il y a plus de 40 000 toponymes qui sont référencés de lieux habités. Toponimo guztien laurdena, eratuz penintxula osoko laurdena, eratuz Portugalek dituen toponimoen bikoitza dugu Galizian. Donc, après des siècles de mise à l'écart, de marginalisation de la langue, gaztelania horren ondorioz, beste askotan galdu eginda etzelako jaso, etzelako sistematizatu. Donc, le séminaire de l'onomastique travaille non seulement sur la toponymie Toponimia txikiagoko bat, 2000 toponimo jaso ditugu orain arte. Le séminaire de sociolinguistique de notre académie, que je coordonne depuis 2013, a été créé en 1990. Zaharrena erakundearen barruan lehenengoa izan zen lexikografikoarena, 83. urtekoa, eta ondoren soziolinguistikakoa. Gertakari hau oso adierazgarria da, pero du séminaire de sociolinguistique, nous devons parler de la carte sociolinguistique de Galice, qui a été réalisée à partir d'une enquête sur 39 000 personnes, et 3 volumes ont été publiés en 94, en 95 et en 96. Ensuite, ce séminaire a réalisé une étude qualitative des attitudes linguistiques des jeunes Galiciens en 2003, puis une actualisation de la carte linguistique en 2004.
El año pasado hemos publicado un volumen sobre la evolución sociolingüística de Galicia desde el 90. Ze bilakaera soziolinguistikoak izan duen Galiziak 2000-tik 2013. Eta lanean ari gara xartxa kuskatekin batera eta klusterrarekin, soziolinguistika klusterarekin, transmisio linguistikoa ezartzeko belaunaldien artean. Hemen atentzioa deitu nahi dut, ikerketa soziolinguistikoa eta ikerketa soziolinguistikoaren edapenak oso inpaktu handia du herrialdearen kontzientzia linguistikoan. 1992ko mapak que amplios sectores de la población inpaktua izan zuen biztanleen artean. De las amenazas que pintarien parte bat konturatu zen ze mehatxu bizi zuen hizkuntzak. Beraz, horrek ere badu bere eragin soziala. Eta orain labur hitz egin nahi dut galegoaren egoera soziolinguistikoaz, oso aztertuta dagoena, aipatu ditudan lanetan. Eremurriko hizkuntza nazionaletan galegoak du erabilera maila altuenetako bat herritarren artean. Hasierako hizkuntza da Galiziako herritarren erdien artean. Hau da, 3 laurdenak ere hitz egiten du galegoa gutxi gorabehera. Eta ofizializatu zenetik 1980an Galiziako ikastetxe guztietan erakusten da derrigorrezko hizkuntzan eta lehen eta bigarren mailako irakasgai askotako hizkuntza da. Herritarren parte handi batek esaten du gai dela hitz egiteko galegoa eta baita ere irakurtzeko eta idazteko. Galiziako telebista publikoa da, autonomikoa da, eta galegoz emititzen du osorik 2 kateetan eta ikusleria zabala du eta hainbat arlotan. Kultur ekoizpena galegoan zabala da, diversifikatua da, batez ere literatura sorkuntzan eta berezi egiten da aur literatura, aur eta gazte literatura. Baina hala ere galegoaren indargune hauen ondoan ere ahultasunak ere markatu behar dira. Hau da ze mehatxu dituen etorkizunean. Galegoaren banaketa geografikoa oso desorekatua da. Historikoki herri hizkuntza da eta lotuta dago erakunde ekonomiko primariorekin eta baita ere hiria ez den ingurunekin eta diglosia handia, sozial handia du. Oraindik ere urrun gaude diglosia hori gainditzeaz. Diglosia hori azaleratu egiten da galego eta gaztelaniaren polaritatearen artean eta baita ere ze oposizio dagon aldaera estandarrarekin eta batez ere ze barietate aldaera tradizional dauden lexikoan. Para un sector no despreciable de la población, el gallego. Herritarren parte handi batek galego popularra erabiltzen du eta soziolekto bada, prestigio handirik ez duena eta klase subalternoeri lotuta. Baita ere, azken urteetan aurre iritzi berriak sortu dira. Hau da, galego estandarra oinarritu egiten detena eta beligerantea dena eta intransigentea dena. Beste alde batetik, desorekak ezkagarriena azaleratu egiten da galegoaren banaketa belaunaldien artean. Hau da, eta adintarte bakoitzean. Hau da, ze haustura dagoen belaunaldien arteko transmisioan eta ondorioz, galegoa hasierako hizkuntza da gazteenen artean eta ez da konpentsatzen ikaskuntzarekin. Galera hori bizkortu egin da azken urteetan eta hizkuntzaren inposizioaren kontrako diskurtsoak ere ugaldu dira. Diskurtso horiek hasiera batean botere politikoaren zetozen eta baita ere arlo mediatikoetatik. Baina azkenean, aitortu beharra dago, lortu dute penetrazio handi batez bakarrik gizarte galegoan baita ere alderdian. Beraz, diskurtso hauek negatiboki eragin dute ez bakarrik hizkuntza politiketan, tradizionalki refraktarioak direnak, eta baita ere gobernu galegoaren gain. Ondorioz,
atzerapen handia egon da azken hamarkadan. Eta etorkizuneko perspektibak kezkagarriak dira. Amaitzeko adierazi behar da, aniztasun linguistikoaren garapen baketsua lortzea dela helburua eta ezinbestekoa dela pluralismoa babestea denon artean. Baina ez zer baino lehenago, hizkuntza kultura bat behar dugu partekatuta komunitate desberdinen artean. Ez bakarrik elebidun diren komunitateen artean, baizik eta baita ere elebakarrak diren komunitatean. Eta kultura hori bultzatzeko begibistakoa da, ze paper izan behar du hezkuntza sistemak, baina baita ere eragile kulturalek eta erakunde akademikoek ere bai. Horregatik ulertzen dugu katalanaren erakunde akademikoak, euskararenak eta katalan eta galegoarenak bilatu behar dute kolaboratzeko modua, ez bakarrik beren lan espezifikoekin, baizik eta baita ere Espainia gaztelaniaren gana jotzen duenean. Avances significativos hacia este objetivo. Aurrerapenak lortzeko eta Espainiako Errege Akademiaren laguntza ezinbestekoa. Hori posible da, egia esan ez dakit. Baina bai badakidala saiatu egin behar dugula, eskerrik asko. No, pero aquí estará el PowerPoint. Bueno, mientras se está preparando esto, yo lo que quería... Prestatzen den bitartean, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari, gomidatu egin nauelako jardunaldi honetara, mintegi honetara eskerrak eman ere moderatzaileari, nahiz eta moztu egin dio da, eta esan ere behar bada dezepzionatu egingo zaretela, nik kontatuko dudanarekin, zen gaur goizean Euskaltzaindiako norbait etorri da eta kontatu digu zer den Euskaltzaindia eta zer egiten duen. Orain Akademia Galegoko kide bate kontatu digu zer den akademiak eta zer egiten duen. Eta nik ez dut azalduko zer den Institut d'Estudis Catalans delakoa. Ze aniztasun linguistikoaren kudeak eta du izena mai inguru honek akademien ikuspegitik. Saiatuko naiz honi buruz hitz egiten. Hasiko naiz prologo txiki bat irakurtzen eta gero pasatuko naiz panpinak erakustera. Unibertsaltasuna eta hizkuntza aniztasuna hortik hasi nahi nuke. Eduard Japier idatzi zuen bezala, badira bi fenomeno harrigarrienak hizkuntzan aniztasuna eta Sapierrek ulertzen zuen herri guztiek dutela komunikazio mota bat, lengua hizkuntza naturala eta sistema hori beti osoa dela bere barne egiturari dagokionez eta bere funtzioari dagokionez gai dela herriaren behar espresiboiei erantzuteko. Koldo Mitxelenari blendin euskeriko hori edo bi batean, hori bai izan zen Joan Corominas eta Pompeu Fabra, katalaнаrentzat, biok batera, gustatzen zitzaien gogoratzea Sapierren posizionamendua auzi honetan eta beste batzuetan. Hizkuntzaren unibertsitatasunatik sortzen da aniztasuna. Eta hortik dator giza kulturen desberdintasuna. Hizkuntzaren dimentsio publikoa eta ze nola egokitzen den egitura desberdinetara. Eta hizkuntza sistema guztietatik eratortzen da ez daudela diferentzia kognitiborik. Eta gizakien artean eta gramatikaren baina ez gramatikarekin. Dena delakoa neurketa egiten den. Hau da, ea kultura bat garatuagoa den edo bestea, horretarako irizpide bat izan behar dugu. Mitxelenak esaten zuen hizkuntza oro espezie berekoa dela. Eta horrek gogoetara eman beharko gintuzke, naiz eta intentzio honenarekin egin.
hemen aipatzen ari naiz, gaur egun mehatxatuta dauden hizkuntzez interesatzen direnak espeziak balira bezala. Horrek akats bat sortu zuen termino horietan planteatzerakoan. Bestalde, beste Sapierren posizionamenduen jarraituz, esan dezakegu plausiblea dela, tekena dela edo eztabaidagarria dela, tipologiarentzatako hizkuntzak beren esperientzia bideratu dezaketela, errealitatearen arabera, hau da, bere mundu sozialaren garapena. Eta pertinentea dela hori guztia jakinaraztea hizkuntzei buruz hitz egiterakoan. Azken batean aniztasun honek sortzen du zentzu hertsian gure hizkuntzaren bateratasuna. Gure hizkuntza, katalana, euskera edo beste bat izanik ere, den bezalakoa da ze beste askorentzat ez da bere hizkuntza, baizik eta beste hizkuntza bat. Eta hizkuntzaren aniztasunetik sortzen da bakantasuna gure hizkuntzan eta beste batean ere bai. Hala ere, hizkuntzen batasun formalak ez dator batasun funtzional bat, eta harago doana une jakin batean, une historiko bat irantzuteko. Hizkuntza guztiak ez dira irakasten, eta ez dira irakaskuntza tresna, eta denak ez dira ofizialak, eta denak ez dira nazioarteko komunikaziorako, eta denak ez dira hizkuntza sakratuak, eta denek ez dute bermatuta bere jarraitutasuna. Aniztasunarekiko errespetua eskubide eta ekologia da. Giza izakiak errespetatzea hizkuntza partekatzen ez denean, ibilbide kultural eta sozialistingo bat dagoenean, lotura emozionalak daudenean, eta etorkizuneko espektatibak daudenean. Hau da, zentzu komun bat sortu arrazolatasunaren barruan, eta hain espektatiba honetatik beti ere ez direlako partekatzen. Hori da ikusezin bihurtzea interesak eta privilegioak zentzu komun horretan. Aniztasuna garrantzitsua da, gainera ze besteak beste uste digu arazo bati aurre egiten perspektiba batetik baina gehiagotik eta soluzio bat baino gehiago aurkitzen. Eta omenaldi honen ondoren, hizkuntza errealitatari egindakoa, orain gaian sartuko naiz. Esan nahi dut, pasatuko gara PowerPointea. Sapier eta Michelena beste testuinguru batean idatzi zuten. Gaur egun aniztasuna hitz egiten denean, ziurtatu egin nahi da hizkuntza baten galera mundu mailan. Ez ditut zifrak errepikatuko. Errepikatu egin dira askotan jakin gabe ze oinarritzen diren. Aipa dezagun zein den mehatxua eta hizkuntzen jarraitutasuna. Gaur jendeak esango luke zein den iraunkortasun hori. Eta orain PowerPointea pasatuko naiz. Hau da izenburua, bai. Ederki. Hau da aurkibidea, ez irakurri ze luzeegia da, ez naiz amaieraino iritsiko, nire abokatu ez balima dago aurrean. Eskema honetan islatu nahi da, denon dakigun zerbait zer da, hizkuntza aniztasunaren jatorria, eta nola sortu den hizkuntza aniztasuna. Alde batetik dugu alderdi territoriala, tokiko mundua, beti hitzegin izan diren hizkuntzak lurralde jakin batean, diasporaren hizkuntzak. Elkarren artean oso desberdinak dira, diaspora armeniarra, judua, oso gauza desberdinak dira. Esperientzia desberdinak dira, baina diaspora esperientziak dira. Gero, migrazioa, lehenik eta ben, industrializazioa garaian, urbanizazioa, eta industrializazioa funtsezkoak izan ziren, eta gaur egun, nik esan dudan territorializazio hori gero aipatuko dugu. Eta baita ere, desplazamendu bortxatua errefuxiatuen kasuan. Aniztasun globala galtzea, eta haunditzea maila lokalean, biztan mugimenduen ondorioz,
sortzen dute horren anitza ez den mundu bat eta kulturalki ere kompleksuak. Bi arazoek eskatzen dute kudeaketa eraginkor bat, non bat egiten duten harrera eta bizikidetza iraunkortasun politikak eta baita ere giza baliabideak aprobetxatzea gaitasun lingustiko, kultural espezifiko eta era askotarikoekin. Ulerteko zela espero dut. Hau ez da bakarrik arazoa. Hau da kudeatzea egoera berri bat. Beste alde batetik ere bada ze gaitasun izan dezakegun giza, kapital, humano eta linguistiko aprobetxatzea. Azken batean gurekin bizi baita batez ere hirietan, baina ez oro bat. Baita ere arazo terminologiko batzuk landu nahi ditut. Alde batetik, gaur ikusi ditudan paper askotan, ere murriko hizkuntzez hitz egiten da, gaur zenbait gauza esan nahi dituzke. Ere minoritario, mayoritario, hori da erabilien den terminoa. Eta soziolinguistikaren barruan, seguruenez, alde batera utzi da terminoa eta hizkuntza nagusiak eta atzerakoiak aipatu dira. Dialektika honen ondorioa da eremurriko hizkuntzen hizkuntza gutxituen kontzeptua hitzaren zentzu teknikoan. La calle, que también puede, pero es un término técnico. Termino tekniko bada. Eta jendea dilema baten aurrean jartzen du eta estres gehigarri bat eransten dio bestearekin bizitzeko orduan ze. Ez baitaki ze hizkuntza aukeratu barruan. Horrek eskubide desberdintasunak sortzen ditu eta zerikusia du interferentzia komunikatiboekin, esate baterako hizkuntzen alternantzia, baita ere genero tradizionala galtzea komunitate batean, eta beste alderdi soziokultural batzuekin, basate baterako hizkuntza ordezkapena edo hizkuntza baten desagerpen osoa. Gaur egun beste ikuspegi batetik hitz egiten da, hizkuntza txikiak, hizkuntza handiak eta horrek ez du gauza gehiagirik inplikatzen, baina seguruenez ikuspegi honek gehiago eramaten gaitu hizkuntza merkatura hau da. Ze hizkuntzak lehiatu daitezken merkatu globalean eta ze hizkuntzak geldituko diren beste gaitasun maila batean. Katalanaren adibidea jarri dizuet, soziolinguista katalan gaur egungoak hori esaten dute, ideia ez da txarra. Hizkuntza aniztasuna Espainian txiste kontua da, baina ez gara Esperantza Agirre bezain urruti joango, baina Kadizeko korteetan, Espainiako konstituzioan, 1812an egintzena, estatu modernuaren oinarri juridikoa da, eta ez zuten inolako hizkuntzarik aipatzen, naiz eta ulertzen zuten nazioa Espainia osoko biztanleen elkartze gisa, hemisferio guztiak elkartzen ziren leku gisa. Adibide bat jarri dut. Hau da nazio kontzeptua eta herrialde kontzeptua draen definituta dauden bezala. Nazioa, gobernu berak arautzen duen herrialde bateko biztanleak, bai kasu batean eta beste batean, bai nazioan eta bai herrialdek nork agintzen duen, hori da garrantzitsuena, hori da nahikoa. Hiztegian, begiratzen badugu instituten, ikusiko dugu jende multzo bat, hizkuntza eta kultura bat partekatzen duena, eta ez da ezer partekatu behar. Baizik eta mendean egon behar da, eta punto. Hemen maten du jaikoak zigortu egin hauela. Aquí hay alguna que está enferma. No, perdón. El régimen lingüístico. 1978ko erregimen lingüistikoa. Segun inoiz ez nuen konstituzioa hain oinean izan. Konstituzioan, denek mundu guztiak ezagutzen du. Nik esango dudana orain mundu guztiak daki. Baina norbait boikoteatzen ari da. Hori da boikoteatzen ari zatzaizkidena.
Bueno, ederki. Beraz, harrigarria da. Bueno, konstituzio honek behartu egiten ditu herritarrak hizkuntza bat ezagutzera. Nik ez dakit konstituzioak badagoen, honelako artikulu badagoen, horrela behartzen dituenak bere biztanleak, zeniate Bulgarian badagoela holako bat, baina konstituzio honek behartu egiten ditu herritarrak hizkuntza bat ezagutzera, eta behin behartuta izan ez gero, eskubide bat aitortzen zaie. Hizkuntza hori erabiltzekoa, azken batean egin zezaken aitortu hasieratik herritarrek eskubide dutela beren hizkuntzak erabiltzea. Baina orain horrela eginda dago. Nire gogoeta bada. Beste gogoeta bat. Gehiago. Soluzioa izan dezakena gero aldian. Ez dakigu ze hizkuntza hitz egiten diren Espainian. Ez dago inolako izendapenik. Behar badabe da horrelakorik ez egotea, eta baita ere ze lurraldetan hitz egiten diren beste hizkuntzak, eta gero ez zaie inolako aipamenik egiten espainolak ez diren hizkuntzei, ze gara jortan ez zegoen gaur egun dagoen migrazioa. Ederki, lehen aipatu da niri interesentzaidan gaian, hau da hizkuntza eta mugen arazoak eta izan daitezke muga politikoak edo muga administratiboak. Nire kasuan, katalanaren kasuan, 4 estatuen artean banatuta dago hizkuntza eta 5 autonomia erkidego artean. Euskadiren kasuan, Euskararen kasuan antzekoa da ere, 2 herrialden artean banatuta dago. Horrek kontutan hartuz konstituzioa, lehen ez da esan, baina konstituzioak eraman egiten duela estatus baten, hizkuntza baten estatusa eramaten du autonomia estatutuetara, eta beraz baita ere, baita autonomia erkidegoetara ere. Honek arazo larri bat sortzen du, efektu badu, hau da, hizkuntzak bat egiten ez dutenean, banaketa administratiboetan, horrek efektu jakin badu. Hau da, hizkuntza errealitate baten proiekzioa banaketa administratiboan. Alde batetik, hizkuntza politika baten absentzia dago. Hizkuntza bera hitz egiten duten hiztunentzat, ez dago hizkuntz politika berbera, edo ez dago erregimen linguistiko edo edukatibo berbera, adibidez Katalunian edo Valentzian edo esate baterako edo Balearretan. Eta horrek desberdintasuna sortzen ditu eta gatazka sortzen ditu. Baina badaude beste arazo batzuk. Hau da, paradigmatikoena katalanaren eta valentzianoaren kasua da. Eta sortu den gatazka. Hau da, Valentziako gatazka lingustikoa deitu zen hura. Hau da, hizkuntza bat diren, ez diren, 2 hizkuntza diren, bueno, badakizuen. Baina etxeko kontei buruz ez egiteko, atza sartuko du nire lankideari begian, eta kasu oso jakin batez ez egingo dut. Hau da, galegoa, Asturiaseko mendebalde hori hitz egiten dana. Esan berri duten bezala, Asturiasen parte batean galegoa hitz egiten da. Ze gertatzen da? Asturiasko gobernuak, naiz zoritxarrez, Asturiako hizkuntza akademiak, zatitxo horrek, lurralde zatitxo hori, bere eremu administratiboa sartzen denez gero, uste dute beren eskumena dela. Beraz, beren eskumena dela, ez bakarrik arautzea, baizik eta definitzea zer den. Zoritxarrez esaten dut ze okeraz banago, lingua asturianaren akademiak argitaratu zituen arau ortografiko batzuk, arau ofizialak sortu aurretik. Beraz, Asturiar Akademiak arau ortografiko batzuk argitaratu zituen lurralde zati horrentzat. Behintzat aitortzen zuten galegoa zela. Gaur egun ez dakitegia esan aitortzen ote duten galegoa den edo ez. Seguruen ez, Asturiera mendebaldekoa da. Hori da ondorietako bat. Olako gauzak gertatzen direnean. Bueno, horrek ez du ezer esan nahi. Horren ondorioz,
katalanaren aitortza ofiziala lurraldeetan desberdina da, seguntze lurraldea den. Hemen jarri dizuet Andorrako adibidea, ze Andorra ez da Espainia, estatu, ez dakit oso subiranoa den, baina estatu bada, eta onuren parte da, broma gutxi, hemen 25 urtean, ben katalana entzuten da, onun, eneben. Eta Andorra sartuko balitz Europar Batasunean gaur egun, katalana ofiziala izango litzateke. Hau da, katalana hitz egiten duten 100% lortuko dute ofiziala izatea. Eta Batasuneko erakundetan, ze ofizialak hori esan nahi du. Eta institutuak ere eskumena du zeinu hizkuntzen gainean ofiziala aldarrikatu zena Katalunian. Beraz, hemen akademi buruz ere hitz egin behar genuen gure hitzaldian, ez? Bueno, nik orain hitz egin nahi nuke akademien helburuari buruz, zein izaten den helburu orokorra, korpusaren plangintza batez ere horrek zer esan nahi du, erreferentziazko hizkuntza baten eredua sortzea. Eta gainera, hemen Euskaltzaindiak tutelatzea deitzen duen, jagotea deitzen dion hori, institutoren estatutuetan agertzen da, holako zerbait institutua behartuta dago, araudiaz gainera, jarraipen bat egin behar du normalizazioaren prozesuaren gainean. Hori izango litzateke tutela edo jagotearen alde antzeko zerbait. Badago elkarrekintza bat korpusaren plangintzaren artean, eta estatusaren plangintzaren artean. Alderdi askotan aipatu liteke hori. Hau da, zer ari den gertatzen Valentzian, hau da, esate baterako, ortografia bat egon aurretik ofiziala Galizian polemika bat egon zen. Galegoaren korpusaren gainean. Ea galegoa eta portuguesa hizkuntza bera diren, ez diren, hau eztabaida oso handia izan zen, une jakin batean. Eztabaida nahiko odoltsua, egia esan. Baina hemen garrantzitsuena da horrek eragina izan zuela normalizazio prozesuan. Une jakin batean, korpus gaiak oso sentiberak dira, eta ezin dute oztopatu hizkuntzaren estatusa. Eta Euskaltzaindia, bueno, nik uste du kasu bakarra dela, edo ia bakarra estatu Espainiarrean. Euskaltzaindiak beti elkartu egin zaio euskarari, euskarari eta euskarari soilik. Legez, bueno, ez dut beti legez elkartu zaionik euskarari, baizik eta esan nahi dudana da sozialki, aitortza soziala izanik, baina legez ere ez banago oker, ez baldin bada hori aldatu. Eta kasu hau, kasu honetan, ez dira sortzen guk ditugun arazoak Katalunian. Lehen planteatu dudanari dagokionez, 1976an, Francoren hilotza bero zegoenean oraindik, argitaratu egin zen Institut de Estudios Catalans aitortzen zuen erregelamendua lehen artikuluan dio, zabaldu egingo dela kultura eta hizkuntza katalanaren lurraldetara. Orduan denok ulertu genuen hau modu berean. Denok esan nahi dut ulertu genuen hizkuntza eta kultura katalana zuten lurraldeak zienak. Hau da, eta ez beste batzuk beste modu batean esaten zuena, Països Catalans edo horrelako zerbait. Baina ze gertatu zen, dekretu hau prekonstituzionala da, gero konstituzioa etorri zen, estatutuak etorri ziren, eta Valentziako estatutuarekin gertatu zen oso gauza garrantzitsua, valentziar terminoa ez, valentziara baizik eta valentziar terminoa bihurtu zen termino juridiko. Eta horrek bere pixua du gure errealitatean, nolabait esateko. Kataluniako
estatutuan berriz ez da Institut Estudis Catalans aipatzen. Lege bat onetsi zen, geroago, eta institutuaren autoritate linguistikoa aipatzen da 3 arlotan, 3 hoietan. Eta institutuak ezarritako arauak jarraitu behar dituzte 3 kasu hoietan. Baina institutuak sortu behar du araudi bat, baina hau asmatu duena jarri beharko ditu isunak, nik ez dakit 6 urtez kartzela bidali behar duan norbait ortografia akatsak egiteagatik, baina edozein kasutan institutuak ez du hau egin behar. Bueno, ez dakit zer diozuen zuek. Akademia Valentziarra sortu zen, parlamentuak onetsitako lege baten arabera, Valentziako gorten lege baten arabera, PPren eta PSOEren arteko itunetik etorri izan. Gauza tristea gertatu ziren, eszenatoki atzean, eta akademia hori sortu zen, eratu zen, Zaplanaren aroan. Zaplanak unibertsitateak kontra aurka zeukan, eta operazio oso azkar bat, argi bat jarri zuen abian. Alde batetik, unibertsitatean hizkuntzalaritza irakasleak zeuden, eta bazekiten zer zen katalana, eta bazekiten katalan eta valentziera gauza bera zirela, baina bat zegoen Valentziar Kulturaren Akademia izeneko erakunde bat, eta horko kidek ortografia sesionista bat sustatzen zuten, ekintza sesionista bat, esaten zuten Valentziera etzala katalana, eta bar, beraz alderdi historikoak baudela hor. Valentziera katalana izendatzeko termino bat ere bada, hori aipatu nahi nuen, ze historian zehar erdigunea Bartzelonan zegoen kokatuta, ertaroan, baina ondoren Valentzia izan zen erdigunea, eta gero Napoli izan zen. Eta hortik dator neurri batean, zilegitasun historikoa, valentzierari dagokionez, hizkuntzaren izenari dagokionez, baina arazo bat daukagu ze gure hizkuntzak 2 izen ditu, baina beste kasu batzuetan ere gertatzen da hori beste hizkuntza batzuekin. Bigarren estatutuan, Valentziako Komunitatearen Erkidegoaren bigarren estatutua 2006koan, esapide hau ageri da, hizkuntza valentziarra ofiziala izango da Valentziako Erkidegoan. Eta hor agertzen da Valentziako Akademia, hizkuntza akademia. Beraz, egun konstituzionaltasunaren blokeko kide da hau, eta hori aldatzea oso zaila izango da, eta horregatik katalanek ohitu beharko dugu horrekin bizitzen, emaztearekin ohitzen garen bezalaxe. Badago, beste gauza bat, ezakit ezagutzen duzuen, Aragoieraren hizkuntza akademia bat ere badago, sortu berria da. Aragoiko hizkuntzen akademia da. Bi institutu dauzka. Akademia bat, 2 institutu. Katalanaren institutua eta Aragoiko hizkuntzaren institutua. Valentzieraren kasuan ez bezala, badirudi hemen kideak profesionalak eta dituak izango direla Aragoiko katalanean. Valentzian kideak erkidegoan bizi den jendea behar du izan.
Jorma Kulon bezalako irakasle bat, profesionala, Zurigen irakasle izan dakoa, romanista, aitortua, eta berak ezingo luke akademia honetako kide izan, ez da, berez, akademiako kide. Baina, badira, akademia honetako kideak, Institut Estudiz Katalanseko kidere badirenak. Gutziko jazunekin bukatzen, mesedez. Plurizentrismoa. Arautzeko erakunde ezberdinak egotea, horri polizentrismoa deitu izan zaio. Eta kasu bakoitzean, aztertu beharko da, baina nire kasu personalean, horrelako gauzak ondorioztatzen ditut. Polizentrismo batek bakarrik balio baldin badu, Espainiako zatiketa administratiboari erantzuteko, eta hori lotutako hizkuntzak, autonomian Espainian, ez du inolako ekarpenik egiten, ez hizkuntzan eta ez komunitatean. Informazio gisa esango dizuet, Instituto Estudiz Katalaneko atal filologikoan 4 estatuko kideak dauzkagula eta 4 autonomia erkidegokoak. Eta dialekto ezberdinetako kideak daude, ordezkariak daude, eta horiek ekartzen dute hizkuntza komuna estandarra literarioa, Pompeu Fabrak esaten zuena bezala. Kode hori hor dago. Valentziar idazleek Instituto Estudiz Katalanseko arauak jarraitu izan ditu beti. Tira, hor utzi behar dut. Ez dut uste ez zer ikasiko zenutenik, baina... Bale, hori irakurriko duzue. Hor utziko dizuet. Kanpo gabiltza, baina nik uste galdera bat edo egiteko hastia badaukagula. Mesedez, galderaren bat badago, bai. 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 Esto me quito el... No, no me lo quito. He mencionado yo esta mañana en mi intervención Goizean aipatu dut itun bat Fragaren garaian sinatu zena, Galiziako xuntan zegoenean, Gaztela Leongo katalanekin. Ez dut uste, orduan ere Asturiaseko batzarrak sinatu izan zuenik. Horrek indarrean darrai? Bai, indarrean dago oraindik ere, eta itun horren arabera, edo ondorioz, Biertzoko inguruan ere ikasi daiteke katalana. Baina, Gaztela Leongo juntaren politika ekintze dagokienez, beti alderdi politiko bera izan da buru, PP, salbuespen horrekin, alegia Galiziera Ponferradan eta beste leku batzuetako ikastetxetan onartzeaz aparte, ez dute posible egin Galiziera berreskuratzea inguru horretan. Badago adibide bat, adierazgarria dena, mugako zenbait udaletan harreman gehiago izan dute beti Galiziarekin, Asturiasekin baino, edo Leongo aldearekin baino, eta Angareseko udalak onartu zuten tokiko mailan galegoa ere ofiziala izatea, eta berri hori prentsara iritsi zenean, Gaztela Leongo gobernuko
ordezkari batek dirua eskaini zuen, argiteria, obrak eta barre egiteko, akordio hori atzera botatzen baldin bazuten. Eta Europako gutunak balio beharko liguke, galegoz hitz egiten duten komunitate horiek babesa izan dezaten. Izan ere, ez baitakoagu horrelako babesik. Asturiasen kasuan, gobernuak inoiz ez du horrelako itunik sinatu nahi izan. Joan Agentek esan berri duen bezala, gobernuak eta Asturiar hizkuntzaren akademiak berak ez dute onartu nahi galegoak direnak bertako variante batzuk, aldaera batzuk. Baina dialekto berberak dira Lugoko inguruan eta beste aldean hitz egiten dinak. Ez dago inolako ezaugarririk ezberdintzen duenik Asturiasekoak eta Lugokoa. Galegoa da. Akademian baditugu urgazle batzuk inguru horietakoak direnak, alkateak gainera. Ze tokiko mailan hizkera horiek beti hartu izan dira galego gisa. Behar bada, Agentek aipatu den logika horrengatik. Administrazioari lotutako zergatiak egon litezke horratzean. Bai, beste galdera bat ere egingo nuke, Joani egingo nioke. Oso interesgarri izan da berak aipatu duena. Aurreko legegintzaldian Rudi Andrea presidente zela, katalanari deitu zitzaion Aragoiko ipar ekialdeko hizkuntza deitu zitzaion. Seriotasun falta nabarmena. Horregatik niri iruditu zait iradukizun oso interesgarri izan dela zu botatuzun hori, alegia Andorrako hizkuntza, alegia katalana, ofiziala izatea Europan. 150.000 hiztun dituen Maltako hizkuntza hala da. Ofiziala da Europan, eta nik esango nuke, adierazgarria izango litzatekela, hori horrela izatea, garrantzia handikoa izango litzatekela hizkuntza ofizial bihurtzea katalana. ¿Puedo hablar? Claro, tengo la oreja. Bai, egia da, pinganillo dara madala. Hitz egin dezaket beraz. Lehen partea, distrakzio maniobra bat besterik etzen izan. Hor, garrantzia zuena beste gauza bat zen, baina hori gertatu zen. Hala ere hori aldatu da, eta planteamendu hori arrazoizkoagoa da, edo zen kasutan Andorrakoari buruz, bai, egia da. Hori horrela da. Andorra, Europar Batasunan sartzen baldin bada, katalana ofiziala izango da, instituzioetako hizkuntza izango da, erakundetako hizkuntza izango da. Beste tramiterik gabe, Kataluniak aspaldi eskatuta dauka katalana Europako hizkuntza hartzea, baina ez dauka inolako ondoriorik. Esan nahi dut, testuak itzultzen dira katalanera, baina ez da hizkuntza ofiziala Europako instituzioetan. Hasiera batean, bazirudien kudeak eta hizkuntza guztietara zabalduko zela, 17 komunitateetara, hizkuntza baterako egitekotan beste entzako ere egin beharko zen, eta hori da ezer ez egiteko modua, baina, esan bezala, Andorra sartuko balitz, Europar Batasunean, orduan, katalana ofiziala izango litzateke, eta hori errexagoa da Europar Konstituzioa edo Espainola aldatzea baino. Zazpiterrietan irakurraldia izango dut.